Eta hortxe duzu sailkapena, atzoko garaia Ben Gili aspaldiko urteotan itzulian izan den iesaldirik haundiena eginda harrapatu zuen Gernika Lumon helmuga Erresuma Batuan sortutako Irlandarrak eta sailkapen nagusian Almeida mailotoriarekin azken etapa egiteko Schachmann 30 segundora, Lipowitz 28ra, 59ra, Van Wilder, Eskilmose 50 segundura, Alegi Almeida lau lagun dauzka 50 segunduren barruan, eta Alex Aranburu zazpigarren postuan daukagu Euskaldunik onena, etapa garailea minutu eta 37 segundora. Arratsaldeon Jaun Andreok ongi etorri Eibarren gara, itzuliko azken etapa da jokuan da, ordu erdinguru abiatu da Untzaga enparantza honetatik, 153 kilometroko ibilbidea utxia izan iteken ibilbiderik gogorrena 3007 metroko desnibela izango duen etapa eta geratzen diren suziri guztiak sutzeko eguna. Xabier Usabiaga ongi etorri, arratsaldeon. Arratsaldeon Fermin. Eguna, itzuliko egunik handiena. Itzulian azken urteotan azken etapan aldaketak izan dira, orain urrena iaz bertan azken etapa Eskilmosek abiatu zuen horiz jantzita eta Ayusok amaitu zuen eguna hemen Untzaga plazako podiumean garaile bezala. Abantaila Almeida dauka, Xabier. Abantaila minutu erdikoa bada, ikusta gainera bera izan dela aldapagora onena, baina, esan beharko dugu, baina bada ez bada, ze Almeida berak ere egin izan ditu olako, edo izan ditu deskuidotxoak. Azkenekoa, Paris-Nizan bertan, etzen lider, baina Paris-Nizan etaparik gogorrentariko bat irabazi zuen Nori eta Jonas Vinegori gainera, baina gero beste ezaugarri batzuetan, haize babesetan atzean gelditu zen, beraz hemen garaipenak azkeneko arrastoa zapaltzen denean ospatu behar izaten dira, eta ura bitartean galtzak betelan izaten ditu beti liderrak. Seguraski berak nortasun handia dauka, segurtasuna izango du, orain arte igo den mendateri gogorrenean gizonik indartsuna dela erakutsi zuen, taldea ondo babesteko modukoa badauka, baina aurkariak ere hor daude, erasoa joko dizkiote eta historiak berriki irakusten du azken urte hauetan, 2019 geroztik, lautan azkeneko etapan lider aldaketa izan dela, eta hori ere bada ezpada, ez da gutxiesteko kontua. Eta Alex Aranburu, Xabier, zazpigarren, inoizko posturik onena du golturreko itzuli batean Alex Aranburu. Asti ikaragarri egin du Alex Aranburu. Inoiz ez bezala dabil aldapagora. Eustea delitzazteke txarra, eustea diogu, zazpigarren postu horretan amaitzea. Berak sinistu egin behar du hori alduela, eta Alex Aranburuk uste dut garaipenez garaipen gero eta konfiantza gehiago daukala eta gaur hori beharrezko izango du. Goizean esan amendi eta aldekidei Jon Izagirrek egin digu aipu hau, halako neke pixka bat somatzen duela, eta besteok zer esan dio, hau da, Alex Aranburu indartsu dabil, egia da Matxarian gora sekulako maila eman zuela, zeuk esan bezala, mendate gogor horietan inoiz eman duen mailarik handiena. Gaurko honetan horrelako mendate bat baino gehiago ditu, hori izango du zailtasun, baina alde, presiorik ez da, gorputzaldia eta duen konfiantza. Laster jo behar dugu errepidera, horreneko bi mendatea gatzen utzi dituzte, Elkorrieta eta Azurkiz zazpidenera. 20 lagun inguruko taldea da, badira horterten Euskaldunak, Jon Izagirre, Juaristi, jende ona sartu da iesaldian, baina errepidera gina aurretik, Omar Fraileren bideotxo bat erakutsi behar dizuegu, azkeneko zari baita egiten. Itzulia Santurtziarra urte asko egin ditu profesionaletan, eta gaur ditu, etxeko lasterketa nagusian azken pedalkadak Omar Frailek. 2013a zen, Caja Rural taldeko 22 urteko Omar gazte batek bere aurkezpen gutuna erakutsi zuen Eibar eta Beasain lotzen zituen etapan. Me descubrió también como ciclista ya por el 2012, creo que, no, 2013, con una fuga en Beasain ahí bajo la nieve. Ordutik Santurtzikoa beti izan da itzuliko tropelaren parte. 12 aldiz korritu du eta garaipen bat lortu zuen, 2018an. Creo que es una carrera que me ha ido regalando momentos maravillosos. En un grupo con líderes, pues la punta velocidad mía hizo que podría ganar y cumplir un sueño, porque para mí ganar Itzulia, como te digo, es realmente difícil por la exigencia que tiene la carrera. Etxeko errepideetan barrena aritzea beti da berezia. Como en casa no hay ninguna carrera. Al final te conoces cada carrera porque has estado tanto en cadetes juveniles, U23, 1000 Itzulias. Eta euskaltzaleak aldamenean izatea beti da onuragarria. Todo el mundo te conoce, todo el mundo te anima y te empuja y siempre es una semana muy especial en el año. Berarentzat ahaztezina izango den edizioa da urtengoa. La verdad que físico me va a costar un buen dolor de piernas, pero creo que lo va a compensar lo emocional que vaya a llevar. Modu batera edo bestera ziur berriz ere itzulian ikoseko dugula Omar Fraile. Es una carrera que volveré, aunque sea conduciendo un coche invitado o lo que sea, pero como ciclista va a ser la última y va a ser súper especial.
Etapa garaia itzulian Astanarekin ihesaldi batean eta ez ahaztu Italiako Giroan eta Frantziako Turrean irabazitakoa da Omar Fraile. Atzo errekiden aurrean lasterketa buruan ez, baina pelotoi buruan bai erakutsi zuen bere burua Omar Fraile. Gaurko etaparen ibilbidea erakutsi behar dizuegu, Eibarren hasietan amaituko den etapa honek, 153 kilometro ditu, 3.716 metroko desnivel metatua du, eta hortxe duzue, hemen Eibar inguruan egingo duten ohiko ibilbidea. Aurreko urteekin alderatuta, aurten gorrarik ez dago. Aurten gorraren ordez trabakua sartu dute. 7 mendate gogorra, oso etapa gogorra. Ekitaldi gogorrena, hala izaten da. Azken urteotan Eibar inguruan egiten den etapa hau dute. Igotzaileek etaparik gozoena. Etapako azken mendatea, trabakoa izango dute. Trabakoa horretik, izua. Eta ea, gaurko ibilbide honen inguruan ze hausnarketa egiten digun, Xabier Usabiagak. Nunbait ez dago daukagu prest, Xabierren hausnarketa hori, esan dizugu etapa gogorra dela, esan dizugu ihesaldi egin dela, 20 lagun inguruko talde bat egin da, hor sartu dira, Unai Iribar bera ere sartu da, bigarren euskaldunik onena da, sailkapen nagusian Ibarrakoa. Beno, Xabier Usabiagaren bideoa geroxeago erakutsiko dizuegu, orain etapa hasi aurretik jaso ditugun iritziak eskainiko dizkizuegu, eta hor, gaur ere, Alex Aramburu entzun behar dugu, sailkapen nagusiko euskaldunik onena 7. postuan daukagu, ea moldatzen den gaur, ea eusten dion postuari ezkiotarrak. Bueno, a priori no es una etapa para mí, es demasiado dura, pero bueno, día a día voy bien, a ver si hoy también tenemos esas sensaciones, ya estamos cansados, pero bueno, daremos todo y a ver si las piernas responden. Pues tener el pie en las fuertes, ya está. Y el tiempo, a ver si os acompaña, parece que va a llover. Sí, normalmente va a llover a la última hora mínimo, así que ya está, una etapa mojada, será una etapa pensada también. Egun oso gogorra izango da, uste dut hasieratik izango dugula borroka. Hankarik onenak dituenak irabaziko du itzuli hau. Itxura baten Almeida oso indartzu dago, eta orokorrean goi mailako txirrindulariak daude hemen. Horregaitik, podiunean sartzeko aukera duten hainbat gizon daude. Edozein modutan, ea hankek ondo erantzuten didaten eta horregoteko modurik daukadan. Iaz Erromandian antzeko mailako lasterketan podiumean amaitu zuen. Eta hemen dituzue irteerako irudiak, ordu bat aterdiak inguruan. Moztu dute xingola edo zinta, pelotoia bilbil eginda, jendetza. Untzaga plaza inguru honetan eta jendetza horren txalo artean abiatu da, neutralizatuta, gozo-gozo, pelotoi haundia. Gozo-gozo orain, eraso festa hasita da, eta esan dizuegu, 20 lagun inguruko taldea dugula, eta hor taldean euskaldunak aipatu dizkizuegu, Iribar, Juaristi, Jon Izagirre, Iesaldian da Kuz, eta iesaldian da, atzo, Gernika Lumoko etapa irabazi zuen Ben Gili 3. egunez jarraian. Etenaldi labur-labur bat, eta zuzenean, eskainiko dizugu, ja errepidera egingo dugu. Itzuliko azken etapa hau, esan bezala zuzenean bizitzeko. Ordu bat aterdietan abiatu den etapan, esan dizuegu, kosta eginda, talde antolatzea, aurreneko erasoa Diego Uriartek jodu, Diego Uriartek enfarmako gizonak, hain zuzen, aurreneko mendiko mailota jantzi zuen gizonak, ez du biderik egin, gerora izan diren mugimenduek, hauxe utzi dute Xabier Usabiaga eta taldean gaur ere, maila handiko jendea elkartu da. Haundiak, lehen azpimarratu duzu bat, atzo ikeragarri egin zuen Ben Gil izate baterako, gaur ere hor da iesaldian, beraz atzo esfortzu eskerga egin zuena arren gorputzari buelta eman dio, eta gaur ere taldekide bat badu iesaldi horretan, Hugh Carty. Espainiako bueltan 3. postuen sailkautako gizona, banan-banako zenbait txirrindulari badira, hor da, lehen urtean
Amorbi eta Etxanon etapa garaipena lortu zuen, Roman Greguar ere. Hor da, Daniel Felipe Martínez. Gaur bezalako egun batean, 2022 urtean, Renko Ebenepoli azken etapan lidertzak kendu eta itzuli eraman zuen txirrindularia. Hor urpotoa hartu berri duen txirrindulari hori. Red Bull Bora taldeko txirrindularia da. Bruno Armirel, egunero bezalaxe, iesaldi guztien tapaki, gaur horraurean sartuta da. Jon Izagirre, bertan da gaurko honetan ere. Ez dago bete-betean, baina atzo Pello Bilbak egin zuen moduan, iesaldian, sartu da Ormaizeiko txirrindularia. Aurreko talde horretan, bi gizon dira itzule irabazitakoak, Daniel Felipe Martínez eta Jon Izagirre. Mark Hirschi ere sartu da, Sepp Kuss ere bai, beraz, txirrindulari asko, txirrindulari onak, eta badazpada, UAE taldeak ere ez dio diferentzia ikeragarririk utzi nahi. Iesaldi horri, atzo ere ikusi zuten, atzo ez zuten kezka hundirik, salkapen nagusian kezkatzeko inor ez zegoelako, baina gaurko honetan, 3 minuturen bueltan dabilen txirrindulari bat bada, hain justu ere Jordan Jegat da, salkapenean ondoen salkeutako 12. Edo Jordan Jegat 3 minutu eta 18 segundura dago, eta atzean UAE taldeak erritmoa estutzeari ekin dio, urrunegi joan ez daitezen. Alex Aramburu 51 dosalarekin, inoiz itzulian lortu duen posturik onena lortzear da Ezkio itsasoko txirrindularia. Elgoibar zeharkatzen ari dira, eta Elgoibartik Eibarrerako bide horretan izango dute, Eibarra ailegatu bezain pronto, eskuinera hartu eta itzuliko mendaterik gogorrena. Krabelinigo beharko dute, helmugatik urrun. 100 kilometrotik gora faltako dira artean, baina kontutan hartu behar da, mendate horiek txirrendularien gorputzetan alako igadura bat ezartzen dutela, eta aurtengo honetan ere segurazki Krabelinek bere zigilua utzi nahiko du itzulian, eta zigilu hori txirrendularien zangoetan nekea izan daiteke. Pelotoi buruan UAE, pelotoi buruan normalen bezala, lideraren taldea. Pelotoi buruan, haize puska bajanda da, urtengo itzulian UAE. Berezik ibeasingo etapan, denankazora jarri zuen egunean. Naiz eta sari potoloa biharamunean izan zuen, Matxarian gora. Almeidak egin zuen erritmo aldaketarekin, Martina Xemeinen jaso zuen sari potoloa. Jo, Almeidak eta orain eutxegin behar dio. Mailota soinean duela, esan dizugu lehen ere, iaz. Hemen mailotarekin Eskilmose zen, hor da Eskilmose podiumerako hautagai sendoa da, iazko arantza ateratzeko aukera polita dauka gaur. Iazko etaparen antzeko ibilbidean, gai den. 6. lasterketa eguna da, lasterketa azkar egin dute, aurreko egun hauetan oso azkar ere bataz besteko hundian ibili dira, eta horrek derrigorrean ondorioak izango ditu. Hor ikusi dugu, Mutiloarra, Pello Olaberria, Rebuleko autoetako batean. Eta hauek ez daude, Xavier, hauek ez daude, iesaldiari denborak izentzen duzteko. Lehen 2 minutuko tarteara izan dute, baina oraintxe bertan minutu eta 28 etxi dute, eta ikusten ari gara gainera, Laengenek eta horiek gero, segurazki Krabelin pasa eta gero ezingo dute lanik egin. Laengen izugarrizko mutiltan taila da, gizon astuna, igoeretan ezin du honenekin batera ibili, baldin eta igoera bizien igotzen baldin badute, eta horregatik uste dut, txirrendulari norbegiarra orain ari dela indarrak ustutzen, pelotoi hau alduen neurrien behintzat iesaldikoen gana gerturatzeko. Bere gurpilen hor dago Igor Arrieta izan daitek Krabelinen gora erritmoa jar dezaken horietariko bat, baina uste dut, bai intentzioa berak eta diferentzia laburtzek erakusten duela, iesaldi honek oraindik ez duela pelotoiak batzuetan eman ohi duen baimenik. Elgoibar atzean utzita. Horen Eibarra bidean dira berriz ere, eta hor dago Krabelingo igoera gogorra zain. Horrekon Matxariatik igo zuten, bestez, horren Krabelindik eta gero errepide nagusitik igoko direnez izuara, dituen 3 igoerak, beste bat ere badauka, baina, bestean lasterketarik inoiz ez dute sartu oraindik, autoak eta arratetik behera bidaltzeko erabiltzen duten errepide horretan gora inoiz ez da lasterketa sartu, beste 3 bai, eta beste 3 ekitaldi berean sartu dituzte aurten.
Oso irudi esanguratsu bat ere ikusi dugu orain, begira, ikusita diferentzia laburtzen ari dela eta Kravelinen gora hor autoek eta enbarazu egin dezaketela, minututa erdiko aldea izanagatik, iesaldiaren atzetik zikoazen autoei aurrera egiteko eskatu diete epailek. Beraz hor, Kravelingo igoera horretan segurazki apartatuko dira, eta pelotoi hauengana gerturatuko denez, horrek erakusten du neurri batean, epailek ere aurre ikusi dutela segurazki, pelotoiko kide batzuek behintzat, hauengana gerturatuko direla, hemen ere talde guzti honetan, denek ez baitute maila berbera, eta batzuk atzeratu beharren izango dira. 5 kilometroko igoera gogorra, bataz beste, ia 10 penditza dauka Kravelinek. Txomin Juaristi atxalde honetan. Hemen garapen oso Eta laburrak. Gili bere aurrean. Gili. Saikapen nagusia lehiatzera etorri zela, baina saikapen nagusian jokozkanpo geratu ondoren, AC etapak ari den egiten, 3. egunez jarraian, iesaldien sartu da Gili, atzokoa gero, Markakoa. 57 kilometro bakarrik buruan eginda, ze bataz besteko jarri zuen gainera etapa amaieran, eta 3. egunez, eta hor da. Harri eta zur gelditzeko modukoa. Mati Van Der Poelek, ibilbide jakin batean, Pogačarreki edozein lekutan, Jonas Vingegaard edo Renko Evenepoelek egin izan balute, uste dut, izugarri goraipatuko genukela, eta atzo Gilik uste dut, haiek zenbait lekutan emandako erakustaldi eman zuela. Begira gaur ze garapen erabiliko dituzten, orain Quinn Simmons, Lidl Trek taldeko txirrendulariak hartu du burua, eta bere taldekide, eta lehen urtean etapa honetan, hasiera batean lider zegoen txirrendulariak, eramango duen garapena ikusi duzu hor. 36ko platera da txikia, eta atzean koroarik altuena, hortzik gehiena duena 34koa. Pedalkolpe bakoitzeko oso metro gutxi botako dute, inorke kalkulu egina izan ezkero. Egin behar da, 36 hortz horiek atzean eramaten duten pinoiarekin zatitu, eta 2,187 edo biderkatu hori baita gurpil batek giro bat egiten duenean aurreratzen duen distantzia. Hemen pelotoi orain lasaitu da, baina Kravelinen gora den esandakoa. Oso garapen ezoikoak, oso garapen arinak erabili beharko dituzte, mendatea oso da tentea eta. Horixe, profila. 3. mendate puntuagarrira bidean aurreneko koska hori elkorrite izan da. Elkorrietan, lasterketa buruan, Bruno Armirel, liderra bera, mendiko maiotarekin etapa egiten ari den frantziarra izan dugu. Urrena Azurki, eta orain Kravelin, lehen mailako mendatea. Eta Kravelingo igoera ere, urtero sartzen dute. Azken etapa honetan giroa, oraingo zain bestean, tanta batzuk izan dira, tanta batzuk ordea. Arratsaldea amaitu horretik, euri zaparratak iragarri dituzte, pena izango da, halako astea egin eta gero orain. Azken etapa honetan, gainera Xabier errepide guztian hemen gauzak aldatu egin daitezke, errepide guztian esaterako, Ales Aramburu, modatuko da ondo, jetxieretan. Hori da, eta beste batzuk beldurtu ere Eta egin beste batzuk, daitezke. Batez ere, atzera egin dezakete. zer galdu gehien duten horiek, zertxoe beldurtu egin daitezke, eta euria ere, uste dut, kontutan hartu beharreko osagarria dela. Castrillo eta Mulberger, Austriarra, Castrillo behera egin du, Poliki hasi zen, baina ia saikapen nagusian atzeratuta dugu Pablo Castrillo, 18 minutura. Bruno Armirel, mendiko liderra, atzo Sulerrek kendu zion, mailota. Aurreneko egunean gogoratu Diego Uriarte jantzi zuen, errojupeko amaituta. Eta geroztik, Armirel eta Suler ibili dira, mokoka. Mendiko mailotaren lehian. Karte polita ari da egiten, Bruno Armirel, ez dakit Inigo Lasarekin hitz egiteko moduan garen, Inigo entzuten aldi guzu? Bai, Fermin, hemen nago. Bueno, ez eguzu zerbait, eta pasiera honetan, izan den mugimenduaz, antolatu den taldeaz, sartu den jendeaz, ondoari aldira konpontzen, eta atzean zer iruditu zaizu, atzean UAE jartzen ari den erritmo horrek, zer iradokitzen du, zure iritziz? Bai, aurrean ondo ari dira mugitzen, baina esan duzuena, UAE kongi lotu nahi du iesaldia, eta erakutsi du bera dela itzuilenetako talderik onena, eta ondo lotuta edukiko du, eta nahi dutenean hautsiko dute etapa, baina aurrean hori jende ona dago, eta Bruno Armirel aipatu duzu, eta
eta aurreneko 2 mendatetan bera pasada buruan, eta honezkero 38 puntu bildu ditu mendiko sailkapenean, eta Mark Solerri dagoeneko 21 puntu ateratzen dizkio. Eta arte polita egin du Armirelek, oraindik ere mendate asko dago, Mark Soler hor dago, oraindik ez da pasaburura, Laingenekin ari da lanean, UAE, bai, baina bideratuta dauka. Armirelek mendiko sailkapena iesaldian da. Ja, hemen Kraberinen lortzen duten lasterketa buruan pasatzea Kito Laingen, kendu da, ustu da, eta lidereko gizona, eta hemen Martinez bien bitartean. Red Bulleko Daniel Felipe Martinez, Kolombiarra itzule irabaztako gizona, benado Red Bullek pieza polita duka, aurrean Xavier, oso polita ere. Mugitu egin nahi du, hor ikusten da Lipovitzekin itxaropena baduela Patxi Bilak, eta iesaldian gizon bat sartu bakarrik ez baizik, eta atzean, uste dut mugimendu honekin Red Bull Bora taldeak nahi duena dela, ea Joao Almeida azken kilometroetan bakarrantzean gelditzen den, eta bakarrik gelditzen denean, salkapen nagusian inguruan dituen txirrindulariak mugitzen hasten baldin badira, eta mugitu beharreko horietariko bat Lipovitz izango litzateke, ea modu horretan menderatzen duten Joao Almeida. Uste dut orain Daniel Felipe Martinez egiten ari den mugimenduak hori ondorio gisa topatu nahi duela. Deigarri egin zait berak aukeratu duen garapena, atzean 39 hortz dituen koro aukeratu du eta. Platera, aurrean 39koa eta atzean 39ko koroa izugarria da. Beraz, horrek esan nahi du, pedalkolpe bakoitzeko, Fermin, 2 metro eta 10 zentimetro bakarrik aurreratuko dituela. Oso pedalkada motza da hori. Zergatik, lehen esan dugu, kalkulatu behar da, aurreko plateren kopurua, edo hortzen kopurua, zati atzekoena, beraz, 39, zati 39 bakarra da, gurpilak, buelta bat emandakoan, aurreratzen duen distantzia besterik ez du aurreratuko, garapen hori jarri ezkero pedalkolpe bakoitzean. 2 metro eta 10 zentimetro. Gili gurpilean du, Kus ere bai, Decathlongoa Scottson, eta Totalgoa Jordan Llega gaztea, eta inzuzen Llega da. Hemen aurrean den talde honetan, Almeidaren gandik gertuen ageri dena, 3 minutu eta 18 dago, Jordan Llega, frantziarra. Atzeraxeago, Jon Izagirre erritmoari eutsi nahirik. Hemen erritmoarekin ez nahastea komeni da. Norbera, berea ez den erritmoan, igotzen hasi ezkero, gailurrera llegatu baino lehenago, pot egiteko arriskua handia da. Norberak hartu behar du, bere sensazioak ondo ulertu behar ditu, bere indarrak zenbat diren ezagutu, eta sufrimenduari ere neurri hartu behar zaio, hau mendate hau luzegia da, sufrimendu utxean onenekin batera igual izateko. Gauza bada minutu, 2 minutuko esfortzuan hor nonbait, baina ja dozena bat minututik gora eskatzen duten mendatetan, erritmoari neurri hartu behar zaio. Eserita igotzen duenetakoa da, Daniel Felipe Martinez. Almeida bera ere bai, gehienetan eserita ibiltzen da. Hemen lehen esan dakoa, Igor Arri eta orain, Laingen baztertu da, eta bere gurpilean, zelaian etorri den txirrindularia, Igor Arri eta atzo kolpe handia hartu zuen gizona, lanean ari da erritmoa hartzen. Eta gehien doan, eta Queen Simons, estatu batuarra, tximaluzea. Minutu terdi, lasterketa buruaren tza, lasterketa buruan genuen 20 laguneko taldea, ja sakabanatzen ari da, Kraberinen gora, etapako 3. mendate puntua garria, igoera gogorra. Eta orain Gilirekin bakarrik geratu da, Daniel Felipe Martinez, itzuli garailea. Itzuli garailea, arnasa luzeko mutila, iaz Italiako giroan 2. sailkatu zen, iaz giroa Pogačarrak irabazi zuen, gainerako guztiak itzalean utzi zituen Pogačarren garaipenak itzalean, modu harrigarrian gainera, gizon hau izan zen, Pogačarren gandik gertuen Italiako giroaren amaieran. Zure harriduraren jarraipena egingo dut Fermin, egia da, ez dela erraza izaten edozen lasterketetan, garaipena lortzen duenaren ostean, 2. eta 3. nor sailkatzen diren gogoratzea, batzuetan lehia oso estua izan baldin bada, edo zerbait deigarria gertatu baldin bada hor nonbait, baina egia da, Pogačarrek irabazten duen bakoitzean gaur egun, postu horiek itzalean ez, erabat beltzune batean bezala gelditzen dira, eta kosta egiten da gogoratzea nor izan zen halako erakustaldiaren ostean sailkautako txirrendularia. Zerbait falta izan zaio aste honetan Daniel Felipe Martinezi ezkara harritzen bestalde, eta torren lekutik etorrita, geldi egon baita, gaur 8 egin zuen, denboraldiko horreneko lasterketa maila eman zuen,
eraula bidean taldearen aurrealdean jarrita espero genuen ibili dena baino zerbait gehiago ibiliko zela, ez da ibili. Eta erlojupean ere seinale hona eman zuen. Erlojupea izan da bera Kolonbiako txapelduna behin baina, izan da erlojuaren kontrako saioan Kolonbiako txapeldun, baina hemen ziren espezialistekin eta zituen ezaugarriekin denboraldia atzeratu beharren izan da, injustuaren egupartean gaixorik ere ibili delako eta gero zer da eta favoritoen artean oso ondo ibili zen eta erlojupeko hona egin zuen. Horregatik pentsatzen genuen norberaren espezialitatea ez den esparru batean ondo ibili ezkero, berak indargune duen mendateak eta topatzen zituenean hobeto ibiliko zela, baina gorputzean sasoiari oinarri sendoa jartze espaldin bazaio, zaitasun serioak etortzen direnean gorputzak bera egiten du eta uste dut hori gertatuko zitzaiola Daniel Felipe Martinezi. Pelotoiaren erritmoa zertxo bait moteldu da eta aurrean dagoen joaren ondorioz diferentzia berriro ia 2 minututaraino igo dute, baina lasterketa oraindik ez dago salduta eta pelotoiak ikusten da ez duela utzikeriarik nahi. Lehiaketaren berri ez dugu eman, izan liteke unea proposa emateko, ia tertzera aldea gora dara esaldiak, etxei gorgarri eta atzo! Gernika Lumon ginen eta galdetu genizuen 79an anketilek itzuli irabazi zuen urtean zein euskaldun izan zuen aldamenean, patxigabika izan zen itzuli hartan anketilen aldamenean. Ander Jauregi Tolosarrak jasoko du etxe ondoren jantzimentua eta segidan gaurko galdera ingo dugu. Zein da ekitaldi berean azken etapa eta itzulia garaipenarekin kateatu zuen azken ziklista. Alegia azken etapa irabazi eta gero podiumean maillot horiarekin izan zen ziklista, zein da hemen itzulian. Jon Izagirre, Primoz Roglic eta Jonas Vingegaard. Itzizun erantzunak, ohiko lekuetan, Instagrameko kontuan, EITB.eus atarian. Hortxe, galdera. Hiru hobetako batek hori egin zuen. Azken etapa irabazi eta maillot horiarekin amaitu itzulia. Zeinek jakin nahi dugu. Krabelinen gora bien bitartean lasterketa. Opelen atzealdean eta aurrealdean irudiak ikustea oso nabarmena da zein den aldea. Aurrean hor gainera une batez Maxim Van Gils eta Quinn Simons berriketa txikian elkarri irripar eginez ikusi ditugu eta atzean ez dago berriketarik. Atzean sufrimentua dago, oker egin da, garapenik arinenare ia giratu ezin da eta elkarren artean zuloak eragiten atzean gelditzen ari diren txirrendulariak. Aurrean pelotoia nahikoa bilduta, ez da erritmo oso behartua, diferentzia gora egiten ikustea da horren lekuko eta froga garbia. Pelotoia ez da ia bat ere hautsi, erditik aurrera behintzat, eta erditik atzera ari gara ikusten errenantzean dabiltzan txirrendulari batzuen atzerapen. Bai, pelotoiak erritmo bat jarri du eta hor txireungo du pelotoiak. Izan ere, oraindik lana dago, eta talde indartsuei eurei ere etzaile komeni liderra lagun pare batekin bakarrik geratzea, hainbeste kilometro falta direla. Uste dut hori dela UAEk hartu duen erabakia. Nahiago dutela orain diferentzia hunditzen utzi, baina Joao Almeidak izan ditzala azken kilometrotara ailegatutakoan alik eta taldekide gehien. Izan ere, Joao Almeida Fermin askotan ikusten dugu itzulietan, astebeteko itzulietan, baita lehendabiziko postuetan ere, esate baterako bere palmaresean Poloniako eta Luxemburgoko lasterketak ageri dira. Beste askotan, aurten Valentzian, Algarben, lehen urtean Suitzan, Tirrenon, Katalunian ere Birritan, Italiako Giroan 3. Bigarren eta 3. postutan sailkautakoa da. Lidertza eraman eta lidertza galtzea ere egokitu izan zaio. Kataluniako bolta batean, hain justu ere, orain dela 3 urte, lidertzen, 5. etapan eta Biharamonean Cambrilsen, lidertza galdu egin zuen Joao Almeida. Beraz horregatik uste dut, berak ere bere larruan frogatu duela lider izan, eta itzuli amaitu aurretik ere zer den lidertza galtzea, eta horregatik uste dut gaur, berak zur jokatu, eta horregatik hartu dutela Krabelinen gora erritmo lasai xamarrean ibiltzea, ahal izan ezkero, azken kilometroetan, taldekide kopuru oparoa izan dezan. Hemen Arraten, orentxe lasterketa burua. Magina bat eta pamaiera izan dira. Arraten. Ez, hauek igoera lasa egitea erabaki dute.
Krabelinen, iaz Sepkus izan zen lasterketa buruan. Orain egiten ari diren igoera honetan, hain zuzen. Sepkus. Gero bigarren igoera izuatik egin, Ibartik arratera bidean izuara egintzen duten igoera hartan, Oskar Onli izan zen lasterketa buruan. Ia sailkapen nagusikoen lehia izan zen bigarren igoeran. Gaur ere gauza bera egin behar dute. Orain Krabelindik ari dira igotzen, Trabako eta Karabieta izango dituzte aurrengo mendateak eta handik hurrengoa. Aipatu dugun ohiko ibilbidean egingo dute Izuako igoera. Mugimendurik serioenak segurazki Izuan gora izan daitezke. Izuatik helmugara jain beste kilometrore ez da geldituko, 28 kilometro eskaz geldituko dira. Handik helmugara bitartean gero koskak ere badaude. Pelotoia ordurako uste dut kopuruz eskastu egongo dela, indarrak ere ez dira hain oparo izango, eta hor talderen batek aukerarik ikusiko balu, inguruan duen beste txirrindulariren bat menderatzeko, uste dut ahaleginak segurazki hortik aurrera hasi daitezkela. Izua izan daiteke gaur, mendatei dagokienez lekurik aproposena proposamenen bat abian jartzeko. Zatia egintzuten, Markina Semengo etapan. Azken zatian, zati gogorrari dagokionean, gero Izuako zatia geratzen zaie. Eta Igor Arrieta eta Quinn Simons buruan. Igor Arrieta, Fermin, kolpea kolpe, uste dut itzuli honetan, atzo eta gaur adina ez dugula ikusi. Uste dut gaur bere maila ematen ari da, behiramen norretorri den lasterketa burura. Bruno Armirel eta puntua hartzeko nahiko izan du gainera mugimendu hori. Jon Izagirre ere hor da, Jegat ere bai, Gregoire sartu da, Sepkus ere bai. Paristi ere bai, pasada. Unai Iribarre hori izango zen. Unai Iribarre, Larri Xamaratzo iribitu zitzaidan. Etapa maierarako bai honenak eman da zela atzo Gernika Lumon. Ja, bezperan aurreneko 20 bueltan ibili zen atzoia 40 izan zituen eta azkeneko aldapatxoan gelditu zen gainera. Bere izan zen gelditzen bakanetako bat eta gero ezin izan zuen aurrekoekin bat egin eta helmugan ere helmugaratzen ikusi genuen eta sufrimentu batean alik eta atzerapenik txikiena pilatu nahi izan zuen, baina jota ailegatu zela iruditu zitzaidan eta behin batek erreserbak hainbeste gastatzen dituenean, gero errekuperazioa ere normalean behintzat zailagoa izaten da. Hemen Unai ez da geria, irudi honetan ez dago Unai. Jon Izagirre hor da, bere aurrean Txomin Juaristi, Jordan Llega, esan dizugu, sailkapen nagusian 3 minutu eta 18 segundora dago, beste Axel Oranz da, Ineoskoa, 3 minutu eta 50 segundora dagoena, Unai Iribar falta da bai. Krabelin menderatu dute, Markinara jetxiko dira, Etxebarriara. Etxiera ezagutzen dute. Badakite ze ezaugarri dituen. Eta gero berriz ere egin behar dute tarte hau. Berriz ere Markinara, Etxebarriara jetxi behar dute. Hemen Krabelinek galbaia pasadu eta hor esan daiteke gizonik indartsuenak gelditu direla buruan. Atzo etapan bigarren izan zen Axel Oranz, frantziarra. Itzuli honetan uste dut Fermin taldei dagokienez, orain hor pelotoi buruan ikusi ditugun 3 talde horiek nabarmendu direla gehien bat. UAE, Red Bull Bora eta Lidl Trek. Horien eta besten artean uste dut lan egiteko garaian eta proposamenak egiteko garaian alde handi egon dela. Eta bestea ikusi ez dudana Castrillo. Aurren ibili da, baina Movistarreko bakarra doa eta Australiarra egin dut. Mulberger, Castrillo poliki hasi zen, baina ustu egin da Castrillo. Eta Castrillo denboraldi hasiera norako izan duen kontuan izan da, ez da harritzeko. Behar bada denboraren joanarekin bere sasoia ere ahuldu eginda eta hori izan daiteke bere egiteren arrazoia. Movistar taldean Enric Masekin itxaropena du bere zuzendariak, Txente Garziak. Goizean hemen irteran berarekin hitz egin dugu eta berak aipatu dugu Enric Masek sinisteko balu. Berak zer alduen gehiago
ekingo lukeela. Nonbait, konfiantzaz justu xamar dabil. Nonbait, ez da errekuperatu erlojupeko saio kaskarra egitearen kolpeaz. Izua gainean, ieslariak hauei aurre hartuta, gogoratu Daniel Felipe Martínez, Ben Gili, Jordan Llega, Sepkus eta Kalun Eskozon. Eta ja iesalditik kanpora, Castrillo bai, eta unai Iribar ez dakigu, non izango den. Agian, taldetxoa taldea harrapatu dure ez du ikusi. Bi minutu inguruko atzerapenarekin, multzo nagusia eta horiarekin gogoratu Almeida, hemen doa liderra, mendiko liderra, puntutxo batzu gehiago arramazkatu ditu Krabelinen. Berakoan ies egin nahi du gainera. Behin honek Krabelingo igoera aurrean egin duten Daniel Felipe Martínez eta Ben Gili harrapatu dituenean eta beste txirrendulariak ere elkartu direnean beherakoan gehiago arriskatu eta Bruno Armirelek iesean jarraitu nahi du. Unai Iribar, bigarren multzoan ari dira ematen, une honetan. Eta hor da pelotoia, izua gainean pelotoia ere. Aurten Golturrean astebeteko probetan azken egunean izandako aldaketak, Rengoz, Kataluniako boltako daukago, Ayuso lidertzela, Roglicek menderatu zuen Montjuikeko zirkuitoan. Gainerakoetan ez aldaketarik izan. Golturrean astebeteko proba hauetan, Azken etapa lider bezala abiatu dutenek, maiotoriarekin amaitu dute, boltakoa izan ezik. Hor esan daiteke, Fermin, bai Ayusok eta bai Roglicek aurkia eta infrentzua sufritu dute lauren kirol bizitzan. Zeren Roglicek aurten Ayusori azken etapan lidertzak endu zion Kataluniako boltan, Ayusok lehen urtean hori bera egin zion beste txirrendulari bati. Eskilmoseri eta Roglicek gertatu izan zaio Paris-Nizan esate baterako, itzuli honetan lider izan den Schachmannek ere azken etapan lidertzak kendu izana. Ez ezinagatik, baizik eta behin birritan erori, hankaz gora joan, min hartu eta eskuan zeukan garaipena utzi beharren izan zen. Primoz Roglic Paris-Nizan. Hemen denetarik gerta dakieke denei gainera eta horregatik kezka txikiren bat izango du belarri atzean Jo Almeidak, naiz eta atzo Inigo Lasaren mikrofonoan aratz eta garbi esan zuen beldurrik ez diola inori. Bi minututik gorako alderik ez du nahi. Hortik gorako alderik ez du nahi UAE taldeak oraingoz behintzat. Hor itxi du aldea, Izarrapa hor jarri du. Langa hor bota du UAE taldeak. Gizona buruan, Bruno Armirel bere buruarekin oso zen asarre erlojupeko kaskarra eginda. Etzela hortara etorri, esan zuen berak, bere burua jipoituz gerozik, protagonista izan da, iesaldiak harrapatu ditu, besteak beste behasainen, gaur ere begira nolako ahalegin egiten ari den, eta sailkapen nagusian puntua lapurtzen ari da mendiko sarirako. Aurrera, Inigo. Oraintxe Biurgune hartu eta oraintxe Pablo Urtasunekin hitz egingo dugu. Orain. Pablo, Txomin iesaldian sartu da, gaur garrantzitsua izango horrelako etapa batean aurrean egotea. Bai, garrantzitsua beti aurretik joatea ez, gainera gero euria emanda dago, eta aurretik joatea beti abantaia ematen dizu ez. Gainera, taldea sakabanatu da eta aurreko taldean jarraitzen du, beraz momentu zena ondo. Eta zeitxura hartzen diozu iesaldi honi, UAE atzean tropelean ematen du, oraingoz lasai xamar. Bai, nik uste dut 2 minutu terdi inguruan eraman gautela. Guretzat abantai hori garrantzitsua izan daiteke portuak pasatzen joateko. Eta azkeneko momentuan aurrean egon gaitezken. Isua izango da, aurra hasiko da festa? Bai, isuan hasiko da festa eta gero, ja gelitu gabe, ea egoeraldiak nola eusten dion eta
eta horri begira karrera pixkat aldatu daiteke. Eskerrik asko. Zuei. Horrengo zateri. 2 minutuko atzerapenarekin pelotoia, aurrean elkartu egin dira. Urrengo aldapa trabakua. Errepide zabala eta gozoa izango dute. Urrengo mendatean. Ara? Era, gurpilak. Gurpila, bai. Inor baino ez azkarrago doalako baizik eta horra katxen bat egin du, eta gurpila gehiegi, seguraski galgari sakatu diolako, olako irris txiki bat egin dio. Beraz, arriskuak bete ez dira abiadurarekin lotuta egoten, baizik eta norberak duen teknikarekin. Movistarreko gizon honek metrotxo batzuk hartu ditu. Movistarrek esan bezala, iesaldian bi hartu ditu, Castrillo eta Mulberger. Gero hor ikusi dugu, pelotuaren atzealdean eta gero ikusten badugu, aipatu behar dugu. Michel Hesman, lehiatzen hasi berria baita. Hau Fismaren aztegian ibili zen, honek positibo batekin denbora luzez lehiatu gabe egon behar izan du eta orain dela gutxi hasi da. Lehiatzen eta Movistarrekin, Alemaniarra da, etorkizuneko enturrean 3. egina. Arnasa luzeko mutila. Eta itzuliari da egiten. Lehen tartetxo batean azaldu zaigu, pelotuaren atzealdean, pelotuitik geratzen ari zen eta eusteko aleginan ikusten zen. Alemaniar gaztea. 24 urteko Michel Hesman. Brino Armirel, Sulerrek baino 23 puntu gehiago dauzka. Eta pasi denez geroztik. Suler zuen gainean, mendiko sailkapenean, tarte handia egin du Sulerrekiko gizon honek. Zazpi gehiago zituen, zazpi gehi... 27 gehiago ditu. Hori aurrekoa da. Sulerrek 21 eta Bruno Armirelek 48 orain. Seguro xamar, izango da Armirelen mendiko mailota. Armirele gazte polita egin du hemen, itzulian, protagonista izan da. Iesaldietan bere buruaren berri eman du, iaz. Suitzan izango zen, Suitza edo Erromandia. Erromandia izango zen, Xavier. Iesaldian etapa irabazte hartzela. Ia, elmuga bertan zuela, guzkaino ikusi, behelaino itxitxia zelako, eta azkeneko unean azaldu zen Kurnielsen. Gizona aurreratuz. Bruno Armirel eman entzuen ia egina zuela, bere izango zuela etapa, eta zer da, eta irudiri gabe geratu ginen, behelaino itxia zelako, alako batean, lainopetikan azaldu zen Kurnielsen, Armireli aurre hartuta. Dauphiné. Dauphiné. Zuzenean eman genuen lasterketa. Eta hemen itzulian azken etapa maiotoriarekin nagusitasun zapaltzailea erakutsi Binegok egin zuen. 2023ko itzulian lidertzela, Jonas Binego, azken etapan nahieran ibilizen, nahieran hankapean. Erakustaldi eman da, bakar hartu bakarrik. zituen denak, eta bakar bakarrik egin zuen etapa amaiera Jonas Binegok. Hore da, azkena hemen maiotoriarekin itzuliko azken saikapenean lider bezala etapa irabazi eta maiotoriarekin amaitu zuena. 3 etapa irabazi zituen urte hartan. Lehendabizikoa Masa Bilabonan, eta gero jarraian urrengo gunean Santurtzin ere bai. Baina ia salbuespena dela esan behar dugu, lehen aipatu dugu, 2019 geroztik azken etapa zinez erabakigarria izan da itzuliko azken salgapenean. 2019an Jon Izagirrek Buchmann menderatu zuen, lehen urtean Ayusok Eskilmose, 2022an Daniel Felipe Martinezek Ebenepoelik enduzion lidertza azken egunean, eta urtebete lehenago, 2021an
Roglicek irabazitako saio hartan, Brandon McNulty UAE taldeko gizonari kendu zion. Beraz, UAEk bere larruan ere bizi izan du, gaur beste batzuk Jo Almeidari egin nahiko diotena. UAEk iaz ateratzen arantza, McNultyren arantza Ayusorekin, Eskimoseri mailota kenduta. Etapa zoragarri izan zen azkenekoa. 127 kilometro baino ez zituen izan. Carlos Rodríguez eta Juan Ayuso helmugaratu ziren ihes eginda. Gero 51 segunduko zuloa atera zieten urrengo lau txirrendulariei, Marc Soler. Eskilmos helmugaratu zen laugarren postuan, baina ordurako lidertza galdu zuen. Lidl Trek taldeko gizona. Hemen, Unai. Pelotoia garrapatuta. Uste dut atzoko esfortzuak eta segurazki ez dituela berreskuratu. Aurreko egunetan eman duen maila eman izan balu, orain segurazki Jon Izagirre, Txomin Juaristi eta lasterketa buruan diren gizon horiekin izango zen Unai Iribar. Ez da harritzekoa, inoiz eman duen mailarik onenean dabil, baina egunen poderioz errekuperazioa zertxo bait ahultzea ez da harritzekoa. Beno, Markina Semeinen lasterketa burua, Brina Armirel, Bañeres de Bigorreko mutila, Pirinioetako alegia. Honi ere, etzaio goroldio askorik itxasten Fermin. Hau ere, ondo gizon saiatua da. Ez da lider handia izango, baina gizon saiatua eta ibilbide nekezetan, hogeikarrietan, nabarmentzen den horietarikoa da. Ibileraz baldatxa, baina pedal kolpe eraginkorra duen gizona da, eta naiz eta aerodinamikoki bikaina izanez, Frantziako erlojupeko txapeldun ere bada Bruno Armirel. Markina Semein. Almeida izan zen Markina Semeingo helmugan, garaile, geroztik maillot horiarekin ari da, itzuli egiten Portugaldarra. Eta Portugaldarra garaipen politak ditu, Portugaldarrak palmares txukuna dauka, arnasa luzeko mutila da, itzule hondietan giroan podiuma zapatutako, Frantziako turrean podiumetik gertuen bera izan zen, laugarren postuan geratu zen, tur guztia Pogatxarren aldamenean eginda. Baina hau izango du, garaipenik handiena, Ulturreko itzulia, Jo Almeidak, pauzka itzuli txikiak, Jo Almeidak, maila honetakorik ez ordea, postuak asko ditu Almeidak. Astebeteko itzulietan, aurten bertan, Paris izan, 6. izan da. Ulturretik kanpora bestalde, Algarben eta Valentzian podiumean 2. Iaz, Suitzan 2. Suitzare Euskal Herriko itzulianen mailako lasterketa da. Orain 2 urte Polonian 2. Polonia Ulturrekoa da, baina esango genuke Ulturreko astebeteko 6 lasterketa hundioien ondoan estrelageri Poloniakoa. Kataluniako boltan orain 2 urte 3. izan zen. Tirreno Adriatikoan 2. izan zen, orain 2 urte, Jo Almeida. Ez postua baduzka. Garepenik ez dauka, maila honetako... Bai, Fermin, beste protagonista badaukat. Aurrera, Ñigo. Bingen Fernandez, Arratsaldeon. Eibarko etapan Jon Izagirre horren ikustea beti seinale ona da? Bai, seinale ona da, beti aurren gauzen dien beti seinale ona da, eta gaur, motibo eta hortin gara, eta ondo itxeko goguegaz bat betikulez ez, eta hor dako orain sartu nahi Jon hemen, ikusiko dugu atxetik ze pasaten dan, momentuz ondo due. Jonen sentsazioak zer moduzkoa dira, zerbait esan aldizu Krabel Inigotakoan, zer nolako gorputzaldia du? Ez, badakigu induraineko kolpe hartun da gero, ez dela betiko Jon, ondo dau, eta gero ikusiko dugu. Sartu da Benjili atxoko moduen badagoen, bera da izango da indartzuena, baina, egingo dugu gure lasterketa. Gaur esaten duten moduen da, simplea, baina ez erreza. Eta Alexek gaur erronka zaila du 7. postu horri eusteko? Ikusi dugu ondo dagoena, indartzu dago, eta ikusiko dugu ia zelan egiten duen, baina, hankak izango dira gaur. Eta hemen dagoeneko Markinan tanta batzuk erori dira, zuiri zer esaten dizu hirugarpenak?
Bueno, txarra emonda dau. Momentuz, nik ikusten ditut, lainoak purtsu eta altutxu hau. Momentuz eutxe egingo dau, ia holan badauen, danen segurtasunarako hobeto izango da, lehor badauen. Eala den, eskerrik asko bingen. Bale, eso agur. Euri arriskua hemen ateri dago, Ibarko helmuga honetan, horrengo zateri. Tartetxo batean, tantare mate doeste izan da, baina ateri. Armirel aurrean, ari da pelotoia hor, iesagetik atzera geratu direnak biltzen. Eta Armirel atzetik 12 lagun, erreleboka ondo, Armirel autoarekin zizketan ere ikusi dugu, seguraski hor eztabaidatzen ariko dira, alegin horretan jarraitzea merezi duen, edo atzekoekiko tartea 30 segundu inguruko da, 35, azkeneko referentziak erakutsi duenez, berbada taldera bildu eta haiekin batera, oraindik 80 kilometro falta direla kontutan hartuta, behar bada hori ere aztertzen ari dira. Pelino Armirel, Gili bezalaxe, atzo ere lasterketa buruan zen, atzo Gernika Lumoko iesaldian zen. Aurrean etapa bakarrik egiten ari dena, Armirel, atzo aurrean, eta aurrean baita, behasengo etapan, Santagedan bere izan zen lasterketa buruan, eta gero jarraitu egin zuen, Mandubin. Hor 13kotea, Armirel atzetik doan 13kotea. Hirsi azaldu da, Xavier. Bai. Hirsirekin gehiago espero genuen. Nik behintzat gehiago espero nuen. Atzora ezpimarratu genuen, atzerretik etortzen diren txirrendulari hauekin ez dakizu inoiz ze asmotan izaten diren, sasoiz ondo dagoela badakigu, bere helburu nagusietako bat ardenak direla ere bai, baina gaur arte ez du gorputzik probatu nahi izan. Hori da nire erreserba. Hemen Joao Almeida. 14 aldiz izan da, astebete edo itzuli handietan, 14 aldiz podiunean. 2, lehen Ferminek esan betzela irabazi egin ditu, beste 12tan, 2. edo 3. postuan sailkatu da. Eta Kataluniako boltan, lider zelarik, egun batean, Cambrilesen amaitutako etapan, Carapaz eta Higita ies eginda ailegatu eta liderza galdu egin zuen. Ura segurazki ez du ahaztuta izango. Ben Schachmann elastiko berdearekin. Honi ere antzeko zerbait gertatu zitzaion itzulien 2019an. 3 etapa garaipen lortu zituen, baina gero amore eman behar izan zuten azken etapan Jon Izagirrek estrategikoki eta arlo fisikoan emandako erakustaldiaren azpian. 31 urteko Alemaniarra, Schachmann. Almeida bestalde, itzuli handietan, esan dugu giroan podiumean izana dela, italeko giroan maila rosarekin egunak egin zituen. Oso bat egun egin zituen. Jose Luis Arrieta, Fermin, aginduak ematen. Jose Luis Arrieta. Igor Arrietaren aita, Bruno Armirelen zuzendari, aginduak ematen. Bai, ez hasitzen, Dekatronikin lania, Jose Luis Arrieta. Aurrez Movistarren ibilitzen. Armiren atzetik doan taldetxoa, Bauke Molema, Lidl Trekekoa. Almeida esatera nintzen, Italiako giroan liderzan izan zela 2008an. Gaiganek irabazteko giro hartan. Etapa batean 3. okerez bainiz jantzizuen maila rosa. Eta 18. kendu zioten. Lagi kankanon, hain zuzen. Ia Dolomitetako etapa hundi batean. Han ibili ziren, Gaigan, Kinli, Kelderman. Beraz gizon hau uste dut, oraindik gazte izanatik Fermin ondo zailduta dagoela. Bere larruan bizi izan ditu, lidertzaren erantzukizuna zeintzu diren, gorputzak presioarekin eta izaten dituen goraberak, eta bere larruan ez ezik taldean itzuli dagokienez eta itzuli eta egun bateko probai dagokienez munduko eta behar bada historiako txirrendularik handien aldamenean duelarik, txirrendularitzak ez du sekreturik ja gizon horientzat. Denetarik probatu dute, zailtasunak, oparotasunak, garaipenak, porrotak, beraz uste dut berezko nortasun handi ere badu, halako patxada batekin ekin diola esango nuke, gaur goizean
egindako elkarrizketetan aparteko urduritasunik eta hotxean ere tartaritzorik ez zitzaion somatzen Joao Almeidari, taldea inguruan lanean oso txukun ari dela eta indarrezero oparo duela ikusita, ez zait iruditzen orentxe bertan, Iesaldiak 2 minutu erdiko aldea eraman arren, inolako urduritasunik izango duenek txirrendulari Portugaldarrak. Marrali hemen autoren zen geratu da. Lipovic ere aurreratzen. Lasai da orain pelotoia. Berroita bost, segundoko atzerapena darama 13 lagunez osatutako taldetxoak. Arbideren atzetidoan multzo horrek. Cristian Ez, Ineosko zuzendari, Xahman Lasai. Honek ere apustu dauka, honek ere salkapen nagusian, hortxe lehen da biziko postuetan, ibili nahi du. Oraingoz bigarren dago, Joao Almeidaren atzean, 30 segundura. Eta bere erkide bat, Lipovic hirugarren, Ilan Van Bilderror, bikain dabilena, Nox zen hori, eta Joao Almeida liderra hemen. Eta Xahmanet taldekide dauka, Van Bilder, ondo kokatuta. Garaipenaren lehia horretan bizirik Eskilmoseren aurretik dago, segundo baten tartea dago, Van Bilderren eta Eskilmoseren artean, 4. eta 5. postuetan dira, bata zein bestea. Armirelek balentri egin nahi du, Fermin. Jon Izagirre, Txomin Juaristi eta Jirtxi eta atzetik den taldearekiko, 56 segundura gizendu du aldea. Beraz, hor hankaltxatzeko inolako asmorik ez dago, Josuli Sarrietak orain aurretik izango duen ibilbideren olakoa azaldu dio, eta Armiralek ahalegin betean jarraitu nahi du, atzo Ben Hilik egin zuena imitatu nahirik. Brandon McNulty ari da horrein lanean. Gorantza, errepidea, ia trabako igotzen astear dira. Ez da seinale osona Brandon McNulty. Ez, gara honetan hainbeste taldekide eta McNulty aurrera pasata lanean ari denerako estatu batuarra ez dago puntuan. Esan gure da hori. Lan egiteko mailakatzea beti aulenetik indartsuenera izaten da. Eta lehen Laengenek egin du, Laengen ez ahul zegoelako seguraski, Laengen mutiltan eta izugarria delako, eta Krabelin pasatzea berarentzat gehiegizko izango zelako jarri dute lehen da biziko kilometrotan lanean, baina Brandon McNulty hemen denera ipatu dugu, eta Roglicek azken egunera bitartean Roglicek enduzion, gizon honek liderza. Eta gizon honek egun hartan aldamenean, morroi lanean, Pogačar izan zuen. Bai. Eta Brandon McNulty dagoeneko lanean aritzea esanguretsua da. Bere bertuten erakusgarri baino gehiago, oraintxe bertan duen gabeziaren adierazle izango litzateke. Schachman ere taldekidez inguratuta, Lipovic ere bai. Eta Haiter, hor, Britania hondiko txapelduna. Van Bilder, Jane Knox aurrean, Marc Suller, gero Grosjarner, Igor Arrieta. Eta estatu batu gara, Brandon McNulty. Eta aldea gora ari da egiten. Egiten ari dena, gora ari da egiten, iesaldia. 2 minutu eta 40. Trabako ari dira igotzen. Trabakoa, mendateko gaikarria. Errepide ona, zabala, mendate ikusi egiten da, baina tentea. Protagonista badaukat. Aurrera inigo. Jose Luis Arrieta, Arratsaldeon. Bueno, Bruno Armirelek behintzat seguru du mendiko maiota. Bueno, parece que sí, ¿no? Ya que no hay ya tantos puntos y de los que le podían quitar es gente que está detrás. Pero intención de parar no tenéis. No, la verdad es que, bueno, así nos permite ir con el corredor que tenemos atrás también, pues trabajando menos y bueno, es lo que es como ha surgido así. Por atrás, el hijo y su equipo parece que hasta Isu Asio no tendrán reparo en dejar a la escapada. No, parece que a ellos les va bien, tampoco hay gente que está tan cerca, entonces yo creo que hoy podemos a ver si podemos llegar. Osondo, eskerrik asko. Vale. Jose Sarrieta, eta hementxe, Armirel. Eta minutu eta 5 segundora 13 lagunez osatu den multzo hori. Eta hor Jose Sarrieta, Kalun Eskorson darama. Saikapen nagusian goratu Jordan Llega. Total Energiko frantziarra da. 3 minutu eta 18 segundora saikapen nagusian aurreratuena.
Iago horrena menderatzen ari da, Bruno Armirel. Eta gaur ere meritu handiko mugimendua eskaini du frantziarrak. Eta hau sartz jokatzen, Fermin. Eta hau txalogarria dela esan dut. Bigarren egunez jarraian, atzo gintzun etaparen ondoren, gaur berriz ere, eta dena mendiko mailotari eusteagatik. Eta bulertzekoa da, bera lehen da biziko egunean bere buruarekin oso haserre egotea. Geroztik erakutsi baitu sasoiz ondo dagoela. Pedal kolpe indartxoa dauka, gorputzaldi ona dauka. Eta berak esango zuen, ondo prestauta etorri naiz, motibauta nago, eta erlojuaren kontrako saian 16 kilometroko lansaio oso ona egin dezaket. Ez zuen ona egin, eta horregatik haserre zegoen, eta aitzaki ibili beharrean bere adierazpenetan bere burua oso gogor jipoitu zuen. Gero uste dut, arantza ateratzen ari dela, eta azkenik batedaki gaur zer erdi etxiko duen, baina gutxienez mendiko sari eskuratzen baldin badu, hasieran izan zuen Gasteizko haserre hura, Eibarren usatuko. Un aviso a todo el convoy, vehículos y ciclistas por la derecha en fila de A1, a todo el convoy, vehículos, ciclistas, motos, todos por la derecha. Va a adelantar una ambulancia en urgencia a la carrera por el lado izquierdo. Por favor, avisen a sus ciclistas todos por la derecha. Y todos los vehículos, por favor, por la derecha, fila de A1, va a adelantar una ambulancia por la izquierda. Bueno, larrialdia lekurik aproxenan egokitu da, errepide zabala, denentza lekua dago errepide horretan, eskubira egiteko eskatu diete, ambulantziak ezkarretik aurrera egin dezan. Armirel bakarrik, Armirel tarte politarekin, jazarpenean duen 12-13 laguneko multzorri minutua sartu dio, Armirel esan dugu, itzulian gaur 3. ageri zaigu eguneko iesaldian, itzuliaren aurretik Kataluniako bolta eginda da, 2 egunetan ibili da Kataluniako boltan eguneko iesaldian Bruno Armirel, eta aurrez Paris-Niza, eta nere iesaldi bat harrapatu zuen, 3 itzulitan beraz, bai Paris-Nizan, gero Kataluniako boltan, eta orain Euskal Herriko itzulian, iesaldietan ari da etapa bat lortzeko ahaleginean. Aldapa bera. Honek historia polita izan zuen 2008an Fermin UAEko turra lehiatzen ari zirenean, orduan COVID garai bete-betea zen, eta UAEko talde eta txirrendulari asko isolatuta egon ziren, hau izan zen haietako bat, eta erietxeak etxera bidaiatu arazi zion, baina hoteletik pasarekin gabe, zuzenean soinean zuenarekin bidali zuten, eta baldintza haietan bakarrik utzi zioten hegazkina hartzen. Ez zioten utzi, ez hotelera joan, eta han zituen tresneriak eta maleta behar bezala egin, eta etxera zen baizik, eta soinean zuenarekin bueltatu behar izan zuen Bruno Armirelek UAEko turretik etxera 2008an. Frances Deie taldean ibili zen, itesko intzituen, Frances Deierekin. Egun Decathlon Ageriarre taldearekin da. Eta erlojupekoetan maila ematen du, eta iesaldietan ere bai. Txirrendularitzaren langile prezietuetako bada. Godik zuen oso gustoko aldamenean. Serio, Jo Almeida. Konzentratuta, ze burutazio izango ote ditu. Bueno, oraingoz. Egoera kontrolpean dauka. Dena kontrolpean duela pentsatzen izango da. Ez du ematen burutazio txarrik izango duenek, eta txarrak baldin baditu ere, lehen esan dugu, baduela nahiko esperimentu. Ez da nola nahi urduritzen den horietakoa. Honek patxadaz jokatzen du. Mugimenduak eta honek badaki, utzi eta gero. Buruari buelta pare bat eman, eta une aukeratzen, eta aurrera egiten. Erantzun gizunik ez duenean ere horrelaxo jokatzen du. Diesel xamarra da igueretan. Eta askotan ematen du, ja jokozkanpo ere geldituta izango dela, oso atzean ere
ikusi izan dugu, behin baino gehiagoetan, eta gero pixkanaka bere buruari buelta ematen dio, hartzen du bere erritmoa, eta erritmo hori oso bizia izaten da, eta aurkariek menderatzeko moduko ere bai. Askotan jokatzen du modu horretan, mendate luze zein laburretan, eta horregatik esan daiteke, ataka estu xamarrean, bere burua ikusten duenean ere, badakiela nola kudeatu egoera bakoitza. Gaina dira, pelotoikoak ere ze planta daukan, Igor Arrietak. Hau gain behera, orain Mailabiara, Mailabia horren Areitio, Ermua, berriz ere Gipuzkoan sartuko dira, eta Ibarren, Erget alderako bide hartuko dute, alegia, Karabieta igo behar dute, guk iragarkitara egin behar dugu orain, iragarkitara bidean, eguneko galdera aipatuko dugu, zein da ekitaldi berean, azken etapa eta itzulia karaipenarekin kateatu zuen azken ziklista, hor dituz aukerak, Jon Izagirre, Primoz Roglic eta Jonas Binego, tenaldi labur bat iragarkintzat, eta laster gara azken etaparekin. Coche. Ia 3 minutura eramandu aldea. Armirelek tartean 12 lagun. Eta hemen pelotoia. Eta pelotoia laster aldapatxo izango du. Mailabira bidean. Mingarria. Tentea. Laborra baina tentea eta zu esan duzuna mingarria. Armirelen ibilera ikusi besterik ez dago horko kohortasuna antzemateko. Aurreko urte batzuetan ere pelotoiak hori zeharkatu izan duenean, eta gizon indartsuek buruan zirularik, Roglic zaterako, begira kateari, begira ze pinoitan daraman, ez da gehit altuenean daraman, baina oso goian, eta pedalkolpe bakoitzeko ikusten da gainera oso metro gutxi egiten duela aurrera, abiadura moterean doala. Jetxiera baten ostean, horrelako aldapatxo labur tente antzeko egotzen denean, gorputza lehertu egiten da. Oso sensazio txarrak eragiten ditu. Gorputza puztuta bezala, elefante hankak eragiten ditu. Horrelako koska batek. Bian orain. Brino Armirel. Lehen zenbait bitxikeria ipatu dituzu honen inguruan, Xavier. Pandemia garaian zentzituen gora berak. Aurrez, hau Armeeterrekin pasatzen, Armeeter. Militarrekin, soldaduzka egiten duten gazteekin antolatako
taldea da, Armedeter, 2014an sinatu zen honek, eta Parisa joan zen, ala esan zuen, Parisa inoiz joan gabezela, eta trenean eta abioian inoiz ibili gabea. Zituen traste guztiak hartu eta Parisa joan zen, Armedeterrekin sinatu eta gero. Armedeter, garai batean, beste izen batzuen taldea zen, Batallon de Jonville, eta Batallon de Jonvilleen, baina nolabait egitura berberean, militarren egitura hartan, ibili ziren beste Logan Jalaber eta Richard Bigankere. Eta iparraldean jokatzen den Lesor Basque denboraldi hasierako lasterketetan, han izaten zen urtea joan eta urtea etorri, garai batean Batallon de Jonville eta Bruno Armirelen garaian Ahmedeter taldea. Armedeterren zebilela, 2015an entramentu batean auto batek jota bota zuen eta belaunburua txikitu zuen. 5 hilabete pasa zituen bizikleta ikutu gabe. Hankabateko giharduran ondorioak izan ditu geroztik, Bruno Armirelek urte pare bat behar zituen bere lehengo maila harrapatzeko. Eta ondorioz, Armedeterretik berriz ere amateur mailara egin zuen, maila galdu zuen ez, maila berriz ere harrapatu arte, koskatxo bat behera egin zuen. Begira ze ari den gertatzen Fermin, horra aipatu dugun aldapatxo horretan. Orain aldapatxo hori Igor Arri eta buru delarik pelotoi ari degotzen, baina Bruno Armirelen atzeko taldetxo horretan bereizketa izan da eta aurrera egin dute Jordanek, Ben Hilik eta Daniel Felipe Martinezek. Aldapa bere laburrean tentea da eta lehen esandakoa hitz bakar batekin bataiatu beharko bagenu mingarria dela esango nuke. Begiratzeko taldetxoa hau da Jon Izagirreren eta taldetxoa hausten ari da eta aurrera egin dute 3 lagunek. Jordan Jegatek, Ben Hilik eta Daniel Felipe Martinezek. Eta atzean gelitu dena Sepkus izan da. Ertzi Jon Izagirre, Juan Guillermo Martínez, Bauke Molema, Tudorreko izona hor, Eskosonen aurrean jarrita. Hor Bargil, hor da, taldetxo hori itxiz, atzore iesaldien ibili zen Frantziarra. Hau pelotoi burua. Maiabian. Ez da, denbora asko Euskal Herriko itzulia, hemen izan zela, muga izan zuela, Maiabian. Berrure gora. Eta harrapatu gain gainean ditu, Gain gainean ditu Ben Hili, Daniel Felipe Martinez eta Jordan Jega. Atzera begira hasi da. Eta hortxe ditu gainean, Jauspari buelta eman nahi dio, konturatu baita, ahaleginak ez diola nahi zuen fruiturik emango. Errepide nagusira orantxe atera dira. Hili hor dator, gaur ere hor dator Hili. Daniel Felipe Martinezekin eta Jordan Jega, Frantziarra bestea, saikapen hausian 3 minutu eta 18 dagoen gizona. Aldapatxo hori nahiko izan da Fermin, pentsa ia minutuko aldea jateko Bruno Armireli. Aldapa hori urrengo bueltan ere, elmugara bidean ere, garrantzitsu izan daiteke. Taldetxoren bat egin baitu, mantxo ego du, pedal kolpeaera bat itzalitzaio. Taltzeko bizi, Hilik arrankatu du. Hili, atzo alako eginda gero. Bai, hau sasoi betean dago. Eta lehen bingenek esan duena, hau sinplia da, gorputzaldi izan ezkero ibilbide gogorrean, indarrak jartzen dira jokoan, eta Hilik batetik atzo, etapa garaipenak emandako ja lasaitasuna dauka, bat ere presiorik ez dauka. Gorputzaldia dauka, atzo elmugaratu zenen ere bere elkarrezketan auspo oso berorik ez genio somatu, aurpegian sufrimentu zimurrik ere ez, beraz gorputzari buelta uste dut oso eman diola, eta gaur ere egiten ari den ahalegina, eta ematen ari den maila, da horren guztiaren lekuko. Ermora jetxi behar dute, Areition behera orain. Ermoatik Eibarra eta Eibarren ezkerraldera hartu eta Karabieta. Gozoa da, Karabieta ere ba. Gozoa denez, 2. mailako mendatea. Gare batean Euskal Bizikleta egiten zenen urtero, igotzen zuten Karabieta. Goroitzapen izango dituzu, Sabiega. Onak, beste asko bezala Fermin. 5.
Ez, errepide zabala, baina aldapa dago. Karabietan aldapa dagoenez. Hauek etxera ona, arriskurik gabea errepide zabala, pedale eman beharrik ez, postura aerodinamikoan jarri eta lau txirrendulariak, bihotza upadak, zertxo bait baretu, lasaitu, ez tarrien ere hainbeste airerik pasagabe, hango goritasuna zertxo bait itzali, eta aurrera, lasterketa, eta pari gara ikusten, eta hobea ikusteko gaude azken 75 kilometro hauetan, salkepen nagusiaren borrokan dabiltzan txirrendulariak, elkarri mokoka hasten direnean, gandorra arro dutela abiatu dira gaur, lasterketako oliarrak. Munduko txapeldun badu, Ermuak, Igor Astarloa, eta ziklistak Pedro Orrillo, eta Aitor Galdós, eta Aitor Hernandez. Lehen mailabea pasa dutenean gogoratu gara, Mikel Pradera itzulian ere ikusi du gainera, Jon Agirre Beitiarekin batera, ura etzen profesionaltara llegatu, baina afizionatu mailan Banesto taldeak izan zuen arrobian txirrendularirik onenetariko izan zen, ura ez da partekoa, berrizkoa. Agirre Zabala ere bai. Arrizabalaga. Gorka. Gorka, bai, Arrizabalaga. Ermuz zeharkatzen, lasterketa buruan, lau lagun. Pengili, Daniel Felipe Martínez, Jordan Jega, Frantziarra, zelkepen nagusian ondoen kokautakoa 3 minutu eta 18 segundura. Eta Ermua aipatuta, Anton Ormatxarea aipatzea tokatzen da, lasterketa honetan, Anton Ormatxa ziklismoarekin harreman estua izan zuen, magina batek. Eskertu zion, Anton Ormatxeari egindako lana, batetik antolakuntza lanetan, bestetik ziklistekin, taldeak... Bitartekari profesional izan gabe, bai. Italiako ateak, euskal txirrendulariei zabaldu zien gizona izan zen Anton borondatez, magina batek. Egintzen bere bidea Anton Ormatxea zenari buruz eta... Martinelrekin zuen hartuman oso osona, eta haren hitza gaina aintzakotzat hartzen zuten, berak nolabait ere Italiako taldeetara proposatzen zituen txirrendulariek maila eman zuten, eta horren bestez, berriro diot, orduan txirrendularitzaren egiturak eta ere bitartekaritza kontu horretan etzegoen gaur bezain ondo finkatua, etzegoen profesionaltasunik, berak segurazki intentzio hori eta beharrik ere zuen izango, baina bere borondatez makina bat meseda eginda joan zen Anton Ormatxea. 73 kilometro. Elkartu egingo dira berriro. Bat egitera doaz, bai. Jon Izagirreren taldetxoak bege biztan du, Ben Giliren taldetxoa, eta horren bestez berriro, aurrean 4, atzean 7, 11 elkartuko dira. Eta berehala mendate hasi, beraz, mendate hastearekin batera eta elkartzearekin batera, ez harritu berriro indarren baitan bere izten baldin badira. Bi minutu eta 23 segunduko aldea. Ez da aldea, edo bada. Bate daki. Kontua da, lasterketa gori-gori dagoela. Bizi-bizirik aurrean zeinatzean egon daiteke etapa garailea. Warren Barguil, Espainiako bueltan 2 etapa, turrean beste horren beste, mendiko sari irabazitakoa, hori bai, azken urte hauetan kamustua. Bretoia. Eta Euskal Herrian irabaztakoa, Nafarroan, induren saria irabaztakoa da, Bretoia. Eta Karabieta, esan dizugu, Karabieta... Gare batean Euskal bizikletan urtero sartzen zuten, eta itzuliak berak ere, behin gehiagoetan, pasa izan du Karabieta. Azkenekoz, Carlos Rodríguez izan zen lasterketa buruan. Orain 3 urteko itzulian. Gero Maiabian etapa irabazi zuen Andaluziarra. Eta aurreko pasaeran, 2016an Diego Rosa, gero Arraten etapa irabazi zuen Italiarra. Eta aurreko urtean, dena esaten zizta, Pello Bilbao izan zen lasterketa buruan. 2015an, Karabietan gora. Abiatu dira. Untzaga plazan eskuinera hartu eta abiatu dira. Hemen Juan Guillermo Martínez, Kolombiarra. Warren Barguilen taldekidea, 20 urteko txirrendularia da. Europaldean eta ebilitakoa eta Europaldeko afizionatu mailako lasterketari gogorrenetan nabarmendutako gizona da.
Juan Guillermo Martínez, Bruno Armirel, Ben Healy, Scottson, Molema, Gregoire, Jon Izagirre, Warren Barguil, atzetik aurrera. Bi kolombiar badira unibeste, talde honetan. Biek abizen bera gainera. Daniel Felipe Martínez eta Juan Guillermo Martínez. Amaika lagun. Hasierako ihesaldian. 20 pare balagun izan dira. Hauxe Karabieta. 6 kilometro terdi pasatxo. Bataz beste 6,7. Tarterik gogorrenak 110-koak. Gorri zageri direnak. Horrez dute atzean daramaten lehen ikusi dugunez Daniel Felipe Martínezek daraman 39 hortzeko koroa sartu beharko. Gutxiagorekin aixe aterako dute. Hemen Ipurua. Ibarren futbol zelaia alegia. Eibar zeharkatzen orain pelotoia. Berriro Brandon McNulty buruan dela. 2 minuturan jaitsi dute tartea. Gure orain gora. Brandon McNulty segurazki Karabietan gorako lehendabiziko metroak egingo ditu. Orain Groskagner dauka gurpilean, baina behar badatxan da Igor Arrietak hartuko dio lehen bezala. Hor dator Igor Arrieta 4. postuan. Agintea, UAEk korritzeko modu nahiko ortodosoa gaurko honetan. Ez dago hemen Beasaingo etapak eta atzokoak eta herenegungoak izandako eromen eta anarkiarik. Ez baitago beharrik. Almeidak esan diteke, mugimenduren bat gordeta baldin badauka izuan erakutsiko duela hori. Segurazki bai berak, Fermin, eta baita bere aurkariek ere. Uste dut geuk iritzi hori eman dugu, eta gero... Berak ordean momentu zeustea bai. Helburu nagusi. Eta bera da, mugitzekotan uraxe du lekurik aproposena. Azkena mugitu beharra daukana bera da. Aurrena ikusi ea bestek ze proposatzen duten, ea bestek ze gorputzaldi duten, non jotzen duten, zenbateniko indarrarekin, baina oraingoz behintzat berak ez daukak eskatu beharrik. Lasterketa modu honetan eraman ezkero, nagusi izango litzateke. Eta uste dugu, eta lehen Bingen Fernandezek ere hori esan dio Inigo Lasa lankideari, giltzarria izua izan daitekela. Hemen Julian Alaphilippe. Bai, atza horan ibili zen. Atzen gelditzen Julian Alaphilippe. Eta Gantzabal, Ander Gantzabal ere bai. Orozkoarra, bere aurreneko urtean, aurreneko itzulian sartu dute. Ander Gantzabal. Hau lasterketa burua da. Jon Izagirreren lasterketa burua da, talde txori. 11 lagun. Davide Preto. Lehen iesaldien sartu da, pentsa. Honek ere ahalegina izan du, baina gaurko ibilbideak ez dio laguntzen. Ahalegina baino zerbait gehiago eskatzen du Fermin. De Preto esprintetan ibiltzen da ondo. Bi aldiz 6. ikusi genuen, itzuli iretorri aurretik jokatu zen Kopi Bartali lasterketan. Eta ikusten dut hemen, Xavier, lan banaketan aldaketa bat egin dutela. McNulty. Igor gerorako utzi dute eta Grosjarner bota dute aurrera. McNultyren gurupilan Grosjarner jarri dute eta ala segitzen dute eta esan liteke Igorren nonbait gorputzaldi ona izango duela eta ondorioz gerorako gordetzea erabaki dutela. Begira ze gorputzaldi duen bien bitartean gizon honek, Sepkusek, iesaldian sartu da, eta pelota ere jarraitu ezin da. Egun gorri dauka Sepkusek, honek ez du esfortzurik errekuratu eta bere aurrean Ruierrak dira iruditu zait, eta Ruierrak dira bera ere ez da ibili, inondik ere, jendeak esperau zuen mailan. Baju. Ura iruditu zait, Hau Mark Hirschi da. Beste hemen Euskal Herrien ordizia. Bai, eta protagonista badaukat, hemen alboan. Pello Laberria, Arratsaldeon. Bueno, Pello, Daniel Felipe aurrean eta atzean imaginatzen dut Lipovic zai. Bai, ez, hause da, espero genduna, nahi genduna, oaingoz karrera oso ondo dijo gutzako, eta bueno, hemen Karabietan UAEk zer erabakitzen don, eta bestela isua izango da, ez, gaurko epaile.
Daniel Felipe ondo dagoela ematen du, hankak dituela behintzat, aldapat entetzen denean aurrera egin du lehen. Bai ez, hauxe da bere berezko maila, aurreko egunetan ikusi duguna ez da bere mailaiko bena izan, ez ditu egun hobenak euki, baina bueno, gaur ikusten deunez oso indartsu dijo, eta bueno, gutzako oso ona. Eta atzean ematen du guai kontrolana egiten ari dela, noiz hasiko da festa? Ba, ez dakigu, ez diai demora asko uzten, ez dakigu hain karabietan hasiko dien, aztibili beharko deu, baina, bueno, gu ondo babestuta gare, hemen aurren Daniel Felipe eukita, atzen Lipowitzek, bai Blasov eta bai Finn Fisher Black bertan dauzke, lan ikaragarri bat iteko, así que, oaingoz ez da bildurrik. Baina saiatzeko intentzia seguro bai, saiatuko zarete. Bai, saiatu gabe ez geldituko, ez dauke ezer galtzeko, gu, podium horrekin konformatzea, baina beti irabaztea ateatzen da taldea eta hortan saiauko gaurkone. Ondo, eskerrik asko eta zorte hon. Eskerrik asko zuei. Peiola Herria, Mutilloarra, Oierritarra, aurreneko urtea du. Red Bull Bora Hansroge taldean, Peiok. Ziklista huia, profesional izana, Muriasekin. Molema! Hau zabalduta, Fermin. Bufa eginez, bufa! Hotzik ez dagoela alegia. Euririk ere ez, oraingoz, hemen. Eibarren. Vale. Hori bai, gero eta iunago. Podemos esperar que nos despinche. Bruno Armirel, liderra, mendiko liderra. Barren Bargil, Romain Gregoire, eta hor Martinez, itzuli garailea, kolombiarra. Iaz, giroa bigarra maitu zuen gizona. Eta Jon Izagirre gaur esaldian, Fermin. Eta uste dut, atzo neuke egindako irakurketan, eta neure iritzia meintzat uste dut, Pello Bilbaoren jokabideak oraipatu nuela, gorputz bat bete-betean ez dagoenean ibilbide zailean nabarmentzen baldin bada, horrek esan nahi du, duen apurrari zukua oso ondo atera diola. Eta hortarako erabaki batzuk hartu behar dira, eta Pello Bilbao japesperatik hartu zituen zenbait erabaki. Atzeratzea, lanik ez egitea, ahalik eta gehien errekuperatu eta atzo protagonistezateko eta izan zen. Eta uste dut, hitz horiek berberak erabili beharko nituzkela, Jon Izagirre egiten ari den erakusteko. Jon Izagirre ere goizean berarekin hitz egin dugu, eta saietxa ikutu bezen pronto esan digu, ez gero hor ikutu mina daukat. Astelenean medikutara joatekoa da gainera, ekografia bat egingo diote, bere errezeloa baita, pitzadura txikiren bat edo zerbait baduela, Miguel Indurain sarian izandako eroriak utzitako oinazea ez paisaio desagertu. Beraz, sasorik onenean ez dago. Eta aurreko gunetan atzeratuta ibili da. Baina itzuliari ez dio agur esan nahi, bere arrastotxe utzi gabe eta gaur iesaldi harrapatu du oso ibilbide zailean, ibilbiderik gogorrenean, eta uste dut hori ere txalogarria dela. Txirrindulari hauek nolabait zaleari eskaini nahi dioten joa, duten profesionaltasuna, euren indarrak kudeatzeko erakusten duten maixutasuna, atzo Pello Bilbaok eta gaur Jon Izagirrek uste dut, nire ikuspuntutik behintzat nabarmentzekoa direla. Eta Jon aurrean joatea, ona izango da Alex Aranbururentzat, zazpigarren postu horri eusteko ahaleginean. Alex Aranburuk Jon hemen izatea mesedegarri du. Jon bezalako gizon bat lasterketa hau ondo ezagutzen duenik baldin bada pelotoi honetan Jon da. Askotan ibili da, podiumaren lehian, lau aldiz hirugarren, behin irabazi, beste behin bigarren, esan bezala, makulona lugu izango du. Alex Aranburuk azken kilometroetan hor izango den estuasunean Jon aldamena izaten baldin badu. Jakin badakigu gainera, alako maixu edo gideri lanak egiten dizkiola. Jon atzetik minutu bat 50 datoz, Bat 50, bai normalin ez dago nahi izango geua harrapatzi, mantenduko dute, orduen hau izango da martxeta goraino, Geu esan dugun moduen, Benjili... Venga, oso. Dingen, autotik, Joni... Begira, Joni zuzenduta. Fermin, alako bitxikeria bat epatuko neko orain. Atzo Juan Magarate Education First taldeko zuzendaria sartu genuenean, goan alduzu zer esan zuen. Gaur begenekien Pello Bilbao mugituko zela, eta ura nun gukan behar genuela. Atzo! Ben Hilik emandako erakustaldien ondoren, atzoko Pello Bilbao gaur Ben Hili bihurtu da. Hor, argi eta garbi esan dio, Ben Hili hor egon da, ahal izan ezkero behintzat, ura dagoen lekuan egon behar dela. Ben Hili gaurko iesaldi honetan ere, giltzarrietako bat izango da, mugimendu estrategikoetarako. Gero beste kontua da, ibilbidea gogorra denean,
estrategi kontuen aldean garantzia handia izaten duela almenak, almen fisikoak. Eta almenak laguntzen ez baldin badu ibilbide gogorrean jai izaten da, baina gutxienez, arretan non jarri behar duen argi eta garbi izan dio Bingen Fernandezek Jon Izagirreri. Almeidak taldea bizi-bizirik darama hemen oso-osorik. Laingen Karabalingo hasieran kendu da, gainerakoek hemen segitzen dute Almeidaren aldamenean. Minutu terdiko aldearekin. Molema, Juan Guillermo Martínez, Calvin Escolson, Jon Izagirre, Mark Hirschi, Roman Gregoire, Daniel Felipe Martínez, Jordan Jegat, Warren Barguil, Ben Healy. Esaldean eskarmentuz, lasterketa honetan bereziki Jon Izagirre aipatu dugu. Bestea ere aipatzeko moduko da, Bauke Molema, 28 urte ditu, Bauke Molemak, eta Bauke Molema berak ere ondo ezagutzen du proba. Baute da Bauke Molemak Urteak ondo dira, ezagutzen Bauke probarik. Molemak itzulian, Sabiaga, oinatin. Hirugarren egin zuela, erlojupekoan, urteak dira. Gure saltzen izan Vincenzo Nibali izena zuen gazte bat ezagutu genuenekoa. Bizikleta apurtu eta helmugan bizikleta bizkarrean sartu zuenekoa. Brandon McNulty pelotoi buruan ez da kalte handirik eragiten ari, baina atzean bai, eta hor ikusi ditugu. Kofidi taldeko txirrendulariak makur eginda, sufrimendua ja jasangaitza duten neurrian, pelotoiari jarritu ezin da amore eman beharrean. Distantzia txikian, pelotoiaren burutik isatzera, nolako aldeak dauden. Uae, pelotiko talderik irabazleena. Iaz, ala izan zen denboraldi amaieran eta aurtean laugarren hilabetean gara eta bera da horreneko postuan. UAE. Eta UAEk horatu bihar Pogačar Paris-Roubaix izango duela. Eta Paris-Roubaix esan da, Sabiaga. Prestatu biharko, 12 inguruan, eguerdian hasita, amaitu bitartean zuzenean izango baikara. Prestaketa faltarik ez daukagu. Maila behar bada, kaskasoa daukagu, baina prestaketa faltarik ez daukagu. Hortzik ez duenak badakizu, Fermin. Prestatu egin behar bintzat. Ondo dago. Prestatu bintzat. Lasterketa amaiketa. Sekulako zirrara dago bai. Lasterketa amaiketa herritan hasiko da. Euri konturik eta ez dut eman. Gauean euria ingo duela. Alegia arbideak eta seguruenik ezetasunaren garrapatuko dituzte, baina kirolainotu izanagatik euririk ez dago iragarrita. Eta arratsaldean gainera behin eguerdi ezkero argitzera egin gomendu. Hori bihar, Paris-Roubaix. Sekulako ikusmina, sekulako zirrara dago zer ikusiko ote dugun. Eta ja hasteko hori bera albiste hona da. Eta albiste hori eragin duena Tadej Pogačar da. Tadej Pogačar haundi da ez soilik egiten duenagatik, baizik eta txirrendularitzari azken urteetan eman dion eraldaketagatik. Emandako erakustaldiak eta espezialitate guztiek ari da jorratzen, espezialitate guztietan ari da gailentzen, eta Paris-Roubaix bihar irabaziko balu. Eta irabaziko ezpalu ere uste dut ja, txirrendularitzari, parte hartze hutsarekin, sekulako ekarpena egin diola. Ezken nuen berehalakoan esango, Pogačar azaldu zenean eta arnasa luzeko gizona izango zela erakutsi zuenean, bere gorpuzkerarekin, noizbait Paris-Roubaix lehiatzen ikusiko genuenik, ez genuen berehalakoan esango. Ja, orain urte pare bat, ja Flandria eta zagutzen hasi zenean, ja hasi ginen, zalantza egiten, Paris-Roubaix ere ikusi beharrote genuen eta aurten ikusiko dugu. Eta orain gainera, ez ikusi bakarrik. Argi eta garbi esan behar dugu, favorito handietako bat dela. Eta egia esan, hori eraldaketa. Eta hemen euria dagoeneko serio xamar. Bai. Ikusten ari. Hemen euria dagoeneko serio xamarari du. Tarte txikian, minuta erdiko dago, begira. Minuta erdian nolako aldaketa izango duten txirrendulari aukere. Hauek lehorrean, oraindik tanta bakar bat ere, oraintxari dira lendabizioa ikusten, oraintxasiko dira bustitzen. Beno aste osoa giro zoragarriarekin egin dugu, amaitzeko, hemen dugu bedeinkazioa.
Eguraldiak ere bere arrastotxoa, bere ohiko lege ezarri nahi zuen. Euskal Herrian gaudela, Euskal Herrian gaudela, ez dezatela ahaztu. Hori da, eta ja zarra-zarrari du gainera. Honek jaitxiretarako eta begira, hor paparrak irekita eta ikusi ditugu elastikoak eta zabalik. Ja, betaurrekoak eta jantzi dituzte, zipristinak eta izango dira, hemendik aurrera. Eta gurpilean joatea ez da hain erosoa izango, Fermin. Aurrekoaren gurpilak botatzen duen... Eta hemen jetxiretan orain arriskua. Orain jetxiretan arriskua. Mugimendua hasten denean, jetxiretan arriskua. Hor, jokoan zerbait duenak. Birritan iruditzen zaigu Alex Aranburuk abantaila izan dezakela, aldapabera ondo moldatzen delako. Aldapabera hemen pelote benetan ondoen moldatzen denetako izango da. Alex Aranburu bustian ere gauza politak egin izan ditu Alex Aranburuk. Zazpigarren da saikapen nagusian, hor Pello menezinean, Pello geratzen ari da nonbait. Edo autora gerturatzen ari da. Bai, Neil gana, Neil Stephensen gana. Edo aginduren bat, jana eman dio, ea zera baki hartzen duen Pello Bilbao. Ez baitago ondo. Lodosora bidean erori zen eta geroztik gorputza hueldua dauka. Karabietan gora lasterketa itzuliko 6. eta azken etapa euripean. Euria orain. Otzik ez behintzat. Oian behera. Txarren, otzik ez behintzat, Fermin. Hori 6-8 gradu gutxiagorekin inpernua litzateke. Elgetatik, Bergara aldera, jetxi behar dute Uberatik barrena. Eibarra gerturatzeko berriz ere. Eta iragarrita zegoen eta ara hemen. Euria. Eibarren oraindik ateri. Hemen ez da euririk ez. Eta Eibarra gerturatzearekin batera, izua igoko dute. Itzuliko gaurko etapako mendate erabakigarria izango da itzua. Eta gainera jetxiera luze eta arriskutsua duena batez ere bustian. Lehorrean ere sigisagatxoa eta azkarra da eta bustian are eta arriskutsuagoa. Hau jakin izan balute, seguru nago gainera, txirrendulariek segurazki euren gurpiletan presio gutxixiago sartuko luketela. Oraingoz, badira, tramankulu batzuk, presioa alda dezaketenak, ibilian gainera alda dezaketenak, eta bihar bada bihar Pairruben talderen batek edo bestek proba hori egingo du, aurreko urteetan ere izan dira proba gisa erabilitakoak, oraindik badirudi hain eraginkorrak ez direla, horretan ere teknikoki gero eta gehiago ari dira hobetzen, eta hemen ez da inor geldituko gurpilak zertxo baitu ustutzeko eta jetxieretan seguruago joateko, baina seguru nago, eguraldi hau horrela izan balitz, eta pasi denean presio gutxixiagorekin irtengo zela txirrendulari bat baino gehiago segurazki. Txomin Juaristia harrapatu du pelotoiak. Alex Aranburu menatzen. Igaren mugimendua izan du aurtengo itzulian, gaurkoa Txomin Juaristik. Zirabila Alex Aranburu. Rokamikarekin ikusi genuen. Aurreko mugimenduan, atzetik aurrerakoan. Eta Magnalti, betik goraino. Maila ematen ari da gaur, iguera honetan behintzat, Fermin? Maila polita, eta diferentzia pentsa ez da handia, lehen baino lagurragoa, beraz horrek esan nahi du. Aurreko baino azkarrago, doala Brandon Magnaltik gidatzen den pelotoia. Aranburu aurrera. Zira hartu du, gitan Haitarrek ere. Hor Lastra dabil, Jonathan Lastra. Ere gainean dira. Puskatxo jandio, Magnaltik, lasterketa buruari, berak bakarrik. Bai. Orain hemen ikusten ari garen zipristin hauek, motorra botatzen dituen zipristina dira. Ez du ematen goitik lehen bezalako jari hori dagoenik, eta dioten nonbait, olako lainoren bat edo izan dela, ustu duela, eta askorik ez dela izango, baina hemen Eibarren ere, laino hori gerturatu da nonbait, eta lehen da biziko tanta mardulantzekoak hasi dira erortzen. Elgetatik bera dagoeneko ateri dago. Hori da. Eta errepidea ere bustita baina ondo. Lainoren bat izan dela, esan digute eguraldi iragarlek.
Beraz ikusiko dugu, gerora zer egiten duen. Baina pelotoian ere somatu dugu. Zipristina zirela, ez goiti bera zetorren lehengo euri jasamardula. 11 lagun lasterketa buruan, minutu eta 13 segundo uberan izango dira hauek une batetik bestera. Beldurra somatzen da bihurgune horretan, Fermin. Beldurra somatzen da Bauke Molema eta Armirelen etzateko bai, beldurra somatzen da, begira, oso zurrun ari dira bihurguneak hartzen. Mantxo eta zurrun bizikleta bat ere etzan gabe arriskutsua irizten diote eta. Euraldi aldaketa gau ekarri du. Hemen aldapa handia dago, bestalde. Erreketan, ezkerrera hartu. Gipuzko aldera alegia. Eskubira Elorri aldera eta orain Bergara aldera doa lasterketa. Uberati Barrena. Hamaika lagun buruan, eta ordezkari ditzarik handiena Armirelen taldeak dauka. Armirel eta Kalun Eskorsonekin da, Decathlon. Ia Armirelek bideratuta dauka, mendiko saria. Horrenik ere mendatea geratzen dira, baina duen tartearekin zinezkoa da, Sulerrek aurre hartzera. Iragarketara egin behar dugu, iragarketara bidean gora ezagun. Gaur egiten ari garen galdera, zein da ekitaldi berean azken etapa eta itzulia garaipenarekin kateatu zuen azken ziklista. Jon Izagirre, Primoz Roglic eta Jonas Bineko. Tarte labur bat iragarkintzat. Hemen gara, Mark Hirschi suitzarrarekin. Orain arte ez da bat ere azaldu, gaur iesaldi harrapatu du. Ieskideak atzan utzi ditu, bakarreko alegina murgildu da, naiz eta lan handia geratzen zaion, atzo gauza berbera zen Gilirengatik, helmugorako 57 kilometrora mugitu zenean. Mark Hirschi harrapakari ona da, era honetan ondo moldatzen den gizona da, ez zaigu iruditzen ordea Gili bezain sasoiko egongo denik, atzo Gilik egin zuena errepikatzeko. Antzeko ezagorriek baditu, baina nik esango nuke Gilik motor gehiago daukala. Iruditzen zait mugimendu estrategikoa dela Fermin, halako abantailatxo bat lortu nahi duela nere ustez, izuan gora badakielako bera baino igotzaile hobeak badirela. Izu honenekin pasako balu, urrengo muinoak, trabakua eta gero dauden muinoak, haietan bai da espezialista petoa, baina ja mendate luzexagoetan uste dut, igotzailerik honenekiko behintzat bere maila zertxo bait jatsi egiten dela. Beraz, iruditzen zait, berak bere buruaren gabezi hori ezagututa, uste dut mugimendu estrategiko hau egitea erabaki duela, abantailotxoa lortu eta gero izua gainean ahal baldin badu behintzat honenekin izateko. Atzera begirare asko ari da, atzo Gilik uste dut beste konfiantza batekin jokatu zuela. Baina antzeko ezaguarriak dituzten txirrendulariak dira bat azein bestea. Donostia klasikoa irabazi zuen iaz, Mark Hirschik. Iaz 9 garaipen lortu zituen. Iaz sekulako denboraldi egin zuen. Talde txikiagoan, besterentza lanik egin beharri, bere buruari begira. Aurten horretan dabil, baina lehen urtean sekulakoak egin zituen. Eta Donostian ez ezik, Euskal Herrian, Ordiziago klasiko ere irabazitakoa da. 2023an, UAErekin irabazi zuen. Bere garaipenik handiena 2020ko Turrean lortu zuen. Turrean Sarrango etapa irabazi zuen, ies eginda bakarrik, artean 21 urte baino ez zituen, eta gero Flash Ballon ere irabazi zuen urte hartan, lehenago, beraz, atera kontuak, ze mailatako txirrendulariari buruz ari garen. Iaz Txekiako Turrara eraman zuen, Mark Hirschi. Eta Amstelen, antzeko mugimendu eginda, hirukote batean helmugaratu eta bigarren amaitu zuen. Pitko gizantzen azkarren eia Amstelen, eta Hirschi saikatu zen bigarren postuan, Benoten aurretik. Eta Pello saikapenean 9. izan genuen, iazko Amstelen. Aurten du horreneko demoraldia. UAEtik kanpora Mark Hirschik. Horrein arte taldeetan egiteko eta Mark Hirschi. Liesen ere, bigarren postuen salkautako gizona da. 2008an
Roglicek irabazi zuen, atzetik baldaki zuen hor, Tadej Pogačar izan. Hor beste adibide garbi bat, maila handiko erakusten duena. Eta Donostia Klasikoan, Felipe Mendozuen, Luzburu, eta zerra, eta taldekide dira. Tudorreko gizona, Tudor azten ari den taldea da, kantxelararen taldea, ematen ari den urratsak, gora ari da ematen, eta urratsa handia gainera, ez dira eskailera maila banan igotzen ari den noietako taldea. Aldiko jauzi handia ematen du talde honek. Eta urrats horietariko batek, urrats erraldoi horietariko batek, zer da eta Turrera eraman ditu gainera. Aurten Turrean izango da talde hau, eta horren arrazoi nagusia justu, izpide izan ditugun bitxirrendulari hauek dira. Mark Hirschi eta Julian Alaphilippe. Eta horrek bide batez esan dezagun, kalte egin diela talde apalagoei. Hauek ere bigarren mailakoak dira, itzuli handietan parte hartzeko gonbite txartela behar dute, eta talde egitura sendoa izanagatik, maila handiko txirrindulari hauek izatea, hori da hobetsi dutena, eta horregatik izango da Tudorrean Tudor taldea, eta Italiako Giroan Q26 erdi, Tom Pidcocken taldea. Bederatzi lagun atzetik. Arrate hasteko 12 kilometro geratzen dira. Osintxuko errepetxu daku hemen, bidoiek dauzor, bai neko emango txutez gure dozu zenien, Geu, beti ikusten dakasuna hor aurren dakasuna, Arrosatzen. Venga, lasaiago gaur, behaseko etapa baienan zetean, gurekin aritu zenean bere honetik atera. Ez da, harritzeko ez da, baina sutan zegoen bingen gizon patxatxoa baita. Gehiagotan ere izan dugu, bingen eta joantzen asteazkenean ala ikusi eta... Gure ikeragarri joan zen egia esan, Gure ikeragarri joan zen. Eta gainera gero martxa egin zuen, Gorka Gerrika goitea geratu zen, epailean furgoneta inguruan, beste zenbaitekin bingenek ezin zuen, eta martxa egin zuen, ezin zuen egon bingenek. Eta orain ja ikusi dugu bere honera etorri dela, bere ohiko tonu harrapatu duela. Zorionez, behasengo etapan arrazoi eman eta justizia egin zen, eta zauria horretan itxiko dugu. Arratsaldoko 4:21 minutu zuzenean, itzuliko azken etapa dago jokoan. Joao Almeida da lider, saikapen nagusian, 30 segundora Schachmann dauka, 38 da Lipowitz. Eta beste bilagun gainean, Van Wilder 49 da, Schachmannen taldekidea da, Van Wilder. Eta Eskilmose 50 segundora, ia urrengoa Kelderman minutu eta 11 dago. Eta zazpigarren tokian Euskaldunik honen aurten, Alex Aramburu. Kofidisekoan minutu eta 37 segundora bezaingo etapa garailea. Igor Arreta pasada pelotoi burura Magnaltiri txanda hartu dio. Magnalti orain igor da, bere gurpilean jarri da. Eta buruan Hirschi. Izik eta gainean dotore, Fermin. Bilbil eginda. Zela oso aurreratuta, pedal kolpe oso vertikala dauka, begira belauna zenbat aurreratuta daraman, orain egin du kolpetxo bat atzera, garapena luzatu, atzen erreferentzia topatu, eta uste dut berriro diot. Uste dut mugimendu hau estrategiko izan dela, alde txiki bat lortu nahi izan du, baldin badu izuan gero, berak, baino erritmo altuagoan igo dezaketen, igotzaileen inguruan izan da den. Hemen ja txirrindulariak ere prestatzen, aurki izango dute eta Izuako Magala, Izuako Aldapa, eta geroago Izuako gaina. Bauke Mole marrapatu du pelotoiak. Eta orain uste dut pelotoia ere joa handiagoarekin. Igor Arrietare jarri da orain lanean. Beste jarrera bat ikusten da. Magnaltiren Igor Arrietaren itxurori begiratu besterik ez dago, beste amorrazio batekin ari dira jotzen. Hemen segurazki Joxan Fernandez Matxinek emandako agindu izango zen, Igor Arrietak eta Brandon Magnaltik ustu ditzatela indarrak, gero hor igoeran Felix Groskaknerrek, Isaac del Torok eta Mark Zulerrek
jarriko dute eta erritmoa. Uste dut hemen Igor Arrietaren ibilare begiratu ezkero, erraz ikusten dela, jo izugarrerekin doa, begira buruen nola makurtzen duen, planta zoragarria dauka, bizikleta gainean itxura benetan bikaina dauka Igor Arrietak, eta orain ahalegin betean ari dela ikusten da, burua makurtzen duen bakoitzean, horrek erakusten du intentzio garbiarekin duala eta. Hankaltxatzea erabaki du segurazki. Soraluzeko saiesbidean. Mark Hirschi, ez dauka konfiantzan derik. Atzekoak oso gertu ikusten ditu suitzarrak. Bai, atzekoak gainean ditu Mark Hirschi. Mark Hirschi, iaz agostoni irabazi zuen Italian, laukote batean, eta beste alde Aramburu zen, laukote hartan. Romain Gregoire eta Lapeira, iaz itzulian etapa bana irabazi zituzten frantziarrak, Gregoire eta Lapeira, eurekin Aramburu, eta laukotean, esan bezala, garaile, honetan buruan den Mark Hirschi izan zen. Gregoire, Jordan Gega, Calumet Scottson, Daniel Felipe Martínez, Warren Barguil, Juan Guillermo Martínez, piknikeko, bigarren ordezkaria Kolombiarra 20 urte, baino ez ditu txirrendulari horrek. Benjili atzoko protagonista handia. Atzo bere rubrika ezarri zuen erakustaldi aparta eman da, txirrendulari irlandarrak. Atzo aspaldiko urteotan itzulian izan dugun, iesaldi batean izan dugun erakustaldirik handiena eskaini zuen, Benjilik. Behar bada Binego azken etapan emandakoaren ondoren izan den... Bai, baina kilometroko purua kontuan hartuta, Gilirena. Gehiago. Denbora luzeago zirauntzuen Gilik, lasterketa buruan. Ez bestea jakina. Oso goi mailako izan zen. Lider batek eman duen erakustaldirik handiena Binegorena dago azken etapan, maiotoriarekin. Bakarrik egin zituen nahieran. Zuria osoa. Osoa. Izuan gora aldegin eta osoa bakarrik egin zuen. Zoia berroita mazazpi kilometro egin zituen Gilik bakarrik. Izugarri egin zuen Binego, atzo Benjilik. Eta Jon Izagirrek aipatu du gainera, eta atzo Pello Bilbao berak ere bai, pelotoi barruen nola bizitzan zuten eta harri eta zur, sinistu ezin da zeuden, pelotoian zen olako abiaduran egin zituzten azken kilometroak eta ikusten zutenean gizon bakar batek diferentzia atera egiten ziela. Jon Izagirrek esan du, Benjili atzo ez zegoela inondik inorare harrapatzerik. Ahalegin egin zuten, Cofidis taldeko txirrendularia buruan ikusi genituen. Ies egindako gizonak bildu, erratza pasa eta gero Alex Aranbururekin Gernikan etapa garaipena lortzeko aukera izan zezaten, baina atzo ororen gainetik ia ahal guztidun agertu zen Benjili eta hori aitortu besterik ez dago eta aitortu eta goraipatu. Hirschi harrapatu du. Eta benetako ordua ailegatzear da une honetan, ia izuara bidean da lasterketa. Une erabakigarria izan dezake beste behin izuako igoerak itzuliko azken etapan. Lantxi atzean utzi eta aurki ezkerretara, Eibar parez pare eta ura zeharkatzearekin batera izuan gora. Ordoa liderra, ordoa Joa Almeida. Bat dorsalarekin, aurrena salkapen nagusian. Garaipen politak lortutako izona da, gogoratu maila honetako itzulirik. Ez duela oraingoz bere palmaresean. Kultur mailako itzulirik. Kulturra aipatzen dugunean, 6 lasterketa horiek kontuan hartuta, Polonia azken urteotan kulturren sartu dute, baina beno, kulturra esaten dugunean, Xavier, Paris-Niza, Tirreno Adriatikoa, Euskal Herriko itzulia, Erromandia, Katalunia, Suitza, Volta eta Suitza. Horiek hartzen dira kulturreko lasterketa nagusiak bezala, gerora sartu dira UAE turra, Down Under, Polonia, Guanxiko turra ere bai kulturrean izan dugu egutegian, baina tradizioz eta palmaresaren mailaz ez daukate zerikusirik aresten aipautako horiek. Erreleboetan ondo, minutu eta 26. Eta Jon Izagirre tartean. Eta Benjili. Erne atzo bezala xe, segurazki Irlandarra. Antzeman behar du, atzokoa, antzeman behar du ere neungoa, orain izuan gora abiatzean, derrigorrean antzeman behar du, sasoiko egongo da, baina hainbestekote dago. Larri bile, Fermin, Larri bile.
hauek horrelako gorputzaldi dutenean, egun batetik besterako errekuperazio ere oso ona izaten dute, eta atzo, nik uste dut, fresko ailegatu zela, eta... Itzulia lehiatzen zegoen, Horrek ematen duen, hori da. Bera gaipatu zuen, saikapen nagusia buruan zuela ekintziola errojupekoari, baina... Horrek harritu gintuen gainera. Eta, beraz, intentzio horrekin baldin bazegoen, nonbait, egindako entrenamentuetan dare konturatuko zen, gorputzari buelta erraz ematen diola. Beraz, erne gizon honekin ere gaur, atzoko mailan ibilezkero behintzat, koste egingo da harrapatzea. Bueno, Kofidisek, Aranburuk, aldekide bat darama, Lipovitzek batez, bidaramatza. Hemen Igor Arrieta jarraitzen du. Eta orain esango nuke, Fermin, Igor Arrieta baino freskoago dagoela, Brandon McNulty. Ez di horreleborik ematen, eta horrek esan nahi du, nere ustez, izuan gorako lehendabiziko estutualdia, Estatu Batuarrak Brandon McNultyk emango duela. Eta Igor Arrieta, Eibarko lehendabiziko aldapagastarekin batera, apartatu beharren izango dela. Indarrez uste. Pasada, bai. Igor egia nonbait jaso du. Usteko agindua eta duena hemen txutzeko du. Bai. Bera bakarrik ari da, inoren gurpile ematerik gabe, eta beraz hor erabakia uste dut hori dela. Hortekan ustu, eta aldapan egin dezatela lan beste batzuk. Talde osori dakar, UAEk oso osori, bueno, langoen falta da, baina langen ez egotea normala da. Langenek egin beharko egin du eta gainerakoak hor dauzka, Joao Almeidak. Begira nola ari den jendea pelotoi burura gerturatzen, kokapen ona ziurtatu nahirik, horrek nola areagotzen duen pelotoi barruko mugimendua, nola indartzen duen urduritasuna, eta horrek gogaitu egiten du buruan lanean ari dena, ikusita bere ritmoak ezin duela pelotoia behar bezala luzatu eta bere inguruan sasia ugaritzen ari dela ohartzen denean. Baina horretan dauka jarraitu beharra Igor Arrietak. Minutu terdi inguruko tartearekin, azterketa buruari eutxiz. Joni Zagerren taldea, Gili pasada burura. Gregoar ere bai. Aurreko igurari gogorrenean, Krabelinen talde honetatik gogoan izan, Daniel Felipe Martínez eta Ben Gili bereizi direla. Gero atzetik harrapatu eta puntuak gain gainean Bruno Armirelek hartu ditu, baina gizonik indartsuenak Krabelinen atzoko garailea eta itzulia 2022an eraman zuen Daniel Felipe Martínez Kolonbiarra izan direla. Ea zer ikusten dugun orain izuan, behar bada errepikapen bat izan daiteke. Eta Armirelek ere hemen segitzen du. Horten mendiko mailotarekin izango da Bruno Armirel itzuli amaieran. Iaz, gogoan alduzu, Xavier, zen izan zen mendiko garaile, Sepkus, eta orain bi urte Jon Barrenetxea. Begira, Jon Barrenetxea bera orain, hor buruan, horrari dira Movistar taldeko gizonak. Movistarkoak ere burura gerturatu dira, Enrik Masekin zerbaiten itxaropena badute, Enrik Mas itzulian etapa garaipena lortutako gizona da, arraten irabazi zuen. Gainera, gure izan zen bere estreinaldia. Enrik Masek errojupeko izan zuen txarra gainerakoan, Enrik Mas bere mailan ibili da. Hirigulgunen eskuinaldetik. Jordan Llega, talde itxiz. Jordan Llega, saikapen nagusian 3 minutu eta 18 dago. Pelotoia ordea gerturatzen ari zaio multzo honi. Hirsik bere alegintxo egin du orain gurpilean. Aurretik Bruno Armirel duela, aurrerago Jon Izagirre, Jordan Llega, Kalun Scottson buruan, Gregoire, Daniel Felipe Martínez gurpilean duela, Eibar zeharkatzen. Atzean pelotoian dagoen tensio horrek erritmoa bizitu du. Aldea gutxitzea litzateke normalena eta hortxe dugu referentzia. Nola gutxitu gainera minuturaino ekarri du ia tarte hori Igor Arrietak gidatuta datorren pelotoiak. Bai, eta igotzen asterako minututik botako du pelotoiak. Aurrean ere ahalmena duenak, mugitzeko unea du horren bestez. Igora astearekin batera, atzekoen mehatxu ere areagotu eginda, beraz, ahalmena duenak uste dut hartuko duela, aurrera egiteko erabakia. Esprina dago jokoan, esprint bonifikatua.
sailkapen nagusirako aparteko ondorik izango ez duen bonifikazioa banatuko du orain esprinak llega aurrera badazpada. Bera da, zuzen, 3 minutu eta 18 segundora liderraren gandik gertuen, 3 segundo beraz, arramazkatu ditu sailkapenean llegak. Helmugaren paralelo, orentxe, lasterketa burua. Barrurago dagoen kalean dago hor, helmuga. Atxien ondo kokatzeko estresagaz denbora apur bat kenduko eskuia, Orduen urreratu egingo diez eurek ondo kokatzeko estresarekin. Atxean, bai, orain aldapagora hasi behar dutela eta kokapena ziurtatu nahian abiadura bizitzen ari dira. Sartu nahi dute, ondo kokatuta. Izu ego behar dute. Oiko bidetik, errepide nagusitik. Aurrenekoz. Aurten aurrenekoz. Gainerako igoerak egin dituzte. Markinako etapan Matxariatik. Igo ziren izuara. Aurreko pasaeran berriz Krabelindik egin dute. Izu ere ez da Krabelin eta Matxaria bezain gogorra, baina heltzen dion mendatea da. 4 kilometro luze, bataz besteko penditza 9 pasatxokoa, maldari gogorna 13%, baina oso igoera homogeneoa da. Penditz, hola azpimarratzeko tentekotasunik duenik ez dauka, baina oso homogeneoa. Denbora guztian 10%-tik ia ingurumari horretako penditza dauka. Bide erdibitzaile horretan, galgaotxa izan da. Eta Etan Jaiter eskuinetik gehiago etzateko ausardiari gabe. Fischer Black eroria. Bai. Ez da larria, Bizpairu txirrendulari, Soudal taldeko gizonak erori dira. Eta hor, badazpada, Isaac del Toro taldearekin hitz egiten. Atzeraxeago da Joa Almeida, erori garbiantzeko izan da esan nahi dut, ez dela sorta hundirik erori. Hor, ikusi dugu errepide bazterrean, Maxim Van Gils. Eta hemen buruan, Brandon McNulty, begira hor, irriste egin dio. Sudalekoa, Jane Knox izango zen. Bai, eta gero atzetik, ura lurrean ikusi duenean, erori da Maxim Van Gils, Red Bull bora taldeko gizona. Brandon McNulty atzera begira. Liderraren bila da behir. Taldekidea ikusi nahi du, baina barrutik ere esango zioten, lasai hor dator. Eta lehen esan duguna, Igor Arrieta indarrez ustu da, orain lehen da biziko maldetan, Brandon McNulty, Felix Grosskagner, eta Isaac del Toro datoz. Eta hemen lehen esan dakoa, Krabelinen bezala, bi gizonik indartsuenak, Ben Heli eta Daniel Felipe Martinez, lasterketa buruan. Oraindik igoera bere osotasunean hasi estelari gainera. Orain, Ibarko saietxbidean, Hili gaur ere aurrean, Hili eta Daniel Felipe Martinez. Atzoko jo berdina darama, gorpuzkera burua okertuta, makurtuta eta indartsu. Liderra badator, bai. Liderra badator, Joa Almeida, gerturatzen ari da. Marzuler aurrean duelarik. Hemen Warren Bargil. Ordoion. Don Izagirre, Mark Fischer gelditzen. Honek erakusten. Aldapa laburra hauek, zenolako hankako mina eragiten duten, horrantzematen da ibilian. Une errepikatuta, ari algara ikusten. Hili eta Daniel Felipe Martinez, nabarmentu diren unea, bai. Beno, orain txartuko dute. Arrateko igoera orain txartuko dute. Eta Callum Scottson elkartu zaio orain. Lehen Bruno Armirel iesean ibili denean, erreleborik eman ez duen Australiarra. Callum Scottson ere buruarekin bat egiteko zorian, baina ez da igotzaile ona, Hilik, segi egiten du, ez? Dinor nahi gurpilean Hilik. Horrek atzoko joera hartu du Fermin. Ja, erabaki du, bueno, pelotoia gainean dator. Pelotoiko gizonik indartsuenak lehian hasiko dire izuan gora. Ahalmena baldin badut, aurrera egin behar dut, eta atzo bezain tinko hartu du erabaki hori, eta horrek atzera askori begiratu gabe jarraituko du, bere gorputza zukutzen.
Martínez gurpilan sartu zaio, Eskorson ez da aparte, baina sartzeko aukerarik ez du eman Ben Hilik. Bizi segitzen du Hilik. Bai. Xabega, txapela botata garatzo eta berririk ez du ekarri. Baina... Nik uste dut gaur ere lanak emango dizkiola edozein Fermin. Atzo egindako ikeragarria da. Eta gorputz bat horrela dagoenean eta gero konfiantza horrekin ondo errekuperatzea ez da harrigarria. Laugarren posturaino igo da Joa Almeida. UAE agintari lehendabiziko 5 postuetan. Pelotoia luze. Etenaldiarekin gainera, aurrean 25-30 gizon, gero zulotxoa dago. Atzetik aurrera aztarrika betean orain beste batzuk. Eskilmose, Baioliren gurpilean aurreratu da baita. Hoxe da, talde nagusiaren aurrealdea UAEkoen nagusitasuna, etapa guztian bezalaxe. Eta diferentziak ez du bera egin, Ben Hilik aurrera egiteko erabaki hartu duenetik, diferentziak ez du bera egin. Gaur sokatira hor dago. 53 kilometrora egin du aurrera Ben Hilik. Brandon McNulty. Karabietan gora bezalaxe, izuan gora, bera. Magalean erritmoa jartzen. Joa Almeidaren gurpilean Batjoli eta gero Eskilmose. Tibones ere ordoa. Alex Aramburu aurreratzen. Ilan Valbilder gurpilean duela. Schachman pixka bat atzera xago. Bergalito. Kelderman, Harri. Hemen komeria dira ja. Komeria direnez, Armirel harrapatuko du pelotoiak. Rimua gogortzen ari da Brandon McNulty. Bizitzen ari da. Magnatik agindu hoxe izango du. Hemen ustu eta txandan sartzeko pres Grossarner. Aurki bere lan amaituko duela eta... Honezkero, zero asko falta, McNultyri usteko. Karabita oso egindu, beti goraino. Beste hiru taldekide ditu txanda hartzeko. Felix Grosskakner. Alde horretatik seguro da Almeida. Horrek alako konfientza. Taldeak behintzat, bermea eskaini dio azken etaponetan, ia Izuako igoera erabakigarrian, Izua jetxeta trabakua izango dute azkena, ona ezkero seguro behar du. Almeidak berak utxeginezean. Taldea ondo biltzeak ez du indarrik ematen, baina lasaitasun eta konfiantza ematen du. Eta hori askotan erabakigarria da gero gorputzak behar bezala erantzun dezan. Beraz alderdi horretatik ez du inolako aitzakiarik, pentsa hor bere burua bakarrik ikusten izan balu. Eta aurkarien taldeak indartxu, seguraski kezka gehiago izango zukeen, kezka horrek energia lapurreta ere egiten du, beraz, ez da indartzen fisikoki, baina psikologikoki asko laguntzen du. Segi egiten du McNulty. Itxura batean geratu, behar duela ematen du, baina ez du horretik endu nahi. Ez du horretik endu nahi. Azkenekoak, Fermin. Orantxe. Grossarner, Marsuler bere gurpilean, Mexikarra gero. Hemen eroria. Ara, Herkuleko bazen. Eta garaia zen, ez da, Fischer Blakote zen. Blasov. Horuna iribar. Pello Bilbao ere bai. Kelderman ere bai. Hemen serio Grosskarner. Marsuler bere gurpilean. Nahikoa sufritzen ari den itxura ematen ari da. Buitrau ere hor da. Mark Hirschi harrapatuko dute. Isaac del Torre ondo. Anteako jarri ditu kasko gainean. Oraingoz ez du erasorik. Hau Fischer Black da, bai? Ez, Lipovic da Fischer Blacken bizikletarekin, Fermin. Ara? Lipovic da Fischer Blacken bizikletarekin eta Blasov aldamenean duela. Bizikleta aldatu beharren izan da Lipovic eta Fischer Blackek eman dio bizikleta. Zuti ikusi dugu. Begira, oraintxari gara ikusten. Oraintxari gara ikusten bizikleta aldaketa. Hori da. Beraz, zuti ikusi dugunean esan dugu luzea, Fischer Blacke behar du, eta gero, Fischer Blacken bizikleta hartu du Lipovicek eta... Saigapen nagusiaren jokoan dagoen Lipovic. Salkapenean iruaren 28 segundora
taldekidearen bizikletarekin. Eta zer egin etzekiela, Alex Aramburu taldetxonen 12. postu inguru mari horretan doa. Gauzak ondo oraingoz. Hemen Benjili, erritmoa berari da jartzen, eta bakarrik gelditzen ari da. Bakarrik ari da geratzen. Ezin diutxi, kolombiarak ezin diutxi, ezin du iruan Giliren gurpilean Daniel Felipe Martinezek. Atzo bakarrik ez Fermin, gaur ere eguna izan dezake Benjilik. Erne, maila honetako igotzaile bat horrela atzean utzi duenerako, atzoko esfortzuak usatu ditu, nekerik ez dauka, eta atzoko konbentzimentu berarekin, pedalkolpe eraginkorrarekin begira, eserita ezin duenean zutik nekatzen denean eserita, erritmo bizian, gaur ere, aldeari eutsiz gainera, minutuko aldeari eusten dio. Tarteari eusten ari zaio, Maiotoria minutu ingurura dator, eta denbora darama, minutuko langa hori, langa bota du, baina minututik behera tartea eraman ezin da, multzo nagusiak. Pelotoi ez du hau baina azkarrago, Fermin, eta Lipovitzen atzerapena uste dut 41 segundukoa dela. Lider hauekiko, Almeidarekiko, Lipovitzen atzerapena 40 segundu ingurukoa dela esango nuke. Schachmann atzealdean ikusi dugu, talde honen atzealdean. Eta Schachmann geratzeko zorian, itxura batean. Jon Izagirre da hor, hauen gurpilean. Bai, eta orain txari da gurpiletik geratzen, Maximilian Schachmann, maiot berdearekin, anatzean. Saikapen nagusiko bigarna ere, ezinean hirugarrena ikusi dugu, erori eginda, bizikleta aldatuta dator, Lipowitz atzerapenarekin. Xampuzen ere larri, begira aldaketa, begira aldaketa. Erne, Maiotoria bera. Gerrimua bizitzea erabaki du, hau da Lipowitz, atzetik aurrera egiten. 28 segunduko atzerapena du orantxe bertan. Eta Almeida ia mugitzeko asmotan dela, esan liteke, burura pasada. Esan dugu, taldekidek egin beharreko egin dute, ia izuareño ekarri dute, gurpilan, oraindik ere gurpilan da. Austriarrak estutuko dio, emango dio azken erreleboa. Zulerria bete-bete eginda, hor Enric Masen gurpilari eutxe ezin da ikusten da Mar Zuler. Eraso egiteko pres segurazki Joao Almeida, Fermin? Agindu hori eman duenerako eta Groskarner estutzen ari da, atzera begiratu, erraz dabil, Joao Almeida, aurrera egiteko intentzio garbiarekin segurazki. Helmugarako 40 kilometro, buruan Gili, eta ondoren ia tarterik ez dago, Daniel Felipe Martinez gero eta atzerago. Hau eusten ari zaio, 55 segundoko aldea ageri du. GPS eskaintzen ari zaigun datuak. Eta oso ondo ari degotzen. Honen pedalkolpea bizia da, hankajoko ona darama, pedalkolpe eraginkorra, neske askorik etzaio somatzen, eta behin mendate hau gainditzen baldin badu, hortik aurrera, helmugara bidea, berarentzat hobea da. Lipovic hemen. Gurpilean zituen denak atzean utzita, bere buruaren kontra, jazarpenean. Zoriga iztokoa gai gizona izan du eta orain horri ere buelta eman behar. Galtzea ezin duzulako bat da, eta bestea horrelako istriputxoa izan duzulako, unerik beharrenekoan zer da eta erori eginda Lipovic, bakar batekin kateatuta erori da. Zuler ere jokoz kanpo gelditzeko zorian, Enric Masari da ondo erantzuten gaur. Joao Almeida orain bai bizi, orain aurrera egiteko intentziorekin, atzean dituen horiek sufriarazten. Ian orain eusten dioten. Lidera bera. Bost segundu jandizkio. Joao Almeida mugitu denetik, bost segundu jandizkio Ben Giliri, Fermin. Lidera bera orain aurpegi ematen. Erraz dabil, eroso, garaia sentitzen da. Eta garaipenaren bidea, jorratzen ari da, izuan gora errimua bizituta, Joao Almeida. Enric Masen hortzak ere biztaratzen ari dira. Auspoa bero, bihotza lertzeko zorian, hanketako mina nagusitzen. Keinu egin dio Zulerrek. Hemen eskilmosen alde Joan Bilberere, hor da Oskar Onli, piknikeko txirrendularia, hor da Alex Aramburu. Eta atzerago Lipowitz, eta atzerago hor Xampuzon. Schachmann bera ez da Guillaume Martin. Saikapen nagusiko bigarrena eta hirugarrena atzean. Bestez, Alex aurrean
dugun bitartean, sailkapen nagusiko aurreneko 5 postuekin pentsatzen hasteko moduan izan liteke, Alex Aramburu. Zulo handirik ireki ezin da, Daniel Felipe Martínez harrapatuko du Joao Almeidak, igoera bikaina egiten ari da, baina atzekoak ere ez dira aparte, Atzekoak ere ez dira aparte, helmugara kilometro dezente falta dira, gailurretik, 38 gedutuko dira, Ben Gili! Kilometroa geratzen zaio, zertxoa gutxiago, aldapa bera hasteko, lehengo jetxira bera egiteko. Atzoko garailea 3. egunez jarraian iesaldia harrapatu eta iesaldian gaur ere bera indartsuena. Bakarrik izuan. Eta gaur ere larri bili, Fermin. Gaur ere larri bili. Atzean, bero, jendea elkartzen balimada behintzat, ez da akordiorik izango eta ikusiko dugu, baina Ben Gilik diferentziari gaur ere eutxi egin diezaioke, gaur ere Eibarren bera izan daiteke garaile. Mas eusten ari zaio Almeidaren erritmoari. Jordan Llega ere, hor dute gurpilean, iesaldian ibili ondoren. Gizon honekin ibili da, Jordan Llega. Hemen Almeida. Llega askoari da sufritzen orain. Eta hor da Baioliek Eskilmose aurrera. Eta Alex Aramburu ere, bikain, bere mailan, itzulian, ematen ari den mailan, ari da Alex Aramburu azken etapa honetan. Eta inoizko mailarik onenean esan ganezake aurtengo aste honetan, Alex Aramburu igoeretan. Atzera begiratu du Almeida, Daniel Felipe Martínez dute, orain hor itxatxita, gorpietik ateratzeko zorian da Kolombiarra bera ere. Garrantzitsua litzateke Daniel Felipe Martínezek eustea gutxinez hartara. Lipowitz bai. Hori da, galgalana behintzat egingo luke eta gero Lipowitzen zain gelditzeko moduare izango luke. Beraz, Daniel Felipe Martínez hor izatea Lipowitzentzat garrantzitsua da. Oiba segundoko atzerapena dute Eskilmosek eta Van Bilderrek. Charman zerbait atzerago. Hemen Mauri Van Sebena, txampusan, Lipowitz, atzetik aurrerako bidea ginez, Lipowitz ere iguera ona ari da egiten, baina tartea nahi adina jan ezin da. Enrik Mas hemen orain burura pasada. Llega larri. Almeida ixe, beti bezala xerita Almeida, gainean dira. Izua gainean, lasterketa buruan Gili. 50 segundora. Enrik Mas Almeidarekin eta Jordan Llegarekin. 5 segundu baino ez dizkiote jan Joao Almeidak eta hauek, horregatik uste dut. Azken 36 kilometro hauetan ere bere erritmoari utziko diola Ben Gilik. Eta larri bili gaur ere garaile bere izaten. Gaia minutuko atzerapenarekin da. Florian Lipowitz. Minutua Almeidarekiko, jakina. Almeida 50 segundora doa eta Lipowitzen laukote hau minutu eta 50 segundora. Hau da pena. Zeleiatzeko zegoen Lipowitz. Xabiaga aurrekoetan ere ala esan dugu, indartxoen aldapa hor Almeida izan da, baina gero Lipowitz. Eta bera, Paris-Nizan bigarren izan eta gero itzulian ere beste horrenbesteren bila etorri da, eta horretarako maila bazuela uste dut erakutsi duela, baina bizikleta aldatu beharren izan da, Fischer Blacken bizikleta hartu du, atzerapena pilatu du, gero beste bizikleta bat hartu behar izan du, beraz hor denboran galera handia izan du Florian Lipowitzek. Hemen segitzen du, Ben Gilik. Bakarrik ibili zalea da Ben Gilik. Bakarrik eta ondo. Bakarrik eta ondo. Sekulako gorputzaldia du. Sekulako gorputzaldia eta atzoko garaipena konfiantza eman dio eta uste dut gaur ere iesaldian gainera ez du atzo bezain ausart jokatu. Indarrak neurtu egin ditu. Beste batzuen lanare baliatu du bere mesederako. Helmugatik gertuxiago, ibilbideare zailagoa zen, beraz... Eta errepidea lehor, Bai, azkar jeisteko moduan gaur ere. Zorionez, errepidea lehor, helmugan ateri dago. Horrez, Eskilmose sartu da. Eskilmose bat egin du, Joao Almeidaren taldearekin eta aurrera jarraitu nahi du. Van Bilder eta Del Toro ziren, Eskilmoserekin lehen, han atzean datoz, bai. Eskilmosek duen intentzioa da, salkapen nagusian 5. postutik aurrera egitea, izan ezkero Van Bilder eta Lipowitz aurreratu izateko. Eta Alex Aramburuk ere, une honetan 5. postua dauka eskura. Lipowitz eta Schachman atzerapenarekin dira, Alex tartean da,
aldapa bera ez harritu, ales, lasterketa burura ez, talde honetara, inguratzea. Lidl Trekek hor bi gizon izango ditu. Diferentzia zertxo bai gora eraman du gainera Ben Hilik, eta hemendik aurrera duen ibilbidea berarentzat egokiagoa da. Egokiagoa diot, 6 kilometroko mendateak baino nahiago ditu bi hirukoak. Hoietan da espezialista peto-petoa. Flash balonen bigarren, Brabansonan bigarren, Flash balonen ez, Amstel Gold Racen bigarren barkatu, eta Lies-Baston Liesen eta lasterketa Ardenetako klasikoetan protagonista izan dako gizona. Ipugintzen talde txoan, Van Sevenan, Xampusan ere ordoa, iesaldian ibili den Daniel Felipe Martínez ere bai. Schachmann talde honen aurretik. Ales Aranburu ere aurretik. Kontua kontu, liderra pitzadurari gabe gaur. Iaz lidertza galdu egin zuen azken etapan Eskilmosek. Gaur Almeida liderrak oraingoz dena kontrolpean du ordoa, Enrik Masen gurpilean. Eta lasek joateko moduan da gainera. Hor, Lidl Trek taldeko bi gizon egonik eta ikusita haiek sailkapen nagusian zerbait aurrera egin dezaketela, bere taldekideek egingo lioketen lan berbera egingo diote Joao Almeidari. Gainera, hori gutxi ez dela, Isaac del Toro ere talde etxe horretan du. Beraz, taldekide bat eta taldekideek egingo lioketen lan egiteko prest Lidl Trek taldea. Den alde du horren bestez. Eta orduen areriorik gogorrena, 59 segundora Ilan Van Bilder, oraindik taldera sartu ez den sudaleko gizona. Gertuen duen alegia, Enrik Mas eta hauek atzerago daude. Eskilmose, bestea, Eskilmose 50 segundora dago. Alegia, Van Bilderrek baino segundo bateko atzerapena du. Segundo bat gehiagoko atzerapena. Eta Gili eusten ari zaio. 50 segundo pasatxoko tartearekin. Ben Gili gaur ere lasterketa buruan. Gaur 53 kilometrora jodu. 53 kilometrora. Daniel Felipe Martínez beste inorreztu izan gurpilean. Eta behin izuan gora abiatuta bakarri geratu da Ben Gili. 55 kilometro pasatxo egin zituen gizon honek lasterketa buruan. Izan dira urteak, etapa bat baino gehiago irabaztako urteak, Schachmannek, 2019an biez, 3 etapa irabazi zituen, errojupekoa eta beste 2. Julian Alaphilippe berak ere urte batean 2 etapa irabazi zituen. Atzera egin da bestalde, Iban Maio, David Etxebarria, garaipenak errepikatutako gizonak urte berean, behin gehiagoetan, izan dira, multzo horretan bere lekutsoa egitear da gaur, Ben Gili. Tibonez, dabil, hemen aurrean, Tibonez, gaur buruan. 3.007 metrotik gorako desnibela duen etapan, aurreko egunetan, ez du asko ikusi Tibonez, Eskilmosek duen taldekidea, Tibonez da. Gaur 8 Lizarran Induren saria irabazi zuen Flandriarra hain zuzen. Eta bera jarri da buruan. Hemen doa Lipowitz. Hemen Schachmann. Schachmann da, bai. Maillot berdearekin. Jon Izagirre ere hor da. Lipowitzen atzetik da, nonbait. Maximilian Schachmann une honetan. Hau da buru, hau da lasterketa burua.
Hau lotu ezin da, gaur ere itzuliko gizonik indartsuenak. Marc Suller dator orain atzetik, beraz. Eta Tibonez elkarlana eskatzen ari da. Pasatzeko, antolatzeko. Gaur oso maila honean. Eta pentsa orain Joao Almeidak Marc Suller ere hor duela ikusten duenean, atzela saitu hartu behar duen, lehenaz gain. Horrekin ondo babestuta zeukan Bizkarra, Almeidak. Orain hor dator Marc Suller, indarka eta sartu egingo da. Del Torok eskainiko dio gurpila, azkena alegintxoan, ia multzoarekin bat egiteko. Tibonaizek nonbait gaurko egun aukeratu du bere gorputza jipoitzeko datorren astean atzeko taldeare gainean, eta ondo ibiltzeko. Atzeko taldeak ere gainean. Alex Aranburu da, atzeko talde horietako batean. Eskilmoseren erreleboa, Ukalondo astindu, Joao Almeida buruan orain. Tibonaiz ondoren, gaur bezalako alegina egin izan balu aurreko egun batzuetan, garaipenen batek ez zuen aparte behar, baina aurreko egunetan nonbait entrenatzeko bakarri baliatu ditu itzuliak izan dituen etapa ikusgarriak. 40 segundora gerturatu da talde hau. Hili, trabakoa geratzen da. Txarra da trabakua, ikusi egingo dute gainera eta ikusi egingo dute zuzengune trabakoa eta gero Maiabiara llegatzeko daukaten koskatxoa. 43 segundo. Atzesokatira. Etapa ikusgarri azkenekoa. Ibilbiderik gogorrenekoa. Atzokoa baino 1000 metro desnivel positibo gehiago du gaurkoak. Aretako gorragoa. Bere kilometro laburrean. Ia Lies-Baston Liesek eta izaten duten zailtasunaren parekoa. 7 lagun hemen. Eskilmose alegin betean. Podiona nahi du aurten ere. Iaz lidertzan zen. Kendu egin zioten azkeneko etapan Ayuso kendu zion 3. postuan amaitu zuen eta gaur ere horixe lortu nahi du 3. postua. Lipowitz eta Van Wilder aurreratzen baldima ditu bere izango du hori. Hortarako lana dauka beltz egin beharra. Hauen atzetik Schagman dator. Hemen Alex Aranburu. Eta hau Alex Aranbururen taldea. Jon Izagirre hor du, aldamenean Alexek. Buitrago ere bai. Grosskarner ere hor dago, Champusen ere bai. Guillaume Martin ere bai. Schagman bera, Eta hemen 3 taldekide orain, Soudalekoak lanean. 2 taldekiderekin da Schagman. Beno, taldea badauka, baina ez dakipa. Minututik gorako atzerapen honek, konponbiderik ez minutuko atzerapena Lipowitzena da. Schagman gertuago dago. Bai, Schagmanek... 34 bat. Bai, 40, berrogei iztaiatzen, 30... Minutu horia pasatxo. Hemen Batxioli, talde txonetan, eta hau da Lipowitzen taldea. Hor Lipowitz alegin bete-betean. Lipowitzekin Van Sevenant, Gregoar eta Daniel Felipe Martínez iesaldikoak. Champusan. Daniel Felipe Martínez hortiraka duela, gero segurezki lertzen denean, trabakoan gora egin beharko du bere alegina Lipowitzek. Salkepen nagusien 3. postuan dagoen gizonak, 36 segunduko aldearekin hemen jarraitzen du. Alex Aranburu, minutua behar luke Lipowitzekiko, Lipowitz aurreratzeko. Horrendik ez talegatzen, Markina Semeinen. Hemeneko sailkapena hause genuke, aurren Almeida, 2. Eskilmose, 3. Schagman. Urna Van Wilder, Lipowitz 5. postuan. Eta 6. izango litzateke Alex, Keldermanen berririk ez dugu. Kelderman mendate hasieran Alexek Enrik Masen erasoa dauka, sailkapen nagusian. 11 segundo dauzka. Mehatxuak eta arriskua leku guztietan ageri dira. Eta Ardenei begira, gaur itzuliko etapari gogorrenean, Tibonaiz ematen ari den maila ikusita, baikor izateko moduan da bera ere. Itzulia irabazi eta itzuliko podiunean izango diren gizonekin batera dabil, Sven Naiz handiaren semea, beraz Ardenetako bere ametsa betetzeko,
badu nahiko oinarri. Pentsamenturako eta ilusio horretarako behintzat. Lepoitz, Martina Semein atzean uzten ari da. Bat buruan bakarrik, besteak taldeka, erreleboetan, baina hemen ez da errelebo ondorik. Daniel Felipe Martínez bakarrik ari da lan guztia egiten. Iesaldian lehen xautu dituen energiak eskertuko lituzke. 32 segunduko tartea. Jaten ari zaio aldea. Dena beharko du gaur. Atzera begira hasi da. Ben Hilik, bai. Atzean ikusi du non dagoen mehatxua. Atzotzen une bakar batean ere atzera begiratu. Konfiantza gehiagorekin zen eta indar gehiago zere bai segurazki. Begibistan harrapatu dute hauek, Ben Hili. Eta berak ere ikusi ditu. Gerturatu zaizkiola. Jordan llega, total energiko gizona. Iesaldian ibili ondoren, oraindik ere aurrean dabil, Jordan llega eta Hili buruan den gizona, horiek dira. Iesaldian urrutin aliatu direnak. Alex Aramburu, Jon Izagirre, Schachman, Ilan Van Bilder, Guillaume Martin, Buitrago, Felix Groskakner. Hauk ere konponbidea askorik gabe, Guillaume Martinek aurrera pasatakoan Buitragori zerbait izan dio. Schachman bere gurpilian, Jon Izagirre gero, bi euskaldunak, Alex Aramburu ere bai, garapena arinduta orain. Hau da, onenen taldetxoa. Jordan Llegate aginduak emanaz, pasatzeko sanaz Isaac del Toro. Baina jakin behar du Isaac del Toro, Jordan Llega, nundi atorren? Esan beharko lioko, bestela, frantziarrak. Ez, seguro da, Almeida seguro da. Eta Almeida gainera alde dauka. Eskilmose taldekide hon batekin dela, Tibonesekin, sasoiko gaur, Tibonez. Eta garepena lortzeko intentzio hori izan dezake. Hor jakinta taldetxo txiki horretan gizonik azkarna bera da. Kontua da Isaac del Toro eta hoiek izan da. Hoiek azio ere egin nahiko dutela. Eta nintzateke harritzuko UAE taldeak. Estrategiaren bat abian jartzea. Tiboneisek azken metroetan eragiten duen arriskua kontutan hartuta. Juanma Garate aldamenean. Atzo baino langintza zailagoa dauka une honetan. Bereziki atzean sua piztuta delako. Bai. Aldeare askoz ere txikiagoa eta atzo ez zioten ezer jaten, gaur ikusi du jan egin diotela eta jaten ari zaizkiola. Juanma Garate horregatik hor bertatik bertara oihu eginez animoak eman dizkio referentzia nola jokatu behar duen bai. Hemen ez dago erabat itxutzerik esportuarekin zor jokatzere garrantzitsua da, neurri egokia behar du denak. Atzo iesaldikoen jokoa izan zen, etapa garaipenaren leian izan zen jokoa, gaur aldezia saikapen nagusikoak sartu dira joko horretan eta erabat aldatu da egoera Ben Hilirentzat. Jo Almeida, eroso, indartxu, erraz, taldekide zinguratuta, taldekiderik onenak egingo lioketen lana, lidelekoak ere, denak erreleboan, Jordan Llega justuxiago, logikoa denez, lehen iesaldian ibilita. Horri ez dago herri eta edo demandarik egiterik. Eta Buaek honen bestez azken etapan, dena kontrolpean du. Buaek gogoratu Magnaltirekin azken etapan mailota galdu zuela. 2008 batean Roglicek endu zion. Eibarko helmugan mailota Magnaltiri iaz aldiz. Eurek endu zioten Eskilmoseri, Ayusorekin. Eskilmose hor da. Baina Eskilmosek atzerapen handi xamarra doka eta Almeida aldamenean du gainera. Garateren autoak gelditu dute, diferentzia asko laburtu den seinale. 22 segundu baino ez orain, Ben Hilik, Jo Almeida lideraren taldetxoarekiko. Jon Izagirreari da hemen, Alex Aranbururen taldean, aurrealdean jarrita Alex Aranbururen taldea, Schachmanen taldea da, saikapen nagusiko bigarrena da, Schachman. Almeidarekiko minutuko atzerapen hauek Fermin. Saikapen nagusiko beste bat, Van Bilder. Multzonetan da baita. Aulipovitzen taldea, Dani Felipe Martinezek pot egin du. Lipovitzen taldean Bajoli, Romain Gregoire, Van Sevenan, Champusen.
Hoi segundo besterik ez Gilirentzat. Gorantza. Aurtengo itzuliko azken mendate puntuagarria da. Ez azken aldapa hau jetxi eta Maiabira bidean topatuko dute. Tibonez, usten gaur Tibonez, Eskilmoseren meseetan, gaur 8 Indurain saria irabazi zuenean horixe esan zigun, astea Eskilmoseren aldamenen egingo zuela, bereziki Eskilmoseren sailkapen nagusia lehiatzea zuela helburu Lidl Trekek. Uste dut, Fermin, gaur izan duen gorputzaldia eta gaur izan duen gogo aurreko egun batzuetan izan balitu, etapa garaipenaren jokoan ibiltzeko hautagai peto zen. Uste dut hanka altxata ibiliko zela behar bada bere prestaketan berak ere kontutan hartu behar baita, Daniel Felipe Martinezeko eselaxe Miguel Indurain sarian egin zuela debuta. Eta kaso eguneroko lehiarako ez dauka oraindik gorputz hori, oinarri sendoa jartzen ari da, baina gaur sekulako maila erakutsi du eta ardenetarako prest dago, oraintxe bertan hor bigarren postuan ikusten duzuen Tibonaiz. Jo Almeidak itzuliari hautagai nagusi bezala ekin zion. Hautagaien zerrendan koskari gorenean zegoen Jo Almeida eta itxura batean esan liteke da hala izango dela. Aurreikuspenak bete ingo dituela Portugaldarrak 26 urterekin. Garaipen handia lortako mutilak lehen ere Polonia badu bere palmaresean, golturrean, baina beste maila badu Euskal Herriko itzuliak Poloniaren aldean eta hemen izango du. Astebeteko itzulia handi bat bere palmareserako. Kitxo, Fermin hankaltxa du. Benjilik hankaltxa du. Bere patuak badaki ze destino izango duen eta honen bestez ahaleginean esfortzu arintzea erabaki du. Oraintxe harrapatuko dute, trabakua mendate asterekin batera, Mar Zulerrek dakarren talde txorrek. Honen bestez 20 kilometrora, harrapatu du multzo nagusiak Ben Gili, bakarrik 23 kilometro egin ditu lasterketa buruan. Bakarrik 23, gainerako guztiak talde txobatean. Eguneko iesaldian. Beste lasterketa bat hasiko da. Orain uste dut, Tiboneizek ere, garaipenaren pentsamentuak izango dituela, eta behar bada, erreleboetan eta indarrak zertxo bai gehiago neurtuko ditu. Begira nola gertu den Maxim Van Gils. Hankak ere bat lehertzear dituela, pedaletatik oinetakoak atera eta erlaxatzeari. Hanka luzatzeari. Mar Zuler. Jordan Llega. Cuando no despinche. Del Toro. Bueno, gauza zertxo bai baretu dira hemen. Tibonez bera ere aurretik orain iak lehengo joarekin baztertu da. Ikusita gainera, oraintxe bertan behintzat, aurre hartuko liokela eta bigarren posturako ere Eskilmose hortxe izan daitekela. Beraz, egia esan ezin dute askorik erlaxatu, baina uste dut Lidl Trek taldeak intentzia izango duela. Eskilmose podiunan sartu eta alba lima dute Tibonaizekin etapa garaipena lortu. Baina, UAEkor 3 gizon daramatzalarik, Mar Zuler behar bada ez, baina bai Joao Almeida bera eta Isaac del Toro mugitzeko nahiko indarrez egon badaudela esango nuke. Schachmann, atzerakari da egiten talde honetan ere, Alex Aranbururen taldean, sufritzen ari da Maximilian Schachmann. Goratu, Lipovic atzerago dela, baina ez dago zulo hondirik, Ia gerturatu da Lipovic bera ere, multzo honetara. Aurki bat egingo dute, alde hautsaren urrengoa da, eta akordio hobea izatea ez da erraza izango. Hortxe daude diferentziak. Hemen aurreneko 10 kontuan hartuta, Kelderman ez dago. Kelderman 6. da, sailkapen nagusian.
Steve Kras eta Belasko ez daude 9. eta 10. Hor dira Oskar Ronley, Champusen, Guillaume Martin, hoiek aurrera egiteko aukera izan dezakete horren bestez. Buitragoari da orain erritmoa jartzen talde honetan. 4. postuan Alex Aranburu. Jon Izagirre esfortzuz bete eta zertxo betatzera egiten ari da. Lipovicek orain txarrapatu du aurreko taldetxo hori. Baina podiuneko bere aurkariak aurrera godoaz. Joao Almeida eta Eskilmose. Gregoar eta Jon Izagirre, justu, hau lasterketa burua. Enric Mas, bertzele burura pasada. Joao Almeida, Eskilmose, Ben Gili. Ben Gili goren gurpilan egingo du. Ez du segurazki azkeneko hitza esan. Zerbait gehiago egin nahiko du. Juan Magarat egindarra gordetzeko esan eta behar bad azken kilometrutan berriro azio egiten ahalegintzeko aginduko zion. Orda Isaac del Toro. Hauek badoaz, Jordan Llega garapen luzearekin, zertxo baita arindu du platera hundiak endu nahi ez da. Pinoiak gora, baina platera hundian, txirrendulari frantziarra. Erne Almeida. Errimo aldatu du. Errepidean eskubira ari da egiten. Bere gurpilan inor sarrez dadin. Ordoaz, Mas eta Eskilmose, zinean orain Gili, ezinean Marsuler, Jordan Llega. Enric Masek zaila dauka podiuma, atzerapena handia dauka. Enric Masek minutu eta 58 dago, minututik gorako tartea behar du Schachmannekiko eta Lipovitzekiko podiumean sartzeko. Enric Masek errojupeko txarra egin zuen, damutu zaionez gero bitan, joantzen astelenean Gasteizen egin zuen saioa Movistarreko gizonari. Larrutik ordaindu du erlojupekoan hainbesteko atzerapena izana, begira bestela. Lasterketa lehiatzeko zegoen Kataluniako boltan 3. postuan sailkatuta. Hemen itzulien ere podiunaren borrokan ibiltzeko zegoen Guillaume Martin orain aurrera egin nahirik. Azpitik helduta garapen luzearekin. Eta Buitrago ondoren. Ilan Van Wilder atzerago, Alex Aranburu gurpilan duela. Hemen ere postuen jokoa dago. Bakoitzak bere egin nahi du, aurrera egin nahi dute. Aldela 10. barruan. 13. postuan dago. Baina aurretik dituen batzuk, orain atzetik dituela ikusita, postu hori hobetu egin nahi du. Bueno, gaina hortxe dute. Ja, laster dira tunelean, hori bai, gogoratu beste aldapatxo bat topatuko dutela. Puntua garri eztena, baina mingarria oso. Simone Velasco ere hor da, Schachmannen taldetxo honetan, Bergalito ere bai, Oskar Ronley. Steve Kras ez dago hor, aurreneko 10-etakoa, Steve Kras. Velasco 9. da. Marsuler harrapatu dute. Berriro euria, lasterketan eta helmugan. Jordan Llega hemen sartu nahirik, Isaac del Toro sartu da, Ben Gili ere bai. Eta trabakua pasa eta gero beste muino mingarri bat dago. Azeanketako minean. Gure erabakigarri izan daiteke, etapa garaipenaren jokoan. Gili gurpilean, Gili irauten ari da. Ustuta izango da, baina eutxe egiten dio Gilik. Zenbat ari den sufritzen gaur Jordan Llegat. Iesaldian sartu da, lan egin du, eta orain ere, hor ari da eusten. Guillaume Martin. Ahale ginean bakarrik. Marsuler justu, larri orain, hemen atzean. Aze burukadak eta mugimenduak ikusten ari garen. Azeaketako mina dagoen hor. Alex bere lekuan, Alex ondo. Aurrean Buitrago, bere aurretik Ilan Van Wilder, atzean Lipovitz eta Schachmann. Bertetere hor da, Oskar Ronley, Felix Grosskarner, Champusen eta Simone Velasco, Bergalito, Mauri Van Sevenan. Aldapa berauek. Eta buruan, 6 lagun, Almeida taldekide batekin, Isaac del Tororekin, Ben Gili eta Jordan Llega iesaldiari esker dira, lasterketa buruan, Eskilmose eta Enric Mas, beste biak. Torua bustia dago Erne, biurgunetan. Erne mailabia zeharkatzerakoan zebrabideetan eta. Ez dezala inork gehitxo arriskatu.
Hau Guillaume Martin da. Guillaume Martin, 25 segundora, 29 ari dira ematen orain. Ibon Eiz du horra aurretik. Aurreko taldetik geldituako txirrendularia. Pot egin du. Garaipenaren ametsean ibiliko zen, baina pot egin du. Hori bai, Eskilmoseri. Bai, luma gutxi ditu, zituenak. Lan bikaina eginda, eta gaur itzulien erakutsi duen mailarik altuenean. Etaparik gogorrenean, beraz hori bere aldeko. Konfiantzan, pustarri batzuk, Zakura. Itzuliko etaparik onena egin du gaur, Tibonesek. Ia jota geratu da, Masuler. 2000ko sailkapenean Eskilmose sartuko ditzateke podiumean. Eta Lipo bitzatera podiumetik. Eta Schachmanne postu bat atzera, bigarrenetik hirugarrenera. Eta Alexek hor behar du, zazpigarren postuan, seigarrenean ez, Kelderman aurre hartuko luke, baina aldiz Eskilmosek berak. Aurre hartuko lioke. Eskilmosek ez, Enrik Masek. Aurre hartzeko aukera du. Alex aurre hartzeko aukera, hain zuzen. Eskilmos erori da. Eta Joao Almeida aurrera doa. Eskilmos erori da. Zutitu, bizikleta gainean jarri, ea matxurarik ez duen. Esan dugu kontu zibiltzeko, ez arriskatzeko, behar badezu arriskatu baina hankaz gora joan da behintzat. Bueno, katea sartu ezin da. Matxuraren badu bizikletak. Katea sartu ezin da, Eskilmose, ara, Paris izan ere erori egintzen eta jokozkan utzi zuen erorikoak, eta zer da, eta helmugarako 16 kilometrora. Aldapa bera, ikustezagun errepikatuta, bakarrik. Eta etzi joan, Joao Almeida, leku okerrak... Ara, Del Toro hankatera du. Ezkerreko hankatera eta nolabait mantendu du oreka Isaac Del Torok. Beraz, bere mugimenduren batek erori arazi du, Barrenetik, leku txarragotik joan da Joao Almeida. Eta ura ez da hori, beira Alex, ze jaitxira egiten ari den. Tiboneisek eman dio orain bizikleta Eskilmoseri. Bizikletak matxura du, ezin du arekin jarraitu eta Tiboneisek eman dio. Tiboneiz ez da txirrendulari jaioa, teknikoki ez da jaioa. Askotan erori izan da eta horrela ikusi dugu. Eta hori da, harrigarria Xavier. Datorren lekutik etorri eta Tibonez, ziklokrosean alako maila... Eskilmose. Eskilmose. Hori da, Eskilmose. Tibonez seguruz horregatik. Eskilmose askotan erori izan da, Paris Nizan ere bere kasa erori zen erdibitzaile bat etzuen ikusi, eta horrela ikusi dugu. Leku okerragotik joan da, eta azkarrago zikoan Almeida ez da erori, eta aldiz, mugimendu edo pisuarekin aldaketaren bat egin du Eskilmosek eta hankaz gora. Hor da maiotoria, Masen atzetik. 14 helmugara. Batzuk indarrez justiziago, beste batzuk erori direlako, kontua da, inguruan zituen aurkariak, aldendu zaizkiola Joao Almeidari. Gaur etapa hasi denean, bere inguruan ziren, ez bigarrena, ez hirugarrena, ez laugarrena, ez bosgarrena, inor ez dauka oraintxe bertan, beraren gandik gertu. Denak oso atzeti ditu. Alex Aramuru hemen jaitxira bikaina egin da aurreratzen. Esan dugu Alex ondo moldatzen dela, aldapa bera artista da eta bustian ere maila handia dauka, abildade handia dauka. Ea orain, aldapa nola ateratzen duten. Hemen hankazangoetan sekulako... Hau sartu dira, aldapa. Begira ze pedalkolpe motzarekin, gorputza lehertzea, sensazio txarrekin, ere bat puztuta. Filibera, Almeidaren gurpilari eutxezin da, Llegaia geratu egingo da, Jordan Llega. Del Toro bera ere, sobera hundirik gabe. Mas eta Almeida eserita, Almeida beti eserita. Nekaz jartzen da zutik. Aldapa ora, Joao Almeida. Oso mingarri egiten da aldapatxo hau, oso mingarri aurreko urte batzuetan eta Roglic eta erakustaldiek eman izan dituzten txirrendulariek ere horrexe ikusi izan ditugu. Bizkarra txalkortuta sufrimentu betez. Gili eusten ari da, txapelak entzeko moduko etapa burutzen ari da gaur ere Education Festaldeko Irlandarra. Baita Henri Masere gaur etapa hundiari da egiten. Sinistu du nonbait, Txente Gartzia goizian esan digu,
sinistuko balu bere gorputzak zer alduen, bere buruak sinistuko balu gehiago izango zatekeen. Alex Aranburuk, Guillaume Martin harrapatu du. Bate gora aldegin du besteak bera. Schagman dator atzetik. Lipovic gurpilean duela. Ez dute amore emana eutsi egin ediote dutenari. Sailkapen nagusiko bigarrena eta hirugarrena elkarren gurpilean datoz. Schagman eta Lipovic. Hemen zazpigarrena, Kofidisekoa, Gipuzkoarra. Etapa garailea. Inoizko itzulerik onena egiten ari da Alex Aranburu. Etapa garaipenaz da, gain sailkapen nagusian borrokan. Beno, Alex, azken berotua, azken koska. Bergalito hemen, Felix Groskagner. Hanbuitrago ere larri, Simone Velasco ere bai, Xampusen ere bai. Azanketako mina dagoen hemen. Ez dakigu asko, hankak antxika dituztela hor. Gelditzeko esanaz, eta burua kontra eginez. Alesek Henry Masekin dauka, postua borrokan. Segundo gutxi daude, bien artean. 11 segundo dauzkalde Alexek. Masekiko. Ernest zebra bideoietan. Gizon horrekiko. Zebra bideoiek oso arriskutsua dira. Hor bizikletak erraz egiten du Laprast. Edozen mugimendu baldar. Eta irristegin tankaz gora. Eta Gili hor oraindi. Gili hor. Iesaldiari esker, baina irauten ari da. Eta hirugarren eguna du, lasterketa buruan, Ben Gilik. Orain gurpilean, harrapatu dutenetik, eta nahikoa ari da gurpilean irautearekin. Nahikoa ari da egiten, Ben Gili. Eta aziorako dago. Ben Gilik orain ez du erreleborik emango, eta Ben Gili aziorako dago. Azken kartutxoa... Almeida izango du Arerio. Bai, Hirurak etortzen badira. Almeida izango du Arerio, Ben Gilik etapa garaipenaren jokoan. Enrik Mas oso diesela da, eta gizona usartuko balitzere kontrario izango luke Ben Gilik. Izan ere hartara UAEk bi ordezkari izango lituzke, eta segurazki bakarren batek erasoren bat joko luke, egoera aztoratuz. Beno, berriz ere buruan da, Isaac del Toro. UAE bilagunekin. UAEk uste dut errendimenduz gaur izan duela egunik onena. Beasainen apustu serio egin zuten, lasterketa guzti zartatu, baina gero euren zepoan eurek harrapatu zuten hanka, larri ibili ziren. Begira Alexi ere nolako dantza egin dion atzeko gurpilako razka sartu delako. Guillaume Martin gurpilerik aterako du, biurgune asko harrapatzen badituzte. Aldapa bera bereziki. Bikainales, bere bertute guztiak jokoan jarriz. Begira nola egin dion Laprast. Bai, gainera hor. Tapa hori. Metalezko tapa hori harrapatu duenean, hor bizikletak ez dio esten eta hor egin dio irraizt. Aurreneko 10etan amaitu behar du itzuli aurreneko Alex Aranburuk. Kulturreko astebeteko itzuli batean inoiz lortu den posturik onena. Izango du horten itzuli amaieran. Del Toro geratu ginalda. Aldapatxo honetan berriz ere atzera egin du Del Toro. Ja bat hain muturrean, hain justu doanean, edozein aldapatxo nahiko errepideri itxasteko. Hor Jordan Jega, urare amore eman nahi ezik, ahalegin betean, eta Alex Aranburu eta Guillaume Martin. Txalogarria, Alex Aranburu egiten ari den itzulia. Zoragarria. Hemen, Schachman, Lipovic, Ilan Van Bilder, Bertze, Skilmose. Beno, hartu dute errepide nagusia berriz ere. Areitio gainean. Ermugara jetxiko dira orain. Eta ia zuzenen elmugara. Errelebo eskatzen dizkiote Giliri. Giliri erreleboak eskatzea libra izaten da, baina ez emateare bai. Gilik ia egun oso egin du iesaldian eta horren bestez. Almeida orain Del Toro sartzea nahiko du, normala den bezala. Bai zalantzari gabe. Beraz, egoera guztia ditu kontra Masek. Batetik, motelena bera da.
liderra indartsuena ordoa, taldekide baten zain, eta Gilik uste dut erreleborik izan bateko nahikoa aitzakia baduela egin duen ahaleginak kontutan hartuta. Areitio behera orain. Hemen Alex. Areitio gainera, ailegatzear. Azken indar gramoa ere horre eman nahi du Alex Aranburuk. Ezin duenean nola buruarekin ahalegin egiten duen hortzak biztan denbora guztian ze sufrimentu azken kilometro hauetan. Enrik Mas laugarren posturaino gerturatu da eta Lipowitzekin bat egin du beraz Lipowitzen hirugarren postua. Arriskuan du Borak. Lidertze aldaketarik ez, baina podiunean aldaketa izango da. Eta aldaketa horietariko bat Eskilmosek izan zezakeen, baina Eskilmose azken etapa honekin ez dago ondo ezkondua. Lehen urtean liderrekin zion, hirugarren posturaino atzeratu zuten, gaur bigarren postua ia eskura izan du, baina eskuratu azken arrastoa pasatzen denean eskuratzen dira kontuak txirrendularitzan eta lehiaketetan. Ordura arte ezin da ezer ospatu eta hori ondo ikasia dauka Eskilmose. Gaur ere bigarren postuan ia egotetik atzeratu beharrean izan da mailabiara bidean trabakoan bera erorita. Eskilmoseren postua Alexek 57 segundora dauka. 57 segundo jan behar dizkioke Eskilmoseri sailkapenean aurre hartzeko. 16 segunduko tartea baino ez dago oraintxe bertan, euren artean. 16 segundo. Eraz, ezinezko izango da. Non eta berriro erortzen ez den, ermuan sartzen oren lasterketa burua. Hemen Alex Aranburu! Ahalegin bete-betean, ez du amore eman nahi. Atzekoak atzeratu eta aurrekoen gana gerturatu nahi du. Ez da erraza abiedura horretan zorua dagoen bezala egon da. Eta aste ari da biribiltzen. Ze abiaduretan hartu behar den jakitea, Aste ari da biribiltzen Alex Aranburu. Aurreko egunetan, esan dugu aldapa ora inoiz ez duela ematen ari den, edo eman duen mailarik eman, azken etapa honetan, ekitaldiko gogorrenean ere. Hor da, Alex Aranburu ez ditu asko aurretik, honen beste aurreneko hamarretan seguro da, eta aurreneko hamarretan sartzeaz gain uste dut bere buruari halako konfiantza bat emango diola, hain etapa gogorrean, non ibili den ikusteak. Alex Aranbururen azterketa eginez gero uste dut, jardakioken orbain txiki bakarra horixe dela, konfiantzarena. Eta konfiantza horrelako errendimendua eman da, hobetzen da, orduan bere ganatzen da. Eta uste dut honek eta bai Jon Izagirrek eta taldeko arduradunek egiten ari diren lanarekin, ardenei begira ere, baikortasunez ekin beharko liokela Alex Aranburuk, sinistu behar du. Ardenetan garaipena lortzen dituzten txirrendulariak baino askoz gutxiago ez dela, estrategiak ere bere garrantzi izaten duela eta indartsuena izan gabere, lasterketa haietako podiuna lehiatu daitezkela eta hori hasieran behintzat sinistu egin beharra dauka Alex Aranburuk. Eta sinisteko bidea jarri du itzulian. Mas sartu da podiumean. Behinbineko podiumean, jakina. Une honetan dauden aldeak kontuan hartuta, Almeida, Schachmann eta Lipowitz izango ditugu azken podiumean. Ez, Lipowitz aurretik berriz ere, orain Lipowitz. Aurretiz, ageri zaigu berriz ere. 10 segundo aurretik, Masen aurretik. Haze borroka, haze etapa. Jo Almeida sendo, beste guztiak gora bera hundiak izan dituzte. Almenean edo ibilian. Baina sailkapena dantzan jarri du. Itzuliko 6. etapak. Zer den lehia azken muturreraino eramatea. Hemen Schachmannen taldetxoa. Hor daude, oraingoz 2. eta 3. postuan leudeken Schachmann eta Florian Lipowitz, bi alemaniarrak. Schachmannentzat ere itzulian inoiz izan duen posturik onena litzateke orain arte, 3 etapa garaipen. Eta urtengoarekin 4. bai, baina bere posturik onenak 10. eta 13. zituen alemaniarrak. Berriz ere, Mas jarri digute, Lipowitzen aurretik, lehen aipatu dugu. Gero atera egin digute, orain berriz ere sartu digute, sartu irtenean dabil. Aldearen arabera. Eta erne gainsariak ere. Enrik Masentzat garrantzitsua litzateke gainsariren bat ere hartzea badazpada. Gaizki behar du, gainsari hartzeko laukote horretan.
Aurreneko irurentzat dago gainsaria, aurrenekoarentzat 10 segundo daude, bigarrenarentzat 6, hirugarrenarentzat 4 segundo. Diesela da Enric Mas. Oso. Motela da esprinean Enric Mas. Almeida seguro da. Orain, etapa garaipena, ja. Zer moduz modatzen den Gili. Gilikazio egin nahiko du. Honezkero zenbat agindu eman ote dizkio. Aurreneko helburua lortu du. Gurpilan iraundu. Hemen beste aldapatxo bate, Erne men mugimendua dago, Joao Almeida aurrera egiten ari da. Almeida. Laura zutik hemen. Hauen min egiten dute. Enric Masek ere hemen egin behartuke alegina, Del Toro atzean usteko. Del Toro Larri. Gili ere bai, bete-bete eginda denak. Gili ere soberari gabe da, da azken zati hau egiteko Almeida eta Enric Mas. Oso kaltegarriak izaten dira justu duanarentzat aldapatxo hauek. Gorputza lehertzear jartzen dute. Sensazio oso txarrekin, hori infernua izaten da. Beno ba, Mas eta Almeida ari dira geratzen lasterketa buruan, 5 kilometro terdi. Oraindik ezin esango du, Gili ia menderatu dutenik. Ja, zulo handia da. Bai, tartetxoa, denbora gutxian zulo handia egin du hor Masek. Baina kontuz. Ibarko saiesbidera ateratzeko aldapatxo honetan, Gili eta Del Toro gurpietik kanpora. Alex Aramburu gerturatzen aurrera, Jordan Llegat ere hortxe dute gertu. Azze etapa amaiera egiten ari den Alex Aramburu. Maiabian bera aldegin baldin badu aldegin, ondorengo aldapatxoak ere ondo atera ditu. Zoragarria, nola ari den borobiltzen, bere asterik onena, ezkio itxasoko mutila. Bikaina ikuspegi guztietatik, edozein ertzetatik begiratu eta ez dago aitzekiari jartzerik Alex Aramburu egiten ari den itzuli ezin bikainago honi. Beno, eta itzuliti Paris-Roubaix egin behar dugu, bihar gizonezkoen proba izango da, proba ondia, emakumena bukatu da eta albistea da. Polan Ferran, Prebo, frantziarrak irabazi duela. Lehen da bizikoz parte hartu, estrenaldia zuen eta lasterketa eraman egin du. Eta horrexeagatik aipatu dut. Flandrian joan zen igandean bigarren izan zen, Estraden 3. izan zen, Ferran Prebo, itzuli berri da, eta zer da, eta Paris-Roubaix irabazi du gaur Polan Ferran Prebo frantziarrak. Beno, hemen, garaipenaren jokoan, Almeida eta Enric Mas, itzuliaia Almeidarentzat da, eta Enric Mas, podiumean, bigarren postuan Enric Mas, itzuli hasieran errojupeko kaskar egin zuen Movistarreko taldeburua. Alex Aramburu, aurrenekoz, Worldtourreko astebeteko proba batean, aurreneko 10etan izango dugu amaieran. Hitz egiten ari da Guillaume Martinekin. 28 segundora dator, Schachmanen eta Lipovitzen taldea. Hemen lasterketa burua, Enric Mas ere adarrak hautsi beharrean. Salkepenen aurrera egiteko aukera dauka, podiumean sartzekoa. Etapa garaipenaren ametxare izango du. Naiz eta jakin Joao Almeida bera baino azkarragoa dela. Eta segurazki Portugaldarra ez dela konformatuko. Markinas Xemeinen etapa garaipena lortu eta salkepen nagusia eramatearekin al izan ezkero. Enric Mas. Ez dago kuidadorik, lasai. Hor zurtziaz jokatu du Joao Almeidak eta bere ala sartuko da gurpilean Joao Almeida. Eta sartu da. Hori albiste izango litzateke, Enric Masek Almeida gurpietik ateratzea. Eta modu horretan oso seguru doa, lasai doa. Haundia izango litzateke. Distantzia bat hartu nahi du badazpada. Joao Almeida ez dauka bere ibili egin olako aitzakiarik. Segurtasunatik erabaki du hor metro batzuetako atzerapena izatea. 3 kilometro besterik ez. Itzuli amaitzeko. Eta gizon honek, 8. postuan zela ekin dio azken etapari Enric Masek. Eta podiumean amaitu behar du, bigarrenean. Itzuli osoan. Eskatzen dio, baina Almeidak ez du pasa nahi, Almeidak etapa. Oraintxe bertan bigarren legoke Enric Mas, bigarren legoke eta gainsaria dauka. Garbi entzun dugu, etapa uste aldidazu esan dio, etapa uste aldidazu eskatu dio Enric Masek.
Uste dut ezetz. Irudipena daukat ezetz, Usabiaga. Ez dira utziko? Almeidak ere bere aukerak aprobetxatu beharra duzka. Ara eroria, Guillaume Martin lurrera. Ara Guillaume Martin. Alex Aramburu beraz bakarrik da, orain. Guillaume Martin erori eginda. Jegat izan lezake behar bada berarekin, Fermin. Jegat ere antzuten. Kontu bihurgune honetan. Erne. Zorua oso arriskutsu dago, oso iristakor. Azitainen lasterketa burua helmugarako 2 kilometroren faltan. Zaten ari nintzen, Almeida bere aukerak aprobetxatu beharra duzkala. Taldeak egin duen lana ere borobildu egin behar izaten da. Gero, Pogačarrekin itzule hundietara joaten denean. Gero eta seguruago da gainera Enric Mas bigarren postuan. Eta diferentzia hauek gainsaria kontutan hartu gabe. Gero talde handiagoarekin irmoago bigarren postuan Enric Mas ustegabeko segurazki emaitza izango luke. Pasatzeko eskatu dio, pasatzen ari da Almeida, zerbait esan dio. Almeida Markina Semeinen irabazita da. Irabazi eta mailota jantzi eta erantzi gabekarri du mailota Eibarko azken etaponetara. Eta ez du erantziko. Azken kilometroan sartuko dira eta honen bestez, Almeida Portugaldarra izango du garaia. Almeida Aramburu llega gainean duela. 2019 geroztik azken etapan, 4 lider aldaketa izan dira. Ez da urtengo kasua izango. Tartean Gili eta Del Toro izango dira, ala geratu dira, ez dakit. Hortzak zorrozten joa Almeida Fermin, hortzak zorrozten eta buruan. Bai, Almeida lehiatu. Enric Masek ere ezin du hankaltxa, podiuna dauka, bigarren postua dauka jokoan, ezin du hankaltxa, beraz horrelako kontraesen bat izango du, etapa garaipena lortzeko indarrak, gorde egin nahiko lituzke, baina errimo moteldu ezkero, Schachmann gerturatu dakioke. Almeidak maillot horiarekin, ederra luke. Irudia, elmugan, azken elmugan, bere garaipenik handienaren atarian, nolabait esatearen, Italiako giroan etapa irabazitakoa da, baina hau beste zerbait da, itzulia, Worldtourreko lasterketa handi bat, benere Polonia irabazita, badu Almeida, aurre hartzen ari zaio, eta isin menderatuko du azken metroak itzulia amaitzeko, Joao Almeida buruan dela sartuko da lasterketa burua bihurgunean, seguro da honen bestez, Joao Almeida, orain pikima destutzearekin, ez zait iruditzen deskuidatuko denik, Enric Masek lehiatuko dio, baina gurpiletik ateratzen nahiko lan izango du, Enric Masek honen bestez hemen da, Pinegok egin zuena errepikatuko du, neurri batean Joao Almeidak, Binegok bakarrik harrapatu zuen elmuga, gurpilean Enric Mas duela, elmugaratu da garaile nagusia. Joao Almeida Portugaldarrarentzat etapa eta saikapen nagusia. Eta hemen Ben Gili, 3. postuan, haundia eginda gaur ere. 3. egunez jarraian iesaldi harrapatu, Del Tororentzat izango da 4. postua, Almeidaren garaipena ospatuz, jakitun, taldearen lana piribildu aldi izan duela taldeburuak Eibarko azken helmuga honetan. Eta orain Aramburu. Hemen dira Llega eta Aramburu. Eta Llega berak ere. Merezi ditu txaloak. Handi egin du. Nik uste dut aurten frantziarrei dagokienez, bai Bertetek, bai Jordan Llegatek, bai Axel Ogansek eta Bruno Armirelek lasterketa zoragarri egin dutela. Alex Aramburu esprintatzen, Alex Aramburu izango da horren bestez 5. postuan gaurko etapan. 6. Llega. Eta ja orain, zein postu dagokion Alexi azken sailkapenean. Hemen Oskar Ronley dator orain. Simone Velasco. Hor datoz Eskilmose. Hor behar du Schachmannek, hor behar du Lipovitzek. Eta azkenen aurre hartuta Simone Velasco. Eskilmose gogoratu. Lipovitz ere hemen da, Ilan Van Bilder, Eskilmose. Erori eta geratu dela multzo nagusitik kanpora etapa lehiatu duen talde txotik kanpora. Hor Gorskagner eta Joao Almeiden arteko posteko ikusi dugu, Enric Masek eta Eskilmosek ere elkarra agurtu dute. Iazko turrean 4.
Joao Almeida itzulian garaile eta aurrikuspen guztiak beteta gainera Portugaldarrak ez du utxik egin. Igotzailerik onena izan da eta gaur biribildu du bere asteko lan guztia. Lan zoragarri egin du. Oso sendo ikusi dugu hasieratik, ez da une bakar batean ere urduritu. Urduritzeko moduko egoerarik ere ez duela izan esango nuke. Iesaldia sortu denean, iesaldian kezkatzeko inorrezta izan. Jordan Jega zen sailkapen nagusian ondoen kokautakoa 3 minutu eta 18. Taldeak oso ondo babestu du. Taldekide zinguratuta egin du etapa osoa. Taldeak ere zuhurtziaz jokatu du. Ez dute gehiegi arriskatu, ez erritmoarekin, ez jatxieretan. Eta bakoitzak zuen gaitasunaren arabera lana oso txukun egin dute. Igor Arrieta ere gaur bikain ikusi dugu, igoeran zein ordekan, taldekide mesedetan indarrak ustutzen. Gero baita Brandon Manalti ere, Laengenek lehendabiziko zati egin du beraz. Bakoitzak zuen gaitasunaren arabera, indarrak ondo mailekatuta egin dute lan eta gero, azken errematea jarri dio Joao Almeidak. Entzun dugu, azken zatia nola Enrik Masek galdetu dion, etapa uste aldidazu, baina Joao Almeidak taldekideen lanare borobildu beharra zeukan. Hortxe etapa sailkapena. Joao Almeida garaile, Enrik Mas berarekin denbora berean, Ben Gil 3 segundura, Isaac del Toro 28, Alex Aramburu bikain 58, Jordan Jega 58 berarekin, eta minutu eta 19 heldu da tropeltxoa, Simone Velasco, Oskan Ronle, Felix Goskarne buruan zirela. 10 kanporako postuak hor. Etapa bikaina ikusi dugu, bikaina benetan. Etapa nagusia zen, desnivel positiborik handiena zuena, eta Joao Almeidak 2 etapa garaipen eta sailkapen nagusia eraman da, argi eta garbi utzi du. Bera izan dela gizonik indartsuena, eta ondo baliatu duela taldeak emandako aukera. Itzuli handietan, berezik iturrian aurten ere, Pogačarren mesedetan aritu beharko du lanean, baina ez da makala aukera emandakoan garaipenak lortzea, eta beti bilida gainera aurten lehiatu dituen itzuli guztietan garaipenetik gertu. Orain hemen helmugaratzen ikusten ari zareten txirrindulari hori, Joao Almeida. Valentzian eta Algarben 2. postuan sailkatu zen, Paris-Nizan etaparik gogorrenetariko batean Jonas Binego menderatu zuen, eta itzulian denak izan ditu bere atzetik. Txirrendulariak helmugaratu eta helmugaratu ari dira. Ze sarraskia, ze txirrendularien barreiatzea utzi duen Unai Iribar orain taldetxo honetan hemen Txomin Juaristirekin besteak beste. Kelderman ere sailkapen nagusiko lehendabiziko postuetan zegoen gizona oraintxe helmugaratu da 6. postuan zegoen, eta atera kontuak zenbateraino atzeratu den txirrendularia herberetarra. Etapa gogorra eta gogoangarria izan da. Emiel Bestringe, zikokosian espezialista den gizonare, oraintxe helmugaratu da. Hotzez daude txirrendulariak. Guzti egin dira hasieran izerdiz eta euriz gero. Amaitu da honen beste zitzulia, Eibarren amaitu ere. Eta Joao Almeidak, UAE taldeko txirrendulariak eraman du garaipena. Garaipen sorta izugarria. 27. garaipena lortu du UAE taldeak. Maximilian Schachmann, Gasteizen itzuli abiatu zenean gustora zen, orain ere hor bosteko horrek erakusten du, ez dela haserre. Joao Almeidak sekulako etekinak kendu dio itzuliari. 2 etapa garaipen, 4. Martina Xemeinen, lidertza hartu zuenan, indartsuena zela erakutsi zuen, eta gaur hortxe duzu sailkapena, Enrik Mas 2. postuan, minutu eta 52 segunduko aldearekin, Maximilian Schachmann azkenean podiunen 3. postuan sartuko da minutu eta 59. 4. gaur zorigaiztoko izan duen Florian Lipowitz 2 minutu eta 7. Matias Eskilmose 2 minutu eta 7. Ilan Van Bilder 2 minutu eta 18. Alex Aramburu 7. postuan. Etapa bikaina egin du, sailkapenan ezin izan du aurrera egin 2 minutu eta 55. Simone Velasco 8. 3:43, Oscar Ronley 3:50, eta 10. postuan Clement Champouzan, Astana taldeko frantziarra 3 minutu eta 55 segundura. Alde handiak, beraz, aratz eta garbi ikusi da Joao Almeida izan dela, aurtengo itzuliak izan duen gizonik indartsuena, eta indartsuena bakarrik ez, gizonik onena.
Giroa erabat okertu zaigu, euriari du zarra orantxe Eibar inguru honetan, temperaturak ere nabarmen egin du, kolpeti gainera behera, eta lana amaituta, jada podiumera bideratuta, protagonistak, aurtengo ekitaldiko gizonik indartsuenak, sailkapen osagarriak irabazi dituztenak, denak. Hor dituzue, Jo Almeida eta Enric Mas, buruz buru, aixe menderatu du Portugaldarrak. Enric Mas. Eta Enric Masek, lehen ere emanaldian zehar aipatu dugu, pena izango du, joan zen astelehenak Gasteizen egin zuen erlojupekoan lortu zuen postua, izan zuen galera. Hemen sailkapen nagusia etortako gizonen artean galerarik handiena bere izan zen, minututik gora galduta ekin behar izan zion, eta aurreneko etapa bukatuta Enric Masek. Gainerakoan, bere mailan ibili da, erregulartasuna erakutsi du, Enric Masek. Matxarian gora, ezin izan zen Almeida utzi, baina atzeti Almeidaren jazarpena izan zen talde txon irauntzuen Enric Masek. Beste baino gutxiago ez da izan, eta gaur, hor izan dugu buru-buruan. Egia da, Eskilmosek, zorte txarra izan duela, helmugarako 16 kilometrora erori eginda bakarrik, jaitxera batean. Gainerakoan iruditzen zait, Eskilmosek gaur hemen izango zela Giliren aurretik, Almeidarekin eta Enric Masekin. Atzoko garailea, Ben Gili, gaur ere bakarrik helmugaratu da, aurrean, baina ez aurrena. Hirugarren postua izan du, eguneko iesaldian gehien iraunduen Education Festeko ziklista Kiki eta Arinak. Etapa berez den gorra, eta gaur gainera etapari, azken kilometroetan eguraldi txarra gehitu zaio, lehenaz gain alegia giroa erabat okertu da azkenerako, alere gaitzerdi bukaeran izan dela. Hau etapa orantxe ari duen jasa honekin egin behar izan balute hasieratik, ez dakit hemen gaur ze ikusiko genuen. Hortxe dugu berriz ere, sailkapen nagusia Almeida Mas eta Schachmann izango dira podiumean. Lipovic, Eskilmose, Van Wilder eta Alex zazpigarren postuan. Eta pasieran zuen postu bera du. Ezkiotarrak etapa amaieran Gilo Magtan, Simone Velasco geutxi egin dio, aurreneko 10etan zen. Eta aurreneko 10etan bukatu du, Simone Velasco aldiz hor Steve Kras atera dute aurreneko 10etatik. Steve Kras eta atera duten bestea, Wilco Kelderman izan da. Ondorengo postu eta Xampusen, Clement Berté, Buitrago, Jordan Llega, iesaldian lan hona egin den mutila, Del Toro, Bergalito. Hortxe, ondorengo postuetan geratu direnak. 74. ekitaldia honen bestez, historia da, eta 74. ekitaldia Almeidaren izenarekin geratu da, grabatua. Jo Almeida, guaeko gizona, guaeren denboraldiko 27. izango da, sailkapen nagusikoa. 26. izan da etapa, 27. azken sailkapena, ze markina xeneingo izan zen 25. Ez dago ezki, bi etapa eta sailkapen nagusia. Alegia, Pogatxarren aldamenean lanerako beste aldarte bat izango du. Ondorengo probetan Jo Almeidak. Nortasun handiko mutila da, gauzak argi eta aurrez aurre esaten dituena, esan behar den lekuan gainera. Garaipen honek arnasa emango dio, handiaren aldamenean morroi lanean. Itzuli handietan bereziki, lanean aritzeko.
Beno, laster izango dugu podiuma eta laster ekingo diogu hemen setean etapak eman duenaz egingo dugun izketaldi txoari laster ekingo diogu. Alfontxo Arroyo ikusi dut, gerturatu dela. Alfontxo, etapa txarra. Etapa txarra bai. Bueno, etapa txarra zen. Horrelako ibilbidearekin, etzegoen besterik. Etzegoen besterik. Gainera bukaeran berinkazioa eta guzti, osagai guztiak izan ditugu. Hori da, kinga jarri diote gaur. Erorikoak ere bai. Bai, eta eskirmosena ere. Pena, badu zerbait itzuliarekin, eskirmosek, Danimarkarrak, beti badu zerbait. Bueno, protagonistaren bat badu, Inigo Lasak. Liderra garailea, Inigo, zer dio Portugaldarrak? Ze ipatuko te du, zer iruditzen zaizu? Horitxe da, hementxe daukagu itzulenetako protagonista handia, Joao Almeida. Felicidades por la victoria. Ganar además en la última etapa con el maillot amarillo es increíble. Sí, estoy muy contento, el equipo ha hecho un trabajo muy bueno y la verdad es que lo hemos hecho perfecto y estoy muy agradecido por todo lo que han hecho por mí y ya está, venga la próxima. Primera gran vuelta por etapas que ganas. Nos decía Machín que viendo el recorrido era como una prueba de fuego para ti, para ver qué tal te encontrabas. ¿Tú qué tal te has encontrado en esta Itzulia? La verdad es que me he encontrado bien. El recorrido no era perfecto para mí, pero yo creo que hemos hecho todo lo que podíamos, lo hemos dado todo. Al final hemos ganado, estamos muy contentos, pero mismo que no hemos ganado, lo intentaríamos todo y hay que terminar satisfecho, además con la victoria. Esta etapa, la última, suele ser muy difícil de controlar, pero desde el primer momento se ha visto que vosotros erais el equipo más fuerte. Eso te habrá dado un poco de tranquilidad, me imagino, ¿no? Sí, el equipo estuve muy bien hoy, como siempre, y han estado muy fuertes. Y llegar a ese puerto duro donde he atacado con 5 tíos o 6 tíos delante mío me da motivación para correr más, es la verdad, pero bueno, hemos estado un día increíble, hemos terminado con un poco de lluvia, pero la semana ha sido muy buena y muy contento. Que el equipo esté bien da tranquilidad, pero luego hay que terminar el trabajo, ¿no? Tú eras el gran favorito cuando salieron los participantes y lo has hecho. Sí, la verdad es que estaba un poco nervioso al inicio porque hay muchas cosas que pueden pasar que no podemos controlar, pero al final así que he visto que tenía buenas piernas y la etapa iba bien, estaba calmo y pues hemos hecho nuestra carrera hoy, la mejor defensa era atacar y lo hemos hecho, al final estaba ahí delante y creo que estaba garantida la victoria, si no me caigo así y ya está. Ha llovido, lo has comentado, ha habido caídas. Una Itzulia aquí en el País Vasco no se puede acabar sin la lluvia. Sí, la verdad es que hemos terminado bien. Infelizmente ha habido caídas también hoy y espero que Matías Kelmos esté bien. Se ha caído ahí mal en una curva, estaba un poco muy slippery, no sé cómo se dice en español, pero espero que esté bien y que recupere. En los últimos kilómetros nos ha parecido que Enric Mas te ha pedido la etapa. Sí, al final sí, pero las victorias hoy en día son muy caras en ciclismo y mis compañeros y mi equipo le merecen mucho y he dado todo. La verdad es que iba muy fuerte hoy Enric, me ha sorprendido un poco, pero al final tuve las piernas para rematar la etapa también. Pues felicidades y disfruta de esta Itzulia. Gracias. Garaipena garesti dabe, eta esan duena, taldeak egin duen etapa egin da. Oraintxe jarraituko dugu, etapak eman duena, hemen, ja zeta pres dugu eta gonbidatuak ere bai. Almeida, utxik egin gabe, eta saikapen nagusia zezik, azken etapa ere bai. Maillot horiarekin honen bestez, Binegok irabazi zuen maillot horiarekin etapa bakarrik helmugaratuta lortu zuen Binegok erakustaldia eman da. Almeidak ere beharrik ez zuen, Almeidak maz beste inorizitu izan gurpilan. Ez dakiguna da Eskilmosek zer egingo zuen erori izan ez palit iruditzen zait. Horiekin izango zela, baina Almeidak esandako helburua bete du. Etapa eta saikapen nagusia biak ateatuta. 74. ekitaldi hau bereganatu du Portugaldarrak. Hemen setean Omar Fraile daukagu, Santurtziarra, ongi etorri Omar, arratsaldeon.
Eskerrik asko. Ondo, ¿qué tal? Bien. Bien, la verdad que ya después de haber terminado ha sido un día realmente durísimo. Difícil, día difícil. Sí, sobre todo porque al cambiar el formato de la Itzulia, de meter al principio los puertos más duros, ha hecho que bueno, pues se acumule muchísimo la parte primera y luego UAE ha marcado un paso que se iba muy incómodo. Luego, bueno, pues con la caída esta de la entrada ha sido realmente una locura, o sea, no sé qué han hecho. En la etapa, ¿cómo habéis planteado la etapa vosotros? Bueno, queríamos meter a Ser en fuga, por lo menos para que iría por delante, porque ayer demostró que tenía unas muy buenas piernas, pero bueno, yo creo que con la lluvia pues no ha tenido sus mejores piernas, ya ha llegado como muy pasado de frío y así. Y no es que sea un día frío, pero al final pues ya sabes. Sí. Y menos mal que la lluvia ha hecho acto de presencia al final, ¿eh? Sí, además ha sido por tramos, porque nos ha empezado a llover un poco, luego de repente se ha secado, nos hemos quitado la ropa y luego la parte final otra vez. Y al final esa baja de temperatura pues Asel iba sin piernas y bueno, pues al final pues he tirado yo un poco para adelante hasta donde he podido, porque me ha pillado justo la caída. Y la verdad que yo hoy pues en lluvia pues no iba mal para despedirme. Omar, ¿qué valoración haces de la Itzulia, de tu última Itzulia? Te dejaste ver en la etapa de Guernica-Lumo. Sí. En lo general, yo creo que me voy contento. Nos vamos con victoria de etapa. Ayer también hicimos un gran trabajo con Asel. En lo personal, pues bueno, he disfrutado muchísimo. Lo que pasa que es verdad que las alergias me han afectado muchísimo y hasta que me ha bajado un poco la temperatura ayer y hoy pues no me he encontrado del todo bien. La verdad que podía haber hecho este tiempo toda la semana y me hubiera venido perfecto, porque las piernas las tenía y había llegado muy bien de forma, pero bueno, me quedo muy contento. Bueno, te has despedido de la Itzulia, pero queda mucha temporada, ¿eh? Joder, la verdad que queda mucha... Estamos en abril. Sí, eso es. Al final parece como ya está, no, queda mucha temporada. Ahora nos marchamos a las clásicas de las Ardenas y bueno, pues espero luego un poquito de calendario para pues, terminar la Vuelta a España. Te dejaremos en paz, Omar. Ya veo que estás medio tiritando, o sea que suerte. Nada, eskerrik asko. Y que vayas disfrutando. Eskerrik asko por recibirme aquí. Eskerrik asko, Omar Fraile Santurtziarrari esan bezala bere azken itzulia amaitu du. Omarrek Guernica-Lumoko etapan ikusi genuen pelotoiaren buruan jarrita zenbait kilometro egin zituen, eta gero bere taldekideak Axel Orange izan zen. Hiliren atzetik pelotoiari aurre hartuta helmugaratu zena. Egia esan, gaur egun Ineosek sailkapen nagusiari begira kontuan izan da Ineos lehen Z talde zen, Sky Ineos, Javier, erabat aldatu da taldea eta hauen egin beharra ere pentsa. Garai batean, oraintxe gu gauden bezala, foko artean ibiltzen ziren eta gaur egun itzalean geratu dauen jarduna ere. Zer ez da betirako izaten, eta esan genezake Sky taldeak 2010 urte hartan hasitako aro zoragarri ark aldaketa bat izan du, eta orain aldaketa horretara egokitzen ari dira, eta taldearen norabidea pixka bat ere zehazten ari dira. Txirrindulari gazte edo atsu batzuen aldeko apustu egin dute, behar bada pazientzia beharko dute, baina egia da, lehen oso goian zeudela, langa ikeragarri goian zegoen, eta horri eusteare ez erraz izaten, eta hainbat turri irabazita gero, pentsa zer egin zuten azkeneko hamarkada hartan. Aurrena Bradley Wigginsekin iragartzerik etzegoen garaipena lortu zuten turrean, gero 4 tur lortu zituen Frunek. Ondoren, lortu zuen tur bat, Egan Bernalek eta Geraint Thomasek ere. Beraz, hori ia ezinezkoa zen zerbait zen. Beraz, langa horretatik gorago ez zegoen egiterik. Aro hori amaitu da, eta orain Ineos taldeak uste du seriotasunez lanean jarraitzen duela, eta bide horretatik jarraitzen baldin badute, nor daki hemen Arribitxiak Bizpahiru urtetan egoera erabat aldatu dezakete, eta zorionekoa da, Ineos taldeak gutxienez txirrindularitzaren aldeko apustu egiten jarraitzen duela, arrakastatik zertxo baita apartatu baldin badirare, jarra dezatela bide horretan, lehen bezala lana eginez gero emaitzak etorriko dira eta. Txapela buruan, Joao Almeida, itzulia, bere palmareserako, bere garaipenik handiena, itzuli txikiak eta irabaztakoa da, Golturrean Polonia irabaztakoa da, esan dugu, baina hau beste zerbait da. Eta lortu du, eta esan duguna, beste gorputzaldi bat izango duela, Pogačarren aldamenean lanean aritzeko Schachmann, aldamenean Enric Masek egin du Alfonso Polita, eta pasieran 8. zen, 2. posturaino igo da Enric Mas. Beti gora egin du itzulenetan Enric Masek, lehen egunean minutu galdu zuen erroiupekoan, eta azken bi egunetan maila handia erakutsi du Mallorcako ziklistak,
eta hor buru belarri sartu da, podiumaren lehia hortan azkenean lortu du bere helburua, bigarren amaitu du itzulia, eta Kataluniako goltan egin bezala, beste podiumak lortu du Movistarreko ziklistak. Xabier, hemen, espero ezkenuena, Schachmann. Espero, hasieran guk ezkenuen, espero, nahiz eta zenbait gonbidatuk esan diguten, bueno, nik esan gonuko horrezko postu baterako, bai agian, baina podiumerako, nik ez. Nik ere errazago ikusiko nukeen 5 eta 10 bitartean aurreneko 3 postuetan baino. Egia da berak maila ona eman duela eta bereziki erlojuaren kontrako saioan garaipena lortu eta gero konfiantza izan zuen. Defensa oso ona egin zuen eta gero azken egun hauetan ere hainbestean ibili da gabezia batzuk bisteratu zaizkio, baina uste dut Schachmannek eta hori ezin dugu ukatu, datuak hor daude, inoizko itzulirik onenetariko egin duela sailkapen nagusiari begira. 2019an 3 etapa garaipen lortu zituen egia da. Baina gero sailkapen nagusian bereziki azken etapan pot egin zuen, bera egin zuen eta bere posturik onenak orain arte 10. eta 13. postu ez ziren. Gaur podiumean sailkatu baldin bada eta aste osoan ibili den bezala ibilita, uste dut gure iragarpena pikutara bidali eta errepideak merezi zuen eman diola. Hortxe da, hartzengo ekitaldiko azken podiuma. Hemen dantzaria, agurra eskaintzen, pena eguraldia. Pena eguraldia, euria zarra. Ekitaldia gurtzeko, ekitaldia gainerakoan, ze giroarekin, bai, joan den aurten. Uda giroarekin izan dugu gaurtan. Zoragarria. Itzulia, Fermin. Eta amaitu ohiko eguraldiarekin. Bueno, hortxe dute agurra. Sailkapen nagusiko aurreneko 3 lagunek, Almeidak, Masek eta Schachmannek. Eta hortxe da, podiuma osatuta, aurrera egingo dugu sari gehiago baititugu gaurkoa banatzeko. Azken sailkapena, Almeida, Mas, Schachmann, Lipowitz, Eskilmose, Van Wilder, Aranburu, 7. postuan. Kilomaktan, Velasco eta Only esan dugu aurreneko 10etatik. Kelderman eta Steve Crash atera dituzte. Eta Kilomaktan eta Oscar Only sartu dira. Azken etapa honetan aurreneko 10 onenetan. Eta Joao Almeida, Nazaret ingurukoa da, Joao Almeida. Nazaret zerbaitegatik ezaguna bada surfagatik da. Honek surfeko taula ez omendu bat ere maite. Baina olatu harrapatu da bilida? Olatu hona harrapatu du. Eta ondo surfeatu du gainero sabiaga harrapatzea bada eta azkeneraino ekarri du, Maixotasunez jokatu dela. Uste dute ikusi egiten zaiola gainera zailutako txirrendulari dela. Lehen gaur emanaldian ere esan dugu, 14 aldiz sailkatu da lehendabiziko 3 postuetan itzulietan. Txiki zein handi, zeren giroan 3. postu bat badu, turrean 4. ere bai, eta giroan bertan ere 4. postuan sailkatutako gizona da gizon hau. Ikusi du taldean bertan eta bere larruan ere lider izan eta ura galtzen sufritako gizona da. Eta horregatik uste dut horrek txirrendularia zaildu egiten duela. Nortasuna eman egiten dio eta ondorengoetarako presioak gehiegi estutu gabe ere nola kudeatu eta jokabide zailetan asmatzen erakutsi egiten dio. Eta gaur uste dut Joao Almeidak hori guztia erakutsi duela eta horren bestez inolako pitzadurarik gabe lortu duela azken garaipena. Medut berde ere, berarentzat da puntuen sailkapena, Joao Almeidarentzat, Alex Aranburu, 2. postuan, Ben Gili, Schachmann eta Del Toro aurreneko 5 osatuz. Alex Aranburuk ere aitzakiri gabeko lasterketa egin du. Bai, ustekabe galanta eman digu Alex Aranburuk eta gaurkoa benetan etapatzarra egin du Alex Aranburuk. Enduen ustenik hain aurrean sartuko zenik kontuan izan da profila, zen bedate zeuden, ze gogortasuna zeukan gaurko saioak, baina benetan errendimendu bekain eman du eta oso sasoi betean dagoela erakusten ari da, erakutsi du Ezkioko ziklistak. Baina ez de bigorreko hemen, podiumean, mendia irabazita. Honi, mendia tokatzen zaio, Usabeaga den lekukoa izan da. Ze irabaziko du Armirelek, erlojupioak irabazten ditu esaiatzen. Horregatik egin zaigun deigarria, erlojoaren kontrako saioan Frantziako txapelduna izan zela jakitea, eta egia esan, gorpuzkera horrekin erlojoaren kontrako saiorako uste dut mendatetarako baina gorpuzkera hobea daukala. Txirrendulari astuna da, baina mendatetan eta bereziki iesaldietan saiatzen den gizona da eta uste dut iesaldietan egiten duen ahaleginari esker dela batez ere ezaguna eta itzuli honetan hasiera batean haserre zen bere espezialitatean erlojupekoan huts egin zuelako, bere burua jipoitu zuen, baina haserre ateratzeko esfortzu hori ekin zion iesaldietan murgiltzeari. Bizpahiru harrapatu ditu, onak mendatetan puntua lortu ditu,
eta hortxe daukasaria. Armirel, Gili eta Zuler. Zuler azkenean hirugarren, Gili gaur hartu dio, ez da harritzekoa. 3 egunetan jarraian izan da, eguneko ihesaldian Ben Gili izan eta iraun. Eta atzoia errematatu egin zuen. Erakustaldia eman da Ben Gilik. Gazterik onena. Gaztea eta ona, izan ere biak baitaude uztartuta une honetan Del Tororen sari horretan. Bai horixe. Hau, afizionatu mailan ere etorkizuneko enturra eta lorpen handiek erdietxita ailegatu zen, profesionaltara oso azkar eta oso ondo egokitu da, aurten bertan Milano Torino menderatu zuen maila handiko txirrendularien kontra, eta hemen ere uste dut Joao Almeidak izan duen, premia handirik ez du izan, baina Joao Almeidak izan duen emakulurik garrantzitsuenetariko bat izan dela. Hasiera batean gainera, Biasaingo etapan, Oxan Fernandez Matxinek proposatu zuen txirrendularitza erasokor hartan mugimendu handiak egin zituen, gero kukuak uste du neurri handi batean oker joziela, azkenean eurak ere nahikoa larri ibili zirelako, Joao Almeidak ez zuen utsegin, baina uste dut Joao Almeidak bera bakarrik ez, baizik eta gerora Isaac Del Torok azken egun hauetan erakutsi duen kirol mailak eta gaur ere larritasun une guztietan liderren aldamenean izateak erakusten duela nolako maila duen. Bueno, eta talderik onena, Sudal, Etxamarren saria, Ibonor. Ibon Barberia bertan dela. Sudalek ere lasterketa egin du, oso lasterketa hona egin du Sudalek. Bai, patzeko Van Bilderren lana ere, Dudarik gabe. Bikain aritu da, Van Bilder eta aurrenekuko nagusian lortutako postua, orezko postu hori. Aurki debutatuko duen Renko Ebenepol ez da serre izango. Ikusita taldeak zen olako egitura aldaketa egin behar izan duen, gare batean arbidetan jaun eta jabe ziren taldetik orain bera babesteko Patrick Lefebrek azken urte hauetan egin dituen fitxaketan olako fruitu ematen ari diren eta arrobeti beste batzuk nola azten ari diren ikusita Renko Ebenepol ez da serre izango, batez ere mendatetan Mikel Landa, Schachman eta Ilan Van Bilder maila horretan dituela jartzen. Ebenepol ez haratago erakutsi dute taldea badutela. Alex Aramburu, Beasaingo etapa irabazitakoa Joseba Urkiola, EITB Mediako kirola arduradunarekin, ezkiotarra podiumean, handia egin du, Alexek, ikaragarri egin du ortengo itzulian, etapa irabazi du eta iraun egin du sailkapen nagusian. Gaur bezalako etapa batean sekula ikusi gabe ginen, Alex Aramburu. Ibili den lekuan, aurrean, indartxonen inguruan, Unai Iribarrek ere lasterketa egin du. 6 minutu eta 31 segundora geratu da, Unai Iribar, Xavier. Eta ez da, harritzekoa? Bera, etorri da, egunak pasala, asko eman da ordea. Azken bi egunetan errekuperatzea kosta egin zaio, baina nik uste dut Unai Iribarrek itzuliari kendu behar dion lerroburua eta ondorioa dela, urrats garrantzitsu egin duela, kosta egin zaio afizionatuetan bere inguruan ibiltzen ziren txirrindularien parera ailegatzea, baina aurtengo honetan, profesionaletan egin duen urratsik nabarmenen egin du, horre konfiantza eman behar dio, eta uste dut bide horretan jarraitzeko indarrare eman beharko liokela, egin duen itzulia kontutan hartuta. Bikaina egin du txirrindulari honek, Bruno Armiraiek, eta hortxe dugu podiumean. Saiatuen saria eman aldiote, Armireli. Beraz, frantziarraren... Hor da berriz ere podiumean, ala izango du. Ez da doakoa izan, Ez. Ondo merezia. Gili atzo jasota da, eta ezin, bigarren egunez jarraian Gili dioman. Ondo merezia, egunero. Bai, Beasainen amaitu zen etapan ere Santagedan eta Mandubin eta han izan zen, Bruno Armirel. Hau izan da, 11 guztien tapakia. Atzo ere iesaldean izan zen, eta gaur ere. Osart jokatuta gainera, minutuko tarte ere ireki du, Gili eta Jon Izagirre eta Txomin Juaristi eta ziren taldearekiko. Gero, haiek mugitu direnean, maila ere osatu hau zuten eta Armirelek berak ere seguraski esfortzu guztiak ondo errekuperatu gabe, zerbait bera egin du, baina uste dut txaloak merezi dituela eta itzulia hasi baino, askoz ere gustorago amaituko duela, edo amaitu duela esango nuke. Iaz lider aldaketa izan zen, aurtenez.
Orain urren hauek Magnaltirekin azken etapan mailota galdu zuen, gaur ez. Magnaltik gora berak izan ditu. Magnalti zenbait egunetan ondo azaldu da, pelotoi buruan Almeidaren aldamenean, urrena berriz, Bizpahiru taldekide eta Magnalti falta zela, ikusi genuen gaur aldiz berriz ere maila eman du Magnaltik. Horregatik ez da oso fidatzeko txirrendulari, eta uste dut horregatik ez diotela ematen beste batzuei ematen zaizkien aukerarik ere da. Nolabait, UAE taldean esango nuke buru-buruan eta alde izugarriarekin Pogačar dagoela, eta haren aldamenera ez da inor gerturatu egiten, ez taldean eta ez da ia pelotoian ere esan genezake. Gero beste eskaila maila batean daude, itzuli handietan harentzat lan egingo dutenak, baina beste lasterketa batzuetan askatasuna izango dutenak. Eta hor, hiruzpalau txirrendulari daudela uste dut. Batetik itzuli eraman duen Joao Almeida, bestetik zer esanik ez, Ayuso, Adam Yates eta Pavel Sivakov bera ere bai, eta gero haien ostean legoke, nire ustez behintzat, Brandon Magnalti ez baitu haiek adineko bermerik ematen astebeteko itzulietan ere. Beno, hortxe daude, lau mailotak, bi Almeidarenak dira, puntuetako saikapenekoa eta saikapen nagusikoa. Del Toro taldekidea, Gaztelikoenaren mailota soinan duela, eta Bruno Armirel frantziarra mendiko mailotarekin. Txapela buruan, hor segitzen du Joao Almeidak, 26 urteko Portugaldarra. Italiako giroa podiumean amaitutako gizona, iaz turrean podiumetik gertuen geratu zena, laugarrenean. Nonbait Inigo Lasak, batu protagonistaren bat, beraz, Inigo hori emango diogu hitza, ia zein duen aldamenean. Arratsaldeon, hazen olako itzulia egin duzun? Bai, arratsaldean, bai, gustu azkenen. Bukaran azkeneko isuan ja asko sufritzen ari da ezin izan eta aguanta, baina bueno, egun ez egun gustua egitako sensazioekin. Lehen nekea aipatzen zenuen, baina etapa nagusian 5. egin duzu? Ez dakit, bai, atzetik aurreaka, bagainekin aurren ja gruputxa zeola, eta bueno, euri hasi do, eta jendea pixka mozen hasi da, eta bueno, aurrea, ez dakit, gustua, 5. egin baldin badet. Ez dakit espero zenuen itzuli honetan haino dindo ibiltzea goraka? Ez, egia esan sekulan ez ikusi ez, baina aurren. Lanak ondo inda, etxeko lanak ondo inda etorri ginen, baina bueno, pozgarria da hola ikustea, eta gero motivazio bat ematen dizu klasika biden. Honek ez dakit gauzak bir planteatzeko ere ematen dizun? Bueno, urtez urten ere buru ire pixa gehiago segitzen nahi naiz, eta hau da bidea ez, urtez urte hobetzen jutea, eta nivela balba da, bintzatik gotzen jutea. Hala ere imaginatzen dut, 7. postu hori baino ilusio handiago egiten dizula etapa garaipenak, ez da? Bai, azkenean etapa baten bilan etorren, eta gero 7. postu hori garri etorri da ez, hor gabiltzen burrukan, eta oso gustora bai. Hemen saritzen dena regulartasun hori da, uste dut Lodosako etapan 12. izan zinela, Beasainen irabazi, Gernikan 5., gero 4. gaur berriro 5., beti aurrean ibilizara etapa guztietan aurrean. Horrek sekula konfiantza duzula eta motorra ere bai hankak erondo daudela? Bai, egun ez egun ondo juna ez, nekea ja bazion bai gaur, baina bueno, egunero saiatzen etapa garaipenan bila eta gero garaipen batekin oso gustora bai. Euskal Herriko itzulia zen genuen amaitu euririk gabe? Ez, ezintzen amaitu itzulia euririk gabe eta ederki ari du hemen, Eibar inguru honetan. Alex Aranburuk, postua berez etorri da. 7. postua etapa garaipenen joko nebilinez eta berez etorri da. Ez da berez etorri, bila joan da eta iraun egindu. Eta zer izango tezen, Alfontxo, Jon Izagirrek bere maila eman izan balu, behar bezala etorri izan balitz itzulira ikusita Alex Aranburu non ibili den Kofideseko bi euskaldun horrezko postuetan. Jon Izagirrek erakutsi zuen Lizarrako sari nagusian, maila honean iritsi zela, baina eroriko ark nik uste min egin diola, eta ez dela puntu-puntuan iritsi itzuli honetara, bestela nik uste hor podiumaren jokoan sartuko zela, Jon Izagirre, eta Kofidesek hor jokatzeko beste karta bat ere izango zuela, baina benetan Alex Aranburu berak ere esan du, berare harrituta dagoela mandako mailarekin, eta zuek aipatu duzuen moduan, urtetik urtera urratsak egiten ari da Alex Aranburu, eta orain maila hau emanda, arrenetako klasikoetan kontutan hartzeko mutila izango da. Alex Aranburu, beste batek ere pozik behar du, UAEko managerretako bada, basauritarra, Joxan Fernandez Matxin. Joxan Fernandez Matxin, arratsaldeon, zorionak.
lloviendo, pero con una sonrisa. Eso significa algo. Victoria etapa, victoria a la general. Y quizás lo más satisfecho de todo es el trabajo de los compañeros de equipo, de los chicos. Ha sido la verdad que espectacular, un compromiso, una actitud y una convicción de hacer cada uno su función. Langen ha estado perfecto, tenía que controlar hasta los autobuses, hasta Carabieta. A partir de ahí Arrieta tenía que hacer la vueltita de Carabieta hasta Eibar otra vez antes de Cravelín hasta Carabieta y la verdad es que lo ha hecho impresionante. A partir de ahí Brendan ha hecho un trabajo inmenso hasta Isúa, Félix ha acelerado y bueno, el resto lo que habéis visto. La verdad que el equipo ha estado de 10, además sobre el plan A que teníamos planteado y queríamos luchar incluso por la victoria de la etapa, que era por lo que habían trabajado los 150 kilómetros de carrera, yo creo. Has comentado que el equipo ha estado de 10. Sobre el papel, siempre que está el UAE, siempre es favorito, pero luego hay que tener piernas para hacer lo que ha hecho el equipo aquí. Y luego hay que tener también los corredores con la actitud y el compromiso, porque a veces se tienen buenas piernas, pero se tiene que saber cuál es la función de cada uno y aquí lo tienen claro, ¿no? Hoy se corría para Joao, si se llegaba al sprint tenía la opción de llegar en un grupito de 4 del Toro, entiendo que lo sabían los compañeros de Fuguayan y bueno, al final han llegado 2 y perfecto, contento con la actitud y el compromiso de los chicos. Nos comentabas que lo de Joao, para Joao esta Itzulia era como una prueba de fuego, me imagino que con nota, ¿no? De 10, mejor dicho, de 12 sobre 10, porque el compromiso, como te digo, no solo es una cuestión de actitud, sino además también de convencimiento. Joao ha ganado una etapa de montaña, ha ganado una etapa complicada técnica, ha ganado la general, la verdad es que es una prueba de fuego superada. Te contamos no sé si era el jueves o el miércoles, el jueves creo. ¿Qué le pasa a Igor Arrieta? Hoy le hemos visto muy bien. Hoy, ¿qué me dices de Arrieta? Hoy bien, ¿no? Hoy ha hecho un trabajo, ha empezado en Cravelín, ha acabado en Carabieta, ha hecho la vuelta entera prácticamente él, con una caída dura que tuvo ayer. Como te digo, para mí esa actitud y ese compromiso y ese carácter de equipo que tenemos es lo más importante y hoy lo han demostrado, ¿no? Yo creo que la victoria hoy era por todo el trabajo del equipo que han hecho, por todos los chicos y por ese carácter, sobre todo ganador, ¿no? Para mañana no dan lluvia, pero hay una gran expectación. No sé qué nos puedes decir. Hay gente que dice que sí que Pogačar sí puede ganar, otros que dicen que al no haber rampas ni no haber dureza que no puede soltar a Van der Poel. Tú que le conoces, ¿qué nos puedes decir de cara a mañana? Yo creo sinceramente que menos un sprint de 200 corredores puro, el resto puede ganar cualquier cosa, Tadej. Pero tú confías. Edo zer gauza irabazi dezake? Ezkinatek harrituko, bihar Paris-Roubaix, bere aurreneko partaidetzan irabaziko balu, ezkinatek harrituko. Ia ez gaitu harritzen ezerk, mutil honek egiten duen ezerk ez gaitu harritzen. Almeidak irabazi du, matxin gustora dago, Almeidarekin gustora dago, taldeak izan duen jarrerarekin, taldeak egin duen lanarekin. Hortxe duzue, Joao Almeida, Italiako giroan 15 egunez zibili zen Joao Almeida, maila rosarekin, Etnan amaitu zen etapan, Caicedo irabazi zuenean, pandemiako giroan izan zen 2008an, maila rosa jantzi zuen eta azken astean, 18. etapan, Lagi Kankanon utzi zuen Hindley kendu zion egun hartan maila. Etzen podiumean sartu, laugarren postua ordea, kendu egin zion Pello Bilbaori azken errojupekoan urte hartan, Joao Almeidak. Giroan etapa irabazitakoa eta emanaldien zer aipatu duguna. Ahaztu egiten zaigu, baina iaz Turrean laugarren izan zen, eta uste du Xavier, horrek dena esaten duela. Frantziako Turrean, bere talde buru aurretik izan da, berak laugarren amaitzeak, ez du komentari hori egia onartzen. Gehien ez ere zertxo gehiago loratzeko, baina uste dut hemen justifikazioak eta maila erakusteko lekua errepidea da, eta zer errepide zailagorik Turra baino norberak bere maila erakusteko. Beraz, uste dut Turrean laugarren postuan sailkatzen den txirrindulari batek astebeteko edozein itzuli irabazi dezake, eta Joao Almeidari uste dut profesionaltara pasazenetik gainera somatzen zaiola txapeldun izaera. Beti gora begiratzen du, baikortasunez, ez da beldurtzen, jokabidez asmatu egiten du eta gorputza laguntzen dionean
hortxe dago ere palmaresa. Podiunez beteta, eta orain, Ulturreko garaipen handi batekin ere bai, lehen Polonia ere bazuen, baina orain uste dut beste koska bat goragoko garaipena lortu duela, eta horren bestez, naiz eta urtearen zatirik handiena, eta karrerarik garrantzitsuenetan besterentzat lanean aritu beharko duen, uste dut bere palmaresean eta bere kirol bizitzan gora egiten ari dela. Beste elkarrizketa bat ere badaukagu, podiomen ikusi dugu Urretxuarra, Isasa, uste dut iesaldiri luzenaren saria jaso duela, Xabier Isasak entzuna egingo dugu, Inigo Lasarekin. Xabier Isasa, itzuliko iesaldirik luzena, eskerrak lodozan ezen duten eguraldi hau eduki. Bueno, bai, itzuli oso eguraldi hona eduki deu, eta bueno, gaur euri pixkat, eta bueno, bai, egun horretako etapa oso luzea izan zen, eta iesaldi luzenan sarekin pozik. Gaur sufrita tokatu da, etapa gogor honetan. Bueno, bai, ja banekin nolako izango zen, eta orduan hasieratik mentalidade horrekin atea gea, eta bueno, etapa gogorra egin da, baina bueno, bukau dugu. Taldeak protagonista izatea zuen helburu, eta izan zarete, ezta zurekin eta Txomin Juaristirekin. Bai, hori izan gure helburu nagusia, eta bueno, hasieratik saio gea protagonistak izaten, eta gero bukaeran egotea oso zaila itezaigu maila oso. Xabier Isasa, azterketa polita egin du, iesaldi ona egin zuen Lodosara bidean eta horri izan du saria. Ben Gili izan da protagonista azken 3 egun hauetan, atzo irabazi egin zuen, gaur 3. amaitu du, Ben Gili hor duzue irudietan. Sailkapen nagusia lehiatzera etorri zela esan zion atzo Inigo Lasari, Alfontxo? Sailkapen nagusia lehiatzeko moduan etorrita zela gainera erakutsi du egun hauetan Irlandarrak. Bai, hala da, sasoian iritsi dela erakutsi du Education Firsteko ziklistak, eta, bueno, egun txar bat izan, eta aukera guztiak joan zitzaizkion, baina atzo eta gaur erakutsi du aparta dela, horrelako ibilbide hautsietan, pelotoiko trebendetako bat dela, erakutsi du Education Firstekoak eta atzo egindakoak, eta gaur berriz ere horri esaldian sartzea eta garaipenaren lehian hor ibiltzeak, gauza asko esate ditu, maila handiko ziklista dela eta ondo errekuperatzen duela gainera. Ia, bukatze aldera, azkar, gauza pare bat aipatu behar ditugu, batetik pena izan dela Lipowitzek eta Eskilmosek euren postuak, euren lana azken etapa honetan, eroriko baten erruz galtzea, Xabier. Ezinak jota galtzea, horrek ez dauka konponbideri, baina istripu bategatik, hor postuetatik kanpora geratzea hori mingarria da. Sailkapenak erakusten duena baino maila hobea izan dute itzulian. Egia da, gero azken sailkapena berare, ez dela soilik kirol maila edo indarragatik bakarri juzgatzen, baizik eta beste bertute batzuk ere behar dira, bertute horien artean teknika ere badago, eta Eskilmosek behar bada berak egindako hutsegite batengatik galdu du ordura arte, esportzuari esker eta duen mailari esker ia irabazte hartzen podiuna. Lipowitzena zorte txarraren kontua gehiago izan da, azken batean berak aldapagora izan duen matxura hartan berak ez du inolako jokabiderek izan, baina alde batetik, Lipowitz berare ondorio positibo ateratzeko moduan egon daiteke, Paris-Nizan 2. postuen sailkatuta gero, zalantza hundiekin ekin zion itzuliari eta ikusi da, maila oso honean dabilela, hortxe ari gara ikusten bizikleta aldatu behar izan duen unea, aldapagora, eta horretzegoen ez ezinik eta ez akats tekniko eta taktikorik ere, beraz hori penagarria da. Eskilmosek berak utxegite txiki bat egin du, beraz uste dut Eskilmosek entrenamentuetan ez soilik ahalmen fisikoa, baizik eta teknikoa ere landu beharra daukala. Hori gaur, eta ia itzulia orokorrean hartuta, esango dugu, lehia polita bizi izan dela errepidean beste behin, eta urtengo ekitaldi hau iazkoa, oletatik behera izan zen erorikoak markatu bazuen, Alfontxo, zoritxarrez, behasaingo etapa amaierak orban handi xamarra utzi duela, urtengo itzulian. Bai, gainera, txamponaren bi aldeak ikusi gintuen, etaparik politena izan zen, ederrena, ekitaldi honetako zoragarriena, baina polemikara izan zuen bukaeran, biribilgunearekin, Alex Aramburuk eskubitik hartu zuelako, baina zorionez garaipena Alex Arambururi eman zioten. Bueno, eta amaitu egin behar du, amaitu horretik, Inigo Lasa ez dakit entzuten ari den, Inigo, ez da entzuten ari Inigo Lasa, orain gure alde horretan azaldu da Inigo Lasa, eskerrak eman nahi dizkigu Inigo Lasari, bere estreinalde izan du motorrean eta beho hondeiola. Uste du gehiagotan ere hemen izango dugula Inigo Lasa. Xabier, Maillota erakutsi ezagun, Maillota, lehiaketan egin duen galdera, orain horrena, azken etapa,
eta azken garaipena zeinak kateatu zuen, galdetu dugu, eta aukerak okerrez banaiz Jon Izagirre, Primoz Roglic eta Jonas Binego ziren, erantzuna asmatzen duzuen artean, usabeak hemen daukan, mailota eta kulotea, etxe ondok emandako jantzimentu hau, eraman dezakezue. Orain bai, orain agur esan behar dizuegu, aste guztian zehar eskaini duzuen arreta eskertu, eta, gogoratu nahi dizuet, bihar, eguerdian, 12 inguruan hasita Paris-Roubaixerekin izango garela zuzenean, ete belaun egingo dugu bat, Paris-Roubaixerekin 11:00 hasiko da beraz. Ia dena osorik jarraitu ahal izango duzue, zuzenean. Alfonso, Xavier. Plazera. Ondo izan eta zuen zain izango naiz. Eta hirurok, denon zain izango gara bihar esan da bezala, Arbidetako klasiko hundian, Paris-Roubaix, Eibarti besterik ez, ondo izan eta bihar arte, arratsaldeon.